Eta buzgadu atzean denborarik ez da ametzak itzura iten du ergelkeria ederra sumatzen da urbanak ilunantzaren alde goibela argitzen du yududududa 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 buruz bera eroritako astelena liteke han edo bertan hemendik gertu hurbilagoa pika inongo ez den nonbait bada ez aurkitzeko asmoz bila ari da inor beti egoten da yududududu yududududu yududududa bila ibili gabe topatzen duen norbait bila ibili gabe beti egoten da eguzkiak tabernaren barra kolpekatzen duenean bitan edo gehiagotan esku batek zurea ez dutzen beroa ematen dizu beroa ematen dizu yududududu yududududu yududududa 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 yada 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 Berrogeita bost gradu, eskerrik asko. Badaure pertsonak, batzuk lagunak, beste batzuk ezagunak, batzuk importante, beste batzuk norberarentzat baino ez bada zikieran importanteagoak. Batzuk badira berezitsuak, energia ona sortzen dutenak, zinbestekoak. Berabarek, beragabe, dezera, etzale, kolorea, zurbildu, luzatu bizitza zimeldu bizitza luzatu berarekin burua zerik gabe bizitzea da Aiz eta urkorrentaren indarrak Feraguna gugandik ateratzen dira danak
Gugandek ateratzen du oberena. Bezarkada bat irri baten bilduta. Musurik bana gitzen ez mazaila bakoitzeko. Lagun bat 0 kilometro. Tik musika eta zaitut maite bero. Lagun bat 0 kilometro beraotik musika eta zaitut maite bero. Asko. Ezinbestekoa bada, nor baino norberaren ama. Ama guztientzako. Altzauetik, laiotik begira, euritantak ezinean kristalean bera. Kafe azutan, ogi errean, piztu irratia Merkuri kantan dela. Iganda da, utzik kalea, ustuz beteri parke ondoko etorbidea. Zua piztu, giro epela oroitzea bezarkatzen ninduzunean. Aspaldi zaude joan izan zinen betiko ustekabean. Uraztelen iluna, tristea oraindek unkitzen nauen bera. Bohemian Rhapsody entzun bitartian, apal bateko album hartu eta jarrian kartean. Ura eraki bezain pronto, hotzikara itzelitzela, sentitu dut gorputzean, aspaldian ez bezala. Amak gogoan zaitut beti aldamenean, bihotzean neguan bero, ta udan gerizpean. Aspaldi zaude, joan izan zinen, betiko ustekabean, uraztelen iluna.
tristea oraindek unkitzen nauen bera. Burura etorri zaizkit 11 oroitzapena, elkarrekin izandako beste hainbat bizipena. Ama guguan zaitu beti aldamenean, bihotzean neguan bero ta udan gerizpean. Ama guztientzako, eskerrik asko. Antzeginan, jandetza lehenengo lerroan, gainezka euria, ari du guztiok dantzan, gelditu ezinek bertan inork egin azuan. Bustitzeko azeotza elkar ikusi genuanetik, musua nuen ahoan zintzilek balzan une hobeagorek, baina play gogoa ito egin zen ta distorsio doinoak tarteka sentitzen nuena asmo denak galdu nituan lokatza zapaltzen bertan ginen hiltzatuta ez zen izan bezarkada batez gaur gogoratzen barre egiten dut olgetan gure semeari begiratu bitartian. Eskerrik asko. Gaur nera kitarraren kordak eta egin ditut ez dakit maitasunez edo ta morruaz hau zelata nuan hangoan ta doinu galduak itoak oiu bizian antzutan etuan askatuak izan nahian
azuran. Murgilduta lo egiten ez dakit noiz danek, laburren agian, baina zeuden izilean. Erindako dardara galuak, notazu da estimatuen oi hartzuna. Eta nere buruari azan nion izan zaitezte askatuak sartu. Eta irten baimen askatu barek, eta utz ezazu hartzuan presentziaren lurreina, prezintatu gabeko gogo freskoan, prezintatu gabeko gogo freskoan. Gitarraren kordak, eskerrik asko. Fabula bat kantatuko dizuet orain, arrain eta katu baten artekoa. Katua dago zain etxean, bakarri sentitzen da, eta beste batean beharra du, eta ara non ekartzen dute etxe horretara arrain bat. Haien arteko harremana nolabait sortzen da, baina beti moga batekin. Elkarri ulertzen diotelakoan, ara non katuak ezinean arrainontzia apurtzen du, eta horrekin akabo bere gogoa eta dana. Errespetoa, jakin behar dugu non jarri mugak askotan. Eskerrik asko. Laztanak bilani itxarotan bizi nintzen, bakardazu egun oiek eta bera iritsi zen. Ura bai polita, ura bai, ura bai ederra, ura elkarren aurrean buztanarekin aidean, marrazkiak egiten bera denbora guztian. Hitz egiten entzuten enuena, hitz egiten imaginatzen nuena. Baina egun batean maitasunak itzututa, bultzatuta, mugak apurtu nahian, bera kristalazko urontzia hautsi nuen, ena bihotza uzkurtza joan izan zen hiltzorian urbaren
bizitza galdu baitzuan. Katua eta arrainaren alegia. Eskerrik asko. Tamalez, gaur egun, historia asko entzuten ditugu emakumezkoen aurkakoak, zenba bortizketa, zenba mehatxu. Akabatu beharra da horrekin. Atzo biruden eurearen zuen ta saldu zinen kantoi hartan ordutik aurrera hainbat alditan elkar ikusi zura botzori apaleta zume zamur bezain lune bezarkatzen zaituena unaitzelak momentuan itz elkar maitatzen elkarrekin bizi zoriontasunara irribarra berriz ezabatzen joan izan da zure bestelori bortitza zakarra malkoak negarrak zotara zez ezelan negar enaizun eskero pozarren ez nago ez zaitut espero urru nahiago ernaiz berriro kantoi hartara itzuli hotza eta iundirude zure beldur naiz zure beldur bildur naiz bildurrik ez. Bueno, ja bukatzen joan behar dugu. Eskerra besterik ez, hurbildu zareten hori, badakit esan diaten bezala, astelena, lehengoko ordua, ordu txarra da, ja, batzuk lanean, baina, bueno, gauza da, gitxi bagara, 2, 3, 4, 5 edo, eta txean zareten guzti horiek, gustura egon izana. Azkenengo kantoa botako dut. Azkenango zitze egin zan, lantegiko ate handia, ardoinurik burdina, negarrez kirrinka, kandela bako gauak, esnatzen diren egunak, ikatzen koloreko bihotzak lakartuta, zure begin ninean, espaimoreak margotuko karmin tonuan udaberria ez da heltzen apirila bada kolore don kamisa zerra jantziko orduan txorien kantuen faltan kanpaiak dilindalan bultzada batez kanpora gaitezen kaletara soka batetik badare eguzkia bihar ekarriko dudala
ematen dut hitza. Lagunduko? Venga, ja, bukatzeko dena, azkenengoa botako dugu hemen, txetik ere, nahi bauzue, hemendik entzuten da dana. Guazen, Eskerrik asko, beste bat arte, placer bat izan da zuekin egoten. Agur, musu bana. Gelditu egin zitzaigun bihotza. Une batez, geldi, itxu, mutu, gor. Ez egoera honetan egongo ginenik ez honegatik ez behintzat. Ez egia esan ez, txate inoz buruti pasau. Gehiago ez entzuteko, ez ikusteko, ez irakurtzeko ikara sartu zitzaigun. Eta pandemiak harrapatu dau, regulatu gabeko sektore bat, eta orduen destrozatu dau. Ezin kantatzeko, ezin antzesteko, ezin idazteko kezka gorputz osoan zabaldu. Izakite surrealista errango nuke inoiz ez genune imaginatzen, olako egoera bat biziko genunik. Aurtengo azokatik gehien kostetan dabilena da ziurgabetasun itzela dekogule. Ez dago ezer ziurrik. Gauza batzutan ataskatu xamar gabiltza, ez? Igual aurreratu nahi duzu, baina estenatoki desberdinak baloratu, A plana, B plana, C plana, eta agian ez da batek ez du balioko. Orduan, ez dakigu neurtzen, zenbat bidalketa beharko doguz. Eta jendea ekitaldiera etorriko da? Zerk, zenbat produktu ekarriko deusku ez azokan saltzeko? Webgunearen helburua hasieran
erabiltzaileari laguntza ematea zen, eta azkenean orain webunea euskarri nagusi bihurtu da, ez? Aurtengo Durangon espero dut egotea lanean landako gunean, Hautseneako aurkezpenetan eta gozatzen. Hitz bakar baten esango neuke desberdina. Hortengo azoka irudikatzen dut dakidanetik landakoko espazio hori bizka bat biltegi bat bihurtuko dela, ez da, aurkezpen batzuk eta gongo direla, baina dana oso publiko murritzarekin, beraz azokaren ezaugarri bat dan jendetza hori, elkargune hori ez da egongo, eta hori azokaren oso puntu garrantzitsua da niretzako, eta ez bakarrik pote batzuk hartzeko. Inork irudika ezin dezakeen modukoa izango dela. Besteak beste oso zaila delako mundua digitalean gertatzen denari irudi zehatz bat ematea, ez? Oso gauza gaseosoa da. Baina beste alde batetik uste dut ezinbestekoa dela azoka nolabait presente mantentzea. Eta presente mantentzea Durangon. Aurten, pandemiaren poderioz, eta pentsatzeu aurrea begira, hori segituko duela, Durango azoka herri guzietan. Eta pentsatu behar dugu orain dela 50 urte ezen azokarik. Eta hasieran baziren 4 maila, 2 diskoekin eta beste 2 liburuekin. Eta beintu zer den orain. Baina egongo da beste azoka mota bat, virtuala. Zaila izango dela funtzionatzea, fisikoak funtzionatzen daren moduen, azkenien ez dakit oso bizterala da azoka. Jende ohituta dago online erostera, eta kontrakoa dioenak ez horretan ari da. Jendeak erantzungo dauela, eta indartzu erantzungo dauela gainera. Baina jende animatzen den, esfortzu hori egitera, guk eskertuko dugu. Eta... hauxe. Eta batean, taupada bat, taupada. Eta gero bigarrena, 3, laugarrena, taupada. Epe motzean birtualtasuna mantenduko dela. Eta onlineko salmenta eta olako formatuak beharko ditugula. Mundu digitala etorri da eta gelditzeko hori denek esaten dute, kasi mantra bat bihurtu da, baina uste dut egia dela. Garrantzitsua da, alegintxo bat egiten gabiz, oraindik erabaki gabe ere, zelan zabaldu ere, gure ekitarau mota bat ere Euskal Herritzik. Baina nik uste kulturak behar duela plaza. Sentitu egin dugu, zer pentsatua eman digu eta ekitera garamatza. Orain argiago dakigu zer maite dugun, zer ematen digun plazera, indarra eta izatea. Jendeari eskatuko nioke aurten, azoka parte hartu eta erosteko. Taupada, bihotza, sorkuntza. Durangoko azoka bizirik dago. Taupada, gorputza, bizitza. Aurten Durango zure etxera joango da. Baina datorren urtean itzuli, Datorren urtean berriz egongo gara. Taupada, jendea, kultura. Sentitzea esentziala da, eta sentitzeko eta ondo sentitzeko praktikatu egin behar da. Hasik etorri gurekin azoka digitalera, praktika dezagun eta gora bizitza. Aurten Durangoko azoka online da. Sartu webgunean, erosi eta jaso etxean zure eskaria. Abenduaren 4tik 8ra, Durangoko azoka, euskal kulturaren denda virtual erraldoia.
Honek beste iragarki bat izan behar zuen piano musika tristearekin. Birtopaketen bilduma polita, edo dena ederto joango dela dioen mezu txepela. Baina benetan, kosta egiten zaigu hori esatea, ia zuri sinistea bezain beste. Izan ere, BPGA behera zorra gora kurbareagotuz doala baino ez dugu entzuten, eta amore emateko nahia sortzen da. Baina jende asko ez etxitzea erabaki du. Eta horiek, munduan geroz eta bakartuago gaudenean, eskuzabaltasunaren indize gordina igoarazten dute. Eta ezegonkortasuna gorabera, etorkizuneko ziurgabetasun tasa apurtzen dute. Eta zenbakiak baino ez direla sola dirudienean, lurrarekiko adeitasun indizearen alde egiten dute. Beraz, ez dizugu esango dena ederto aterako denik, baina bai ekintza bakoitza, txikia iruditu arren, kontuan hartzekoa dela konbentziturik gaudela. BBK, kontuan izan dezagun. Igual.
batez, gelditu egin zitzaigun bihotza. Une batez, geldi, itxu, mutu, gor. Ez egoera honetan egongo ginenik ez honegatik ez behintzat. Ez, egia esan ez, txate inoz buruti pasau. Gehiago ez entzuteko, ez ikusteko, ez irakurtzeko ikara sartu zitzaigun. Eta pandemiak harrapatu dau, regulatu gabeko sektore bat, eta orduen destrozatu dau. Ezin kantatzeko, ezin antzesteko, ezin idazteko kezka gorputz osoan zabaldu. Izakite surrealista errango nuke inoiz ez genune imaginatzen, olako egoera bat biziko genunik. Aurtengo azokatik gehien kostetan dabilena da ziurgabetasun itzela dekogule. Ez dago ezer ziurrik. Gauza batzutan ataskatu xamar gabiltza, ez? Igual aurreratu nahi duzu, baina estenatoki desberdinak baloratu, A plana, B plana, C plana, eta agian ez da batek ez du balioko. Orduan, ez dakigu neurtzen, zenbat bidalketa beharko duguz. Eta jendea ekitaldiera etorriko da? Zerk, zenbat produktu ekarriko deusku ez azokan saltzeko? Webunearen helburua hasieran erabiltzaileari laguntza ematea zen, eta azkenean orain webunea euskarri nagusi bihurtu da, ez? Aurtengo Durangon espero dut egotea lanean landako gunean, Hautseneako aurkezpenetan eta gozatzen. Hitz bakar baten esango neuke desberdina. Hortengo azoka irudikatzen dut dakidanetik landakoko espazio hori bizka bat biltegi bat bihurtuko dela, ez da, aurkezpen batzuk eta gongo direla, baina dana oso publiko murritzarekin, beraz azokaren ezaugarri bat dan jendetza hori, elkargune hori ez da egongo, eta hori azokaren oso puntu garrantzitsua da niretzako, eta ez bakarrik pote batzuk hartzeko. Inork irudika ezin dezakeen modukoa izango dela. Besteak beste oso zaila delako mundua digitalean gertatzen denari irudi zehatz bat ematea, ez? Oso gauza gaseosoa da. Baina beste alde batetik uste dut ezinbestekoa dela azoka nolabait presente mantentzea. Eta presente mantentzea Durangon. Aurten, pandemiaren poderioz, eta pentsatzeu aurrea begira, hori segituko duela, Durango azoka herri guzietan. Eta pentsatu behar dugu orain dela 50 urte ezen azokarik. Eta hasieran baziren 4 maila, 2 diskoekin eta beste 2 liburuekin. Eta beitu zer den orain. Baina egongo da beste azoka mota bat, virtuala. Zaila izango dela funtzionatzea, fisikoak funtzionatzen daren moduen, azkenien ez dakit oso bizterala da azoka. Jende ohituta dago online erostera, eta kontrako dioenak ez horretan ari da. Jendeak erantzungo dauela, eta indartzu erantzungo dauela gainera. Baina jendean egitera guk eskertuko dugu. Eta... hoxe. Eta batean, taupada bat, taupada. Eta gero bigarrena, hirugarrena, laugarrena, taupada.
epe motzean birtualtasuna mantenduko dela. Eta onlineko salmenta eta olako formatuak beharko ditugula. Mundu digitala etorri da eta gelditzeko hori denek esaten dute, kasi mantra bat bihurtu da, baina uste dut egia dela. Garrantzitsua da, alegintxo bat egiten gabiz, oraindik erabaki gabe ere, zelan zabaldu ere, gure ekitarau mota bat ere Euskal Herritxik. Baina nik uste kulturak behar duela plaza. Sentitu egin dugu, zer pentsatua eman digu eta ekitera garamatza. Orain argiago dakigu zer maite dugun, zer ematen digun plazera, indarra eta izatea. Jendeari eskatuko nioke aurten, azoka parte hartu eta erosteko. Taupada, bihotza, sorkuntza. Durangoko azoka bizirik dago. Taupada, gorputza, bizitza. Aurten Durango zure etxera joango da. Baina datorren urtean itzuli, Datorren urtean berriz egongo gara. Taupada, jendea, kultura. Sentitzea esentziala da, eta sentitzeko eta ondo sentitzeko praktikatu egin behar da. Hasik etorri gurekin azoka digitalera, praktika dezagun eta gora bizitza. Aurten Durangoko azoka online da. Sartu webgunean, erosi eta jaso etxean zure eskaria. Abenduaren 4tik 8ra, Durangoko azoka, euskal kulturaren denda virtual erraldoia. Honek beste iragarki bat izan behar zuen piano musika tristearekin. Birtopaketen bilduma polita, edo dena ederto joango dela dioen mezu txepela. Baina benetan, kosta egiten zaigu hori esatea. Ia zuri sinistea bezain beste. Izan ere, BPGA behera zorra gora kurbareagotuz doala baino ez dugu entzuten, eta amore emateko nahia sortzen da. Baina jende asko ez etxitzea erabaki du. Eta horiek, munduan geroz eta bakartuago gaudenean, eskuzabaltasunaren indize gordina igoarazten dute. Eta ezegonkortasuna gorabera, etorkizuneko ziurgabetasun tasa apurtzen dute. Eta zenbakiak baino ez direla xola dirudienean, lurrarekiko adeitasun indizearen alde egiten dute. Beraz, ez dizugu esango dena ederto aterako denik, baina bai ekintza bakoitza, txikia iruditu arren, kontuan hartzekoa dela konbentziturik gaudela. BBK, kontuan izan dezagun. Gelditu egin zitzaigun bihotza. Une batez, geldi, itxu, mutu, gor. Ez egoera honetan egongo ginenik ez honegatik ez behintzat. Ez, egia esan ez, txate inoz buruti pasau. Gehiago ez entzuteko, ez ikusteko, ez irakurtzeko ikara sartu zitzaigun. Eta pandemiak harrapatu dau, regulatu gabeko sektore bat, eta orduen destrozatu dau. Ezin kantatzeko, ezin antzesteko, ezin idazteko kezka gorputz osoan zabaldu.
izakite surrealista errango nuke, inoiz ez genuen imaginatzen, olako egoera bat biziko genunik. Aurtengo azokatik gehien kostetan dabilena da ziurgabetasun itzela dekogule. Ez dago ezer ziurrik. Gauza batzutan ataskatu xamar gabiltza, ez? Igual aurreratu nahi duzu, baina estenatoki desberdin A plana, B plana, C plana, eta agian ez da batek ez du balioko. Orduan, ez dakigu neurtzen, zenbat bidalketa beharko dugu. Eta jendea ekitaldiera etorriko da? Zenbat produktu ekarriko deusku ez azokan saltzeko? Webunearen helburua hasieran erabiltzaileari laguntza ematea zen, eta azkenean orain webunea euskarri nagusi bihurtu da, ez? Aurtengo Durangon espero dut egotea lanean landako gunean, hautseneako aurkezpenetan eta gozatzen. Hitz bakar baten esango neuke desberdina. Aurtengo azoka irudikatzen dut dakidanetik landakoko espazio hori pixka bat biltegi bat bihurtuko dela, ez da, aurkezpen batzuk eta gongo direla, baina dana oso publiko murritzarekin, beraz azokaren ezaugarri bat dan jendetza hori, elkargune hori ez da egongo, eta hori azokaren oso puntu garrantzitsua da niretzako, eta ez bakarrik pote batzuk hartzeko. Inork irudika ezin dezakeen modukoa oso zaila delako mundua digitalean gertatzen denari irudi zehatz bat ematea, ez? Oso gauza gaseosoa da. Baina beste alde batetik uste dut ezinbestekoa dela azoka nolabait presente mantentzea. Eta presente mantentzea Durangon. Aurten, pandemiaren poderioz, eta pentsatzen dut aurrea begira, hori segituko duela, Durango azoka herri guzietan. Eta pentsatu behar dugu orain dela 50 urte ezen azokarik. Eta hasieran baziren 4 maila, 2 diskoekin eta beste 2 liburuekin. Eta beintu zer den orain. Baina egongo da beste azoka mota bat, virtuala. Zaila izango dela funtzionatzea, fisikoak funtzionatzen daren moduen, azkenien ez dakit oso bizterala da azoka. Jende ohituta dago online erostera, eta kontrakoa dioenak ez horretan ari da. Jendeak erantzungo dauela, eta indartzu erantzungo dauela gainera. Baina jende animatzen den, esfortzu hori egitera, guk eskertuko dugu. Eta... hauxe. Eta batean, taupada bat, taupada. Eta gero bigarrena, 3., 4., taupada. Epe motzean birtualtasuna mantenduko dela. Eta onlineko salmenta eta olako formatuak beharko ditugula. Mundu digitala etorri da eta gelditzeko hori denek esaten dute, kasi mantra bat bihurtu da, baina uste dut egia dela. Garrantzitsua da, alegintxo bat egiten gabiz, oraindik erabaki gabe ere, zelan zabaldu ere, gure ekitarau mota bat ere Euskal Herritxik. Baina nik uste kulturak behar duela plaza.
Sentitu egin dugu, zer pentsatua eman digu eta ekitera garamatza. Orain argiago dakigu zer maite dugun, zer ematen digun plazera, indarra eta izatea. Jendeari eskatuko nioke aurten, azoka parte hartu eta erosteko. Taupada, bihotza, sorkuntza. Durangoko azoka bizirik dago. Taupada, gorputza, bizitza. Aurten Durango zure etxera joango da. Baina datorren urtean itzuli, Datorren urtean berriz egongo gara. Taupada, jendea, kultura. Sentitzea esentziala da, eta sentitzeko eta ondo sentitzeko praktikatu egin behar da. Así que etorri gurekin azoka digitalera, praktika dezagun eta gora bizitza. Aurten Durangoko azoka online da. Sartu webgunean, erosi eta jaso etxean zure eskaria. Abenduaren 4tik 8ra, Durangoko azoka, euskal kulturaren denda virtual erraldoia. Honek beste iragarki bat izan behar zuen piano musika tristearekin. Birtopaketen bilduma polita, edo dena ederto joango dela dioen mezu txepela. Baina benetan, kosta egiten zaigu hori esatea. Ia zuri sinistea bezain beste. Izan ere, BPGA behera zorra gora kurbareagotuz doala baino ez dugu entzuten, eta more emateko nahia sortzen da. Baina jende askok ez etxitzea erabaki du. Eta horiek, munduan geroz eta bakartuago gaudenean, eskuzabaltasunaren indize gordina igoarazten dute. Eta ezegonkortasuna gorabera, etorkizuneko ziurgabetasun tasa apurtzen dute. Eta zenbakiak baino ez direla xola dirudienean, lurrarekiko adeitasun indizearen alde egiten dute. Beraz, ez dizugu esango dena ederto aterako denik, baina bai ekintza bakoitza, txikia iruditu arren, kontuan hartzekoa dela konbentziturik gaudela. BBK, kontuan izan dezagun. Kaixo, egunon guztioi, ongi etorriak hemen, egunon zuei, poza ematen du plateruena beterik ikustea, eta egunon baita ere, etxetik jarraitzen ari zareten guztioi, zebakigu asko eta asko zaretela, 100 lagun jarraitzen ari zarete streaming bidez
ahotzeneak hemen Plateruenan antolatutako kontzertuak. Bueno, aurrera goaz, 3. eguna, 2. taldea, eta Nafarroan Iturenen sortutako taldea datorkigu, Trikidantz, bizitzaz gozatu lan berria aurkezten. Bueno, badakit zuek kaltetuta izan zaretela aurten pandemiaekin, asmoa zeneukaten martxoan grabatzeko, eta hori dana atzeratu zenuten. Bueno, zer dakar lan honek, bizitzaz gozatu honek? Lan honek ekartzen duena, lehenago genuen ilusioetikan aparte, erritmo deixente ekartzen duela, eta freskotasuna, eta jendeak orain behar duna nik uste dut, gauden konfinamentu garai honetan gaudenak etxen gaudena, nik uste dut honek erritmo honekin, jendea laitzen duela, guk hori behintzat bedere eramaten aririkaren kontzertuetan behintzat, jendea kanpora irten, eta hori ari zaigu erraten, behintzat bedere pozik ateratzen direla kontzertutikan eta pozik entzuten dutela etxen ere badiska. Baina gu bai pozik entzuten dugun, entzun duzue, dantza itxeko aukerarik ez dago, bakite piztu egingo zaiola gogori. Beaz, ongitorriak, lana azokako online dendan duzue, gusto izan ezkeo, beraz aurrera, mil esker, eta venga, nahi dezuenean. Une oro Natorkit burura betiko joan Zinen une ura Nola izoztu Zitzaigun uda Oroitzapen Adinan ega Samina gau Luzeetan zea Ezin sinetxi Gagoen hartu behar Minerako Ez ginen ez jaio Maite duzu Pertsona diaio Noiz eta nola Erratez jaio Horren goxo Horren gertuko Denbora izan Dadila lekuko Ez zaitu dala Inoiz ahaztuko Zure utxunean erakusten du maitasunaren tamaina Ulertzea aizaia da baina Eta bizirik segiko duzu nere bihotz barrenean Oroitzen zaitu Zure utxunean
Bestentza zabaltzen ditugu, etorkinei itxitakoak. Aberatsak aberatsago, eskaleak eskeletara. Paiazoak debekatu eta gurutzeak eskoletara. Altsasukoak bolondresak, ezkertiarrak aldrebesak. Gorputz berriak inkisizio zarentzat. Kolore bakar baten ertzak, disidente gorria beltzak. Gorputzarrak inkisizio berrientzat. Altsasukoak bolondresak, ezkertiarrak aldrebesak. Gorputz berriak inkisizio zarentzat. Kolore bakar baten ertzak, disidente gorria beltzak. Gorputzarrak inkisizio berrientzat. Altsasukoak bolondresak, ezkertiarrak aldrebesak. Gorputz berriak inkisizio zarentzat. Kolore bakar baten ertzak, disidente gorria beltzak. Gorputzarrak inkisizio berrientzat. Zazpiak hain zuzen, txoriak ere hasia ziren, egun berria agurtzen. Euriak ere jakin izan zuen, bere bidea estutzen. 10 minutuz egun sentiko, argia ilundu zen. Lurrak irentxu nahi zuen baina, nahi ez denean nahiko. Soberan zuen urre Maria, errekak hartu beharko. Amets gaiztoeko latuekin, garaiatuz mila malko. Norkerango zuen egunakan, etzele guztirik aterako. Gure besoa, orain jasoa, elkarrekin lan egin ez daukara zokara. Gure besoa, orain jasoa, errado errateko, herri bat gara. Kaleta denda, mendita xenda, osasun etxea, zarren egoitzalak mundu garbitzea. Badide laguna, behar duna zerbitzea. Zeinen polita elkarrekin unkitzea. Baina tristura, logika ura, sorpresa zeukan gordea, herri baten adorea. La jende pila
handia bada ez beharra handiagoa erantzuna. Venga, txaloiek eskuiek! Gora auzolanaren indarra ta gora elkartasuna. Gure besoa gora jasoa elkarrekin lan egin topa-topada. Gure besoa gora jasoa erarrerateko. Gure besoa gora jasoa elkarrekin lan egin topa-topada. Gure besoa gora jasoa erarrerateko. Herri bat gara, herri bat gara, herri bat gara. Bueno, zuek aurkian zaudete eserita, zaila da dantzatzera, baina etxen daudenak aber gerri horiek mugitzen dituzten,
Bueno, ez dakit gustora aritzareten pasatzen, guri ja nervioia joan zaizkigu, zuek aurrean edukitzea, plazerra delako, eta ez, areto bat urtsikan ikustera, edo etxean daudenak ere bai, animoak igortzen dizkigute, orduan, gaia gozatzen duzuen, eta bueno, gero nahi duenak, hor badauka diska erosteko online, edo hemen ere bai, eta segi gozatzen, eskerrik asko. Nortasun bat ere muka, nola esito aize upada, nola mugatzen da gure atza euskara gugara, baskoen zea ez da euskara, nola eraldatu sentipena bulegoka, nola eten gure taupada, nola egin bidea ugarizo dena bada, gure bidea airea da. Euskaraz esan, urria denezan, pixkana uler dezan. Eman eta egin, ekin ta eragin, euskara zabaldedin. Sinonimo dira berez, euskalduna eta nafarra. Ukoen aurrean euskara den hitzezko irribarra, da gure erantzun bakarra. Mugatu ziguten lorrauari gara lantzen, da erroetatik loratzen. Ginelako garen euskaldunok gerora izateko, ez dugu baimenik eskatzen. Euskaraz esan, lehen ditzen ezan, pixkana egin dezan. Eman eta egin, ekin da eragin, euskara zabaldedin. Durango eskoile gora, eta bitxalo, plas, plas, berriro, plas, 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 plas. Zuk euskaraz esan, urria denezan, pixkana uler dezan. Eman eta egin, ekin da euskara azaldedin. Zuk euskaraz esan, lehen ditzen ezan, pixkana egin dezan. Eman eta egin, ekin da eragin, euskara zabaldedin, zabaldedin. Bueno, euskaraldia bukatu zaigu. Ziurrenekan batek eta besteak hau bizi eta belarri pres rol hartu dugula. Ia txapa hori soinan ez edukita, 375 egunetan, ahotikan euskara ateratzen den eta belarrietan goxatzen dugun euskara entzunaz. Euskara baita gure ama hizkuntza. Dantzatu jolastu jauzi, maitasuna adierazi, pena baztertu da zoriontsu bizi. Dantzatu jolastu jauzi, maitasuna adierazi, pena baztertu da zoriontsu bizi.
triste eta goibela, eta sari laguna, eta ez dakiguna, zergatik sentitzen garen horrela. Ikusten duguna kanpo aldera, agertzen bazaigu tristean zera. Bizitzan barrena dugun tristeena, ez ala begiratzeko era. Pentsatu jolastu jauzi, maitasuna adierazi, dena bazertu da zoriontsu bizi. Pentsatu jolastu jauzi, maitasuna adierazi, dena bazertu da zoriontsu bizi. Naia daukan hausi, hori da ez duelako ikasi, pozten gaituena, ta importantena, ezin daitekela diru zerusi. Tristura etortzean bihotz erdira, balantza ez aztea konbenida. Bozak zorionak eta gauza honak, beti txarrak baino gehiago dira. Pentsatu jolastu jauzi, maitasuna adierazi, dena baztertuta zoriontsu bizi. Pentsatu jolastu jauzi, maitasuna adierazi, dena baztertuta zoriontsu bizi. Pentsatu jolastu jauzi, maitasuna adierazi, dena baztertuta zoriontsu bizi. Pentsatu jolastu jauzi, maitasuna adierazi, dena baztertuta zoriontsu bizi. Pentsatu jolastu jauzi, dena baztertuta zoriontsu bizi. Pentsatu jolastu jauzi, maitasuna adierazi, dena baztertuta zoriontsu bizi. Bueno, Durango hemendik agurtzen gara, Trikidanz taldean Nafarro iparraldetik gatoz, bizitzaz gozatu diska esku artean dugula, Gurea ez baita lan guztia, Etxetik eman diguten babes guztiarekin, gure musikarekin eta nola ez, hainbat eta hainbat bertsolari horiek eri laguntza eskaini behar diogu hemendikan, Eskertu barkatu. Eta bueno, atzean baterian, Elizondotik, Mikel Fagoaga! Oñati, Olorbiati Basuan Eneko, Berrio Beititik, Ibiltzietatik gitarran, Odei Berrade, taldeko neska bakarra, gaurkoan perkusioan baina gitarrale jotzen duela, Leire Onsalo, Elizondotik! Eta Trikitixa eta hotxean, aurtiztik, Arkaitz. Eskerrik asko gehiago nahi duenak, espero dugu egora honetan ere, edo egora, lengo egoran, plazetan ikustera. Nahi duenak online dauka diska eta bestela zor gero bai saltzeko. Eskerrik asko zuei eta etxean dauden guztiei ere bai. Agur! Begira nola diren gauzak, denbora, oraindik badauka gure orduan beste kanta bat joko dugu. Honek eman behizion, bat diskari bere bidea, eta bueno, esan bezala, bizitzaz gozatzen segi dezagun. Eskerrik asko bertsolari horiekeri, Beñat Gazte Lumendi, Eneko Fernandez, Ander Lizarralde, Sustrai Kolina, Oiana Iguaran, Xavier Maia, beraien letragatikan, crowdfundinga lagundu duten guztiei, eta eskerrik asko zuei ere bai. Gu kultura egin nahi dugulakoz, baina zuek ere kultura ere bai nahi duzuelakoz, eta hemen ikusten da kultura segurua dela.
xuxu, joan ginen ezagutzen, bihotza zabaldu ala, gure gorputzak estutzen, saiatua naizenaren, izgutirekin laburtzen, noiz baiteranen dizuen, nolatan non bukatu zen, abesti baten doinua, naparra, aztertutako taupada, eta zure irribarra, gure keinu konplizea, lastan truke, gauaren ilunak zure, begiek argitzen dute, abesti baten doinua, zerbeza baten naparra, azkartutako taupada, eta zure irribarra, gure keinu konplizea, lastan truke, gauaren ilunak zure, begiek argitzen dute. Eskerrik asko! Wikidan taldea bultzata! Aio! Une batez, gelditu egin zitzaigun bihotza. Une batez, geldi, itxu, mutu, gor. Ez egoera honetan egongo ginenik ez honegatik ez behintzat. Ez, egia esan ez, entxate inoz buruti pasago. Gehiago ez entzuteko, ez ikusteko, ez irakurtzeko ikara sartu zitzaigun. Eta pandemiak harrapatu dau, regulatu gabeko sektore bat, eta orduen destrozatu dau. Ezin kantatzeko, ezin jantzesteko, ezin idazteko kezka gorputz osoan zabaldu. Izakite surrealista errango nuke inoiz ez genuen imaginatzen, olako egoera bat biziko genunik.
Aurtengo azokatik gehien kostetan dabilena da ziurgabetasun itzela dekogule. Ez dago ezer ziurrik. Gauza batzutan ataskatu xamar gabiltza, ez? Igual aurreratu nahi duzu, baina estenatoki desberdinak baloratu, A plana, B plana, C plana, eta agian ez da batek ez du balioko. Orduan, ez dakigu neurtzen, zenbat bidalketa beharko dugu. Eta jendea ekitaldiera etorriko da? Zerk, zenbat produktu ekarriko deusku ez azokan saltzeko? Webunearen helburua hasieran erabiltzaileari laguntza ematea zen, eta azkenean orain webunea euskarri nagusi bihurtu da, ez? Aurtengo Durangon espero dut egotea lanean landako gunean, hautseneako aurkezpenetan eta gozatzen. Hitz bakar baten esango neuke desberdina. Hortengo azoka irudikatzen dut dakidanetik landakoko espazio hori bizka bat biltegi bat bihurtuko dela, ez da, aurkezpen batzuk eta gongo direla, baina dana oso publiko morritzarekin, beraz azokaren ezaugarri bat dan jendetza hori, elkargune hori ez da egongo, eta hori azokaren oso puntu garrantzitsua da niretzako, eta ez bakarrik pote batzuk hartzeko. Inork irudika ezin dezakeen modukoa izango dela. Besteak beste oso zaila delako mundua digitalean gertatzen denari irudi zehatz bat ematea, ez? Oso gauza gaseosoa da. Baina beste alde batetik uste dut ezinbestekoa dela azoka nolabait presente mantentzea. Eta presente mantentzea Durangon. Aurten, pandemiaren poderio, pentsatzen dut aurrea begira, hori segituko duela, Durango azoka herri guzietan. Eta pentsatu behar dugu orain dela 50 urte ezen azokarik. Eta hasieran baziren 4 maila, 2 diskoekin eta beste 2 liburuekin. Eta beitu zer den orain. Baina egongo da beste azoka mota bat, virtuala. Zaila izango dela fisikoak funtzionatzen den moduen, azkenien ez dakit oso bizterala da azoka. Jende ohituta dago online erostera, eta kontrako dioenak ez horretan ari da. Jendeak erantzungo dauela, eta indartzu erantzungo dauela gainera. Baina jendea animatzen den, esfortzu hori egitera, guk eskertuko dugu. Eta... hauxe. Etapa batean, taupada bat, taupada. Eta gero bigarrena, hirugarrena, laugarrena, taupada, taupada, taupada. Epe motzean birtualtasuna mantenduko dela. Eta onlineko salmenta eta olako formatuak beharko ditugula. Mundu digitala etorri da eta gelditzeko hori denek esaten dute, kasi mantra bat bihurtu da, baina uste dut egia dela. Garrantzitsua da, alegintxo bat egiten gabiz, oraindik erabaki gabe ere, zelan zabaldu ere, gure ekitarau mota bat ere Euskal Herritxik. Baina nik uste kulturak behar duela plaza. Sentitu egin dugu, zer pentsatua eman digu eta ekitera garamatza. Orain argiago dakigu zer maite dugun, zer ematen digun plazera, indarra eta izatea. Jendeari eskatuko nioke aurten, azoka parte hartu eta erosteko. Taupada, bihotza, sorkuntza. Durangoko azoka bizirik dago. Taupada, gorputza, bizitza. Aurten Durango zure etxera joango da. Baina datorren urtean itzuli, Datorren urtean berriz egongo gara. Taupada, jendea, kultura. Sentitzea esentziala da, eta sentitzeko eta ondo sentitzeko praktikatu egin behar da.
Así que etorri gurekin azoka digitalera praktika dezagun eta gora bizitza. Aurten Durangoko azoka online da. Sartu webgunean, erosi eta jaso etxean zure eskaria. Abenduaren 4tik 8ra, Durangoko azoka, euskal kulturaren denda virtual erraldoia. Honek beste iragarki bat izan behar zuen piano musika tristearekin. Birtopaketen bilduma polita, edo dena ederto joango dela dioen mezu txepela. Baina benetan, kosta egiten zaigu hori esatea, ia zuri sinistea bezain beste. Izan ere, BPGa behera zorra gora kurbareagotuz doala baino ez dugu entzuten, eta more emateko nahia sortzen da. Baina jende askok ez etxitzea erabaki du. Eta horiek, munduan geroz eta bakartuago gaudenean, eskuzabaltasunaren indize gordina igoarazten dute. Eta ezegonkortasuna gorabera, etorkizuneko ziurgabetasun tasa apurtzen dute. Eta zenbakiak baino ez direla xola dirudienean, lurrarekiko adeitasun indizearen alde egiten dute. Beraz, ez dizugu esango dena edertu aterako denik, baina bai ekintza bakoitza, txikia iruditu arren, kontuan hartzekoa dela konbentziturik gaudela. BBK, kontuan izan dezagun. Une batez, gelditu egin zitzaigun bihotza. Une batez, geldi, itxu, mutu, gor. Ez egoera honetan egongo ginenik ez honegatik ez behintzat. Ez egia esan ez, txate inoz buruti pasau. Gehiago ez entzuteko, ez ikusteko, ez irakurtzeko ikara sartu zitzaigun. Eta pandemiak harrapatu dau, regulatu gabeko sektore bat, eta orduen destrozatu dau. Ezin kantatzeko, ezin jantzesteko, ezin idazteko kezka gorputz osoan zabaldu. Izakite surrealista errango nuke inoiz ez genuen imaginatzen, olako egoera bat biziko genunik.
Aurtengo azokatik gehien kostetan dabilena da ziurgabetasun itzela dekogule. Ez dago ezer ziurrik. Gauza batzutan ataskatu xamar gabiltza, ez? Igual aurreratu nahi duzu, baina estenatoki desberdinak baloratu, A plana, B plana, C plana, eta agian ez da batek ez du balioko. Orduan, ez dakigu neurtzen, zenbat bidalketa beharko duguz. Eta jendea ekitaldiera etorriko da? Zerk, zenbat produktu ekarriko deusku ez azokan saltzeko? Webgunearen helburua hasieran erabiltzaileari laguntza ematea zen, eta azkenean orain webgunea euskarri nagusi bihurtu da, ez? Aurtengo Durangon espero dut egotea lanean landako gunean, hautseneako aurkezpenetan eta gozatzen. Hitz bakar baten esango neuke desberdina. Hortengo azoka irudikatzen dut dakidanetik landakoko espazio hori bizka bat biltegi bat bihurtuko dela, ez da, aurkezpen batzuk eta gongo direla, baina dana oso publiko murritzarekin beraz, azokaren ezaugarri bat dan jendetza hori, elkargune hori ez da egongo, eta hori azokaren oso puntu garrantzitsua da niretzako, eta ez bakarrik pote batzuk hartzeko. Inork irudika ezin dezakeen modukoa izango dela. Besteak beste oso zaila delako mundua digitalean gertatzen denari irudi zehatz bat ematea, ez? Oso gauza gaseosoa da. Baina beste alde batetik uste dut ezinbestekoa dela azoka nolabait presente mantentzea. Eta presente mantentzea Durangon. Aurten, pandemiaren poderioz eta pentsatzut aurrea begira, hori segituko duela, Durango azoka herri guzietan. Eta pentsatu behar dugu orain dela 50 urte ezen azokarik. Eta hasieran baziren 4 maila, 2 diskoekin eta beste 2 liburuekin. Eta beitu zer den orain. Baina egongo da beste azoka mota bat, virtuala. Zaila izango dela funtzionatzea, fisikoak funtzionatzen den moduen, azkenien ez dakit oso bizterala da azoka. Jende ohituta dago online erostera, eta kontrako dioenak ez horretan ari da. Jendeak erantzungo dauela, eta indartzu erantzungo dauela gainera. Baina jende animatzen den, esfortzu hori egitera, guk eskertuko dugu. Eta... hauxe. Eta bapatean, taupada bat, taupada. Eta gero bigarrena, hirugarrena, laugarrena, taupada. Epe motzean birtualtasuna mantenduko dela. Eta onlineko salmenta eta olako formatuak beharko ditugula. Mundu digitala etorri da eta gelditzeko hori denek esaten dute, kasi mantra bat bihurtu da, baina uste dut egia dela. Garrantzitsua da, alegintxo bat egiten gabiz, oraindik erabaki gabe ere, zelan zabaldu ere, gure ekitarau mota bat ere Euskal Herritxik. Baina nik uste kulturak behar duela plaza. Sentitu egin dugu, zer pentsatua eman digu eta ekitera garamatza. Orain argiago dakigu zer maite dugun, zer ematen digun plazera, indarra eta izatea. Jendeari eskatuko nioke aurten, azoka parte hartu eta erosteko. Taupada, bihotza, sorkuntza. Durangoko azoka bizirik dago. Taupada, gorputza, bizitza. Aurten Durango zure etxera joango da. Baina datorren urtean itzuli, Datorren urtean berriz egongo gara. Taupada, jendea, kultura. Sentitzea esentziala da, eta sentitzeko eta ondo sentitzeko praktikatu egin behar da.
Así que etorri gurekin azoka digitalera praktika dezagun eta gora bizitza. Une batez, gelditu egin zitzaigun bihotza. Une batez, geldi, itxu, mutu, gor. Ez egoera honetan egongo ginenik ez honegatik ez behintzat. Ez, egia esan ez, txate inoz buruti pasau. Gehiago ez entzuteko, ez ikusteko, ez irakurtzeko ikara sartu zitzaigun. Eta pandemiak harrapatu dau, regulatu gabeko sektore bat, eta orduen destrozatu dau. Ezin kantatzeko, ezin antzesteko, ezin idazteko kezka gorputz osoan zabaldu. Izakite surrealista errango nuke inoiz ez genune imaginatzen olako egoera bat biziko genunik. Aurtengo azokatik gehien kostetan dabilena da ziurgabetasun itzela dekogule. Ez dago ezer ziurrik. Gauza batzutan ataskatu xamar gabiltza, ez? Igual aurreratu nahi duzu, baina estenatoki desberdinak baloratu, A plana, B plana, C plana, eta agian ez da batek ez du balioko. Orduan, ez dakigu neurtzen, zenbat bidalketa beharko dugu. Eta jendea ekitaldiera etorriko da? Zerk, zenbat produktu ekarriko deusku ez azokan saltzeko? Webunearen helburua hasieran erabiltzaileari laguntza ematea zen, eta azkenean orain webunea euskarri nagusi bihurtu da, ez? Aurtengo Durangon espero dut egotea lanean landako gunean, hautseneako aurkezpenetan eta gozatzen. Hitz bakar baten esango neuke desberdina. Hortengo azoka irudikatzen dut dakidanetik landakoko espazio hori bizka bat biltegi bat bihurtuko dela, ez da, aurkezpen batzuk eta gongo direla, baina dana oso publiko morritzarekin beraz, azokaren ezaugarri bat dan jendetza hori, elkargune hori ez da egongo, eta hori azokaren oso puntu garrantzitsua da niretzako, eta ez bakarrik pote batzuk hartzeko. Inork irudika ezin dezakeen modukoa izango dela. Besteak beste oso zaila delako mundua digitalean gertatzen denari irudi zehatz bat ematea, ez? Oso gauza gaseosoa da. Baina beste alde batetik uste dut ezinbestekoa dela azoka nolabait presente mantentzea. Eta presente mantentzea Durangon. Aurten, pandemiaren poderioz, eta pentsatzen dut aurrea begira, hori segituko duela, Durango azoka herri guzietan. Eta pentsatu behar dugu orain dela 50 urte ezen azokarik.
eta hasieran baziren lau maila, bi diskoekin eta beste bi liburuekin. Eta beintu zer den orain. Baina egongo da beste azoka mota bat, virtuala. Zaila izango dela funtzionatzea, fisikoak funtzionatzen den moduen, azkenien ez dakit oso bizterala da azoka. Jende ohituta dago online erostera, eta kontrako dioenak ez horretan ari da. Jendeak erantzungo dauela, eta indartzu erantzungo dauela gainera. Baina jende animatzen den, esfortzu hori egitera, guk eskertuko dugu. Eta... hauxe. Eta bapatean, taupada bat, taupada. Eta gero bigarrena, hirugarrena, laugarrena, taupada, taupada, taupada. Epe motzean birtualtasuna mantenduko dela. Eta onlineko salmenta eta olako formatuak beharko ditugula. Mundu digitala etorri da eta gelditzeko hori denek esaten dute, kasi mantra bat bihurtu da, baina uste dut egia dela. Garrantzitsua da, alegintxo bat egiten gabiz, oraindik erabaki gabe ere, zelan zabaldu ere, gure ekitarau mota bat ere Euskal Herritxik. Baina nik uste kulturak behar duela plaza. Sentitu egin dugu, zer pentsatua eman digu eta ekitera garamatza. Orain argiago dakigu zer maite dugun, zer ematen digun plazera, indarra eta izatea. Jendeari eskatuko nioke aurten, azoka parte hartu eta erosteko. Taupada, bihotza, sorkuntza. Durangoko azoka bizirik dago. Taupada, gorputza, bizitza. Aurten Durango zure etxera joango da. Baina datorren urtean itzuli, Datorren urtean berriz egongo gara. Taupada, jendea, kultura. Sentitzea esentziala da, eta sentitzeko eta ondo sentitzeko praktikatu egin behar da. Hasi etorri gurekin azoka digitalera, praktika dezagun eta gora bizitza. Aurten Durangoko azoka online da. Sartu webgunean, erosi eta jaso etxean zure eskaria. Abenduaren 4tik 8ra, Durangoko azoka, euskal kulturaren denda virtual erraldoia. Honek beste iragarki bat izan behar zuen piano musika tristearekin. Birtopaketen bilduma polita, edo dena ederto joango dela dioen mezu txepela. Baina benetan, kosta egiten zaigu hori esatea. Ia zuri sinistea bezain beste. Izan ere, BPGA behera zorra gora kurbareagotuz doala baino ez dugu entzuten, eta more emateko nahia sortzen da. Baina jende askok ez etxitzea erabaki du. Eta horiek, munduan geroz eta bakartuago gaudenean, eskuzabaltasunaren indize gordina igoarazten dute. Eta ezegonkortasuna gorabera, etorkizuneko ziurgabetasun tasa apurtzen dute. Eta zenbakiak baino ez direla xola dirudienean, lurrarekiko adeitasun indizearen alde egiten dute. Beraz, ez dizugu esango dena edertu aterako denik, baina bai ekintza bakoitza, txikia iruditu arren, kontuan hartzekoa dela konbentziturik gaudela. BBK, kontuan izan dezagun.
gelditu egin zitzaigun bihotza. Une batez, geldi, itxu, mutu, gor. Ez egoera honetan egongo ginenik ez honegatik ez behintzat. Ez, egia esan ez, txate inoz buruti pasago. Gehiago ez entzuteko, ez ikusteko, ez irakurtzeko ikara sartu zitzaigun. Eta pandemiak harrapatu dau, regulatu gabeko sektore bat, eta orduen destrozatu dau. Ezin kantatzeko, ezin jantzesteko, ezin idazteko kezka gorputz osoan zabaldu. Izakite surrealista errango nuke inoiz ez genuen imaginatzen, olako egoera bat biziko genunik. Aurtengo azokatik gehien kostetan dabilena da ziurgabetasun itzela dekogule. Ez dago ezer ziurrik. Gauza batzutan ataskatu xamar gabiltza, ez? Igual aurreratu nahi duzu, baina estenatoki desberdinak baloratu, A plana, B plana, C plana, eta agian ez da batek ez du balioko. Orduan, ez dakigu neurtzen, zenbat bidalketa beharko doguz. Eta jendea ekitaldiera etorriko da? Zerk, zenbat produktu ekarriko deusku ez azokan saltzeko? Webunearen helburua hasieran erabiltzaileari laguntza ematea zen, eta azkenean orain webunea euskarri nagusi bihurtu da, ez? Aurtengo Durangon espero dut egotea lanean landako gunean, hautseneako aurkezpenetan eta gozatzen. Hitz bakar baten esango neuke desberdina. Hortengo azoka irudikatzen dut dakidanetik landakoko espazio hori bizka bat biltegi bat bihurtuko dela, ez da, aurkezpen batzuk eta gongo direla, baina dana oso publiko morritzarekin beraz, azokaren ezaugarri bat dan jendetza hori, elkargune hori ez da egongo, eta hori azokaren oso puntu garrantzitsua da niretzako, eta ez bakarrik pote batzuk hartzeko. Inork irudika ezin dezakeen modukoa izango dela. Besteak beste oso zaila delako mundua digitalean gertatzen denari irudi zehatz bat ematea, ez? Oso gauza gaseosoa da. Baina beste alde batetik uste dut ezinbestekoa dela azoka nolabait presente mantentzea. Eta presente mantentzea Durangon. Aurten, pandemiaren poderio, pentsatzen dut aurrea begira, hori segituko duela, Durango azoka herri guzietan. Eta pentsatu behar dugu orain dela 50 urte ezen azokarik. Eta hasieran baziren 4 maila, 2 diskoekin eta beste 2 liburuekin. Eta baitu zer den orain. Baina egongo da beste azoka mota bat, virtuala. Zaila izango dela funtzionatzea, fisikoak funtzionatzen den moduen, azkenien ez dakit oso bizterala da azoka. Jende ohituta dago online erostera, eta kontrako dioenak ez horretan ari da. Jendeak erantzungo dauela, eta indartzu erantzungo dauela gainera. Baina jende animatzen den, esfortzu hori egitera, guk eskertuko dugu. Eta... hauxe. Etapa batean, taupada bat, taupada. Eta gero bigarrena, hirugarrena, laugarrena, taupada.
epe motzean birtualtasuna mantenduko dela. Eta onlineko salmenta eta olako formatuak beharko ditugula. Mundu digitala etorri da eta gelditzeko hori denek esaten dute, kasi mantra bat bihurtu da, baina uste dut egia dela. Garrantzitsua da, alegintxo bat egiten gabiz, oraindik erabaki gabe ere, zelan zabaldu ere, gure ekitarau mota bat ere Euskal Herritxik. Baina nik uste kulturak behar duela plaza. Sentitu egin dugu, zer pentsatua eman digu eta ekitera garamatza. Orain argiago dakigu zer maite dugun, zer ematen digun plazera, indarra eta izatea. Jendeari eskatuko nioke aurten, azoka parte hartu eta erosteko. Taupada, bihotza, sorkuntza. Durangoko azoka bizirik dago. Taupada, gorputza, bizitza. Aurten Durango zure etxera joango da. Baina datorren urtean itzuli, Datorren urtean berriz egongo gara. Taupada, jendea, kultura. Zientziala da, eta sentitzeko, eta ondo sentitzeko praktikatu egin behar da. Hasi etorri gurekin azoka digitalera, praktika dezagun, eta gora bizitza. Aurten Durangoko azoka online da. Sartu webgunean, erosi eta jaso etxean zure eskaria. Abenduaren 4tik 8ra, Durangoko azoka, euskal kulturaren denda virtual erraldoia. Honek beste iragarki bat izan behar zuen piano musika tristearekin. Birtopaketen bilduma polita, edo dena ederto joango dela dioen mezu txepela. Baina benetan, kosta egiten zaigu hori esatea, ia zuri sinistea bezain beste. Izan ere, BPGa behera zorra gora kurbareagotuz doala baino ez dugu entzuten, eta more emateko nahia sortzen da. Baina jende askok ez etxitzea erabaki du. Eta horiek, munduan geroz eta bakartuago gaudenean, eskuzabaltasunaren indize gordina igoarazten dute. Eta ezegonkortasuna gorabera, etorkizuneko ziurgabetasun tasa apurtzen dute. Eta zenbakiak baino ez direla xola dirudienean, lurrarekiko adeitasun indizearen alde egiten dute. Beraz, ez dizugu esango dena edertu aterako denik, baina bai ekintza bakoitza, txikia iruditu arren, kontuan hartzekoa dela konbentziturik gaudela. BBK, kontuan izan dezagun. Bueno, eguerdion guztioi poza ematen du, hemen zuek hemen ikusti ez da, dano batuta, azokan, ahotsenean, kasu honetan, eta musikaren inguruen, hori da, ongietorriak, eta ongietorriak ere, zuen etzetatik streaming bidez jarraitzen ari zareten hori, bakigu jende piloa jarraitzen ari dela, eta ez da harritzekoa,
streaminga bikaina da, realizazioa bikaina, eta, bueno, beti bertatik zoriondu nahi dut lan hori egiten ari diren teknikari guztiei, baita ere, bueno, musikatzen eta soinu lan egiten ari diren soinu ederreko teknikariei. Txalo bat eskatu nahi dute haientzat. Bueno, goiz aurrera doa, eta, bueno, urrengo taldea eta urrengo lana Roberto eta Miren Etxeberria, Miren eta Roberto, amaikatxu kopla pandero baten konture. Bueno, azalduko diguzu mesedez zer dakarren lan honek? Bueno, izena usteot, edo izenburuak diskoan izenak, usteot argi eta garbi izten dauela, ez? Amaikatxu kopla pandero baten konture. Koplaz beteri gatoz, eta hori bai, gure beharra oinarritxu dugu panderoa eta hotza utzean, oinarritik, gero bandagaza jantzi eta edertu dugu. Bueno, gaurra bi moduterako kantuek entzuteko aukera okiko duzu, bai musika, banda osoa gaza lagundute eta pandero eta kantu utzean bere bai. Bueno, bigarren galderatxu bete, Roberto, dinozu diskue lana panderuan da hotxan oinarritu da, edo zuzeu Miren, da bandagaz jantzitxe, banda berezia ikusten dugu hemen, bueno, alde batetik gitarra, Pablo Bueno, esangot, biolina, Rebeka Kirstin, Huiztela, ikusi dugu bai, Iban Ayue, txistuan, lagune, eta azkenik kontrabasua Gaizka Jauregi. Ze motentxo banda berezi honek lanari? Bueno, azkenean banda honeri esker gure lanari kolorea moten dako. Lehen aitak azaldu moduen azkenan oinarri betetik hasi gara, pandero eta ahotzutze diren oinarria, eta gero eureri eskerrak, kolorea moten dutzeku kantuei. Bikain, ikusiko dugu kolore hori, espero dugu gustora izatea, eta gogoratu lana gustura eukizkero, erosgai duzue azokako online dendan. Besterik gabe, aurrera, eskerrik asko. Galburutxo bat topatu neban, bidean ostikopean, sortzian negatara neutzazan aurreko lakaina batean. Ukulundringin, maspelendringin, zankulun de blanco, txuntxulun berde, txintxibiribiri, raketa blau, ardauak onela ipintzen nau. Ukulundringin, maspelendringin, zankulun de blanco, txuntxulun berde, txintxibiribiri, raketa blau, ardauak onela ipintzen nau. ama eskondu
Gordotxo bat topatu neban, bidean ostikopean. Zortzi kantara tarareu, zazan iztutu aldi batean. Ukulun dringin, mazpelen dringin, zankulun de blanco, txuntxulun berde, txintxibiribiri. Raketa blau, ardauak onela ipintzen nau. Ukulun dringin, mazpelen dringin, zankulun de blanco, txuntxulun berde, txintxibiribiri. Raketa blau, ardauak onela ipintzen nau. Eguerdion, mila esker. Gure beharraren oinarri tarantza hurbiltzen goaz. Oingon, ohikoa izan da modun soinu txiki eta panderoa, soinu txiki baztertu indogu, alboratu itxi indogu momentu beterako, eta pandero utze eta kantuaz batera, banda osoa sarituko gara. Maria Ramona, corta costo chorilla tiene mollona. Maria Ramona, corta costo chorilla tiene mollona. La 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 la. Neure nobiaren ama, asto baten jaube dana. Neure nobiaren ama, asto baten jaube dana. Asto bak ekarriko etxean behar dauana. Etxean behar dauana, neure nobiaren ama. Errekabazterreko lirio lorea, eraz ederra baina bai ederzalea. Errekabazterreko lirio lorea, eraz ederra baina bai ederzalea. Ama neureak baleki, ze alabean naukani. Ama neureak baleki, ze alabean naukani. Egunez gaubean bere logitzi, gaubean bere logitzi, ama neureak baleki. Ederra zarea lapentzetan badozu, izpilu faltzu horreken gainetan zaitu. Ederra zarea lapentzetan badozu, izpilu faltzu horreken gainetan zaitu. La roba imitzen zaitut kontue. La rosa maiatzeko imitzen zaitut kontue. Batek ez ezan arren beste asko da munduen. Beste asko da munduen imitzen zaitut kontuen. Ederra baino bada komune, ederra kenduleke buruko zentzune. Ederra baino bada komune, ederra kenduleke buruko zentzune. Hauxe da despedidea, despedidonen tristea. Hauxe da despedidea, despedidonen tristea. Barkazkenago jentea, barkazkenago jentea, hauxe da despedidea.
Oin atzerak aingo purbet, eta bagoaz aitak berak 1988 urte inguruen sortutako harinaren betegaz. Bueno, urrengo kantura zapuro eta maltzurrak izan gara, geiztotxuk izan gara. Kantu zar bateri leteria eskatu gari hartu gendun da, berantzeko doinu batena sartu dugu. Momentu txut. Zerrenda diferente egar dugu.
da bizkanteta. Orgoiko larretan eperrak da bizkanteta. Gure herriko alkateari kaka indotze fraketa. Gure herriko alkateari kaka indotze fraketa. Azaketa porruek zubi ondoko kontue. Azaketa porruek zubi ondoko kontue. Amalau oio jandotze zela Basili hori katue. Amalau oio jandotze zela Basili hori katue. Orgoiko larretan eperrak da bizkanteta. Orgoiko larretan eperrak da bizkanteta. Gure hausoko gizontxori kakadariola fraketa. Gure hausoko gizontxori kakadariola fraketa. Sotzak eta paluek estudiantien kontube. Sotzak eta paluek estudiantien kontube. Estudiantiek sasiri-sasi askoian da gitxikasi. Estudiantiek sasiri-sasi askoian da gitxikasi. Biziko gara zeu gure badozu. Maitea maite zaitut zeukalan banozu. Txoritxu beton da hemen lehen hemen ezana. Uden berotuko da neguen ez dana. Txoritxu beton da hemen lehen hemen ezana.
askotan, neure pentsamentuan lekurik askotan, solo banagoenean eguzki berotan. Lastana Madrilera zeuzo bazanean, eran beharko nauzu neu bere aldean. Lastana Madrilera zeuzo bazanean, eran beharko nauzu neu bere aldean. Beste bat agertu da bien bitartean, amore bat eukita denbora luzean. Engainatu ninduzun berbala banakaz, egian kolorian guzur galantakaz. Engainatu ninduzun berbala banakaz, kolorian guzur galantakaz. Mi esker. Bueno, bagoaz, urrengo kantuegaz, pandero eta agotxutxean ningo duguna, gure lanaren sustraia izango dana. la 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 la
Mila esker. Eskerrik asko. Bueno, bagoaz amaitzen, eta txalo bairo bat mesedez musikari egin, gitarran Pablo Bueno, biolinean Rebeka Kerstin Alonso, haizezko instrumentuetan hemen atzean Iban Ayue, eta kontrabasuan Gaizka Jauri, txalo bat eurentzako mesedez. Gaur, etzeko txikien bienak etornaz. Miren eta... Biek izan dire txikerretan gatza eto mineteko. Zekita esku handi egi edo. Eta holan bazan, edo ez bazan, zargaizu bez baikala bazan, kupla txitarri garria kantatu geutzu esan plazan. Eta holan bazan, edo ez bazan, zargaizu bez baikala bazan, kopla txitarri garria kantatu geutzu esan plazan. Gorozikeko etxe baten, zazpi koltsa hoge baten, mutil batek ipini dauz, deskantzatzen apur baten. Mutil batek ipini dauz, deskantzatzen apur baten, Gorozikeko etxe baten, zazpi koltsa hoge baten. Santu itxuko erroskerie, biban la Virgen Marie, erroskakinen jedekoz, patrikeri eta jakie. erroskakinen jedeukoz, pratikeri eta jakie, Santu itxuko erroskerie, viva la Virgen Marie. Eta holan bazan, edo bez bazan, zargaizu ez baikala bazan, kopla txitarri garria kantatu du. Eta holan bazan, edo bez bazan, zargaizu ez baikala bazan, kopla txitarri garria kantatu gantzu esan plazan. Goian atzobi, batak bestea dirudi, batatekoz 100 urte eta besteak 112. Batatekoz 100 urte eta besteak 112. Hala hor goian atzobi, batak bestea dirudi. Batak gurea dau ezkondu, besteak joztenik ezi, soineko rengoai dagonak 1500 ipingi. Soineko rengoai dagonak 1500 ipingi. Batak gura dau ezkondu, besteak joztenik ezi. Eta holan bazan, edo ez bazan, zargaizu ez baikala bazan, kopla txitarri garria kantatu gantzu esan plazan. Eta holan bazan, edo ez bazan, zargaizu ez baikala bazan, kopla txitarri garria kantatu gantzu esan plazan.
tristerik nago tristerik, ez dekot alegranzirik, bosten urtekoa gure bat, oian dekot neu geizorik. Bosten urtekoa gure bat, oien dekot neu geixorik, Tristerik nago tristerik, ez dekot alegranzirik. Oilo bat hildotzet baina, ez deko mejoriarik, beste bat hilgo neuskio, sekula jagiko ez balitz. Beste bat hilgo neuskio, sekula jagiko ez balitz. Oilo bat hildotzet baina, ez deko mejoriarik. Eta holan bazan, edo bez bazan, zargaizu ez bai kalabazan, kopla txitarri garriak kantatu dantzu esan plazan. Eta holan bazan, edo ez bazan, zargaizu ez bai kalabazan, kopla txitarri garriak kantatu dantzu esan plazan. Bueno, beste barik, zuen gustuko izango zalakoan, hemen txagurtzen gara, Gaizka, Iban, Rebeka, Pablo, Miren Etxebarria eta ni neu, Roberto. Hurrengo arte, mila esker. Eskerrik asko gaur ona bertaratu zarien dan hori, eta bai, streaming bidez etxetik jarraitzen dauzen dan hori, eta eskerrik asko. Eta jakin dizuen, gure diskoa salgai dauela bai online dendan, eta hemen kanporantza bai eukiko zuela maibet erosi gure deuenak eskuratu elizetako. Eskerrik asko.
Aurten Durangoko azoka online da. Sartu webgunean, erosi eta jaso etxean zure eskaria. Abenduaren 4tik 8ra, Durangoko azoka, euskal kulturaren denda virtual erraldoia. Honek beste iragarki bat izan behar zuen piano musika tristearekin. Birtopaketen bilduma polita, edo dena ederto joango dela dioen mezu txepela. Baina benetan, kosta egiten zaigu hori esatea, ia zuri sinistea bezain beste. Izan ere, BPGA behera zorra gora kurbarea gotuz doala baino ez dugu entzuten, eta more emateko nahia sortzen da. Baina jende askok ez etxitzea erabaki du. Eta horiek, munduan geroz eta bakartuago gaudenean, eskuzabaltasunaren indize gordina igoarazten dute. Eta ezegonkortasuna gorabera, etorkizuneko ziurgabetasun tasa apurtzen dute. Eta zenbakiak baino ez direla xola dirudienean, lurrarekiko adeitasun indizearen alde egiten dute. Beraz, ez dizugu esango dena edertu aterako denik, baina bai ekintza bakoitza, txikia iruditu arren, kontuan hartzekoa dela konbentziturik gaudela. BBK, kontuan izan dezagun. Une batez, gelditu egin zitzaigun bihotza. Une batez, geldi, itxu, mutu, gor. Ez egoera honetan egongo ginenik ez honegatik ez behintzat. Ez egia esan ez, txate inoz buruti pasau. Gehiago ez entzuteko, ez ikusteko, ez irakurtzeko ikara sartu zitzaigun. Eta pandemiak harrapatu dau, regulatu gabeko sektore bat, eta orduen destrozatu dau. Ezin kantatzeko, ezin antzesteko, ezin idazteko kezka gorputz osoan zabaldu. Izakite surrealista errango nuke inoiz ez genuen imaginatzen, olako egoera bat biziko genunik. Aurtengo azokatik gehien kostetan dabilena da ziurgabetasun itzela dekogule. Ez dago ezer ziurrik. Gauza batzutan ataskatu xamar gabiltza, ez? Igual aurreratu nahi duzu, baina estenatoki desberdinak baloratu, A plana, B plana, C plana, eta agian ez da batek ez du balioko. Orduan, ez dakigu neurtzen, zenbat bidalketa beharko doguz. Eta jendea ekitaldiera etorriko da? Zerk, zenbat produktu ekarriko deusku ez azokan saltzeko? Webgunearen helburua hasieran erabiltzaileari laguntza ematea zen, eta azkenean orain webgunea euskarri nagusi bihurtu da, ez? Aurtengo Durangon espero dut egotea lanean landako gunean, hautseneako aurkezpenetan eta gozatzen.
hitz bakar baten esango neuke desberdina. Hortengo azoka irudikatzen dut dakidanetik landakoko espazio hori pixka bat biltegi bat bihurtuko dela, ez da, aurkezpen batzuk eta gongo direla, baina dana oso publiko murritzarekin, beraz azokaren ezaugarri bat dan jendetza hori, elkargune hori ez da egongo, eta hori azokaren oso puntu garrantzitsua da niretzako, eta ez bakarrik pote batzuk hartzeko. Inork irudika ezin dezakeen modukoa izango dela. Besteak beste oso zaila delako mundua digitalean gertatzen denari irudi zehatz bat ematea, ez? Oso gauza gaseosoa da. Baina beste alde batetik uste dut ezinbestekoa dela azoka nolabait presente mantentzea. Eta presente mantentzea Durangon. Aurten, pandemiaren poderio, pentsatzut aurrea begira, hori segituko duela, Durango azoka herri guzietan. Eta pentsatu behar dugu orain dela 50 urte ezen azokarik. Eta hasieran baziren 4 maila, 2 diskoekin eta beste 2 liburuekin. Eta beitu zer den orain. Baina egongo da beste azoka mota bat, virtuala. Zaila izango dela funtzionatzea, fisikoak funtzionatzen den moduen, azkenien ez dakit oso bizterala da azoka. Jende ohituta dago online erostera, eta kontrako dioenak ez horretan ari da. Jendeak erantzungo dauela, eta indartzu erantzungo dauela gainera. Baina jende animatzen den, esfortzu hori egitera, guk eskertuko dugu. Eta... hauxe. Eta bapatean, taupada bat, taupada. Eta gero bigarrena, 3., 4., taupada. Epe motzean birtualtasuna mantenduko dela. Eta onlineko salmenta eta olako formatuak beharko ditugula. Mundu digitala etorri da eta gelditzeko hori denek esaten dute, kasi mantra bat bihurtu da, baina uste dut egia dela. Garrantzitsua da, alegintxo bat egiten gabiz, oraindik erabaki gabe ere, zelan zabaldu ere, gure ekitarau mota bat ere Euskal Herritxik. Baina nik uste kulturak behar duela plaza. Sentitu egin dugu, zer pentsatua eman digu eta ekitera garamatza. Orain argiago dakigu zer maite dugun, zer ematen digun plazera, indarra eta izatea. Jendeari eskatuko nioke aurten, azoka parte hartu eta erosteko. Taupada, bihotza, sorkuntza. Durangoko azoka bizirik dago. Taupada, gorputza, bizitza. Aurten Durango zure etxera joango da. Baina datorren urtean itzuli, Datorren urtean berriz egongo gara. Taupada, jendea, kultura. Sentitzea esentziala da, eta sentitzeko eta ondo sentitzeko praktikatu egin behar da. Hasik etorri gurekin azoka digitalera, praktika dezagun eta gora bizitza. Aurten Durangoko azoka online da. Sartu webgunean, erosi eta jaso etxean zure eskaria. Abenduaren 4tik 8 Durangoko azoka, euskal kulturaren denda virtual erraldoia. Honek beste iragarki bat izan behar zuen piano musika tristearekin. Birtopaketen bilduma polita, edo dena ederto joango dela dioen mezu txepela. Baina benetan, kosta egiten zaigu hori esatea. Ia zuri sinistea bezain beste. Izan ere, BPGa behera, zorra gora, kurbarea gotuz doala baino ez dugu entzuten. Eta more emateko nahia sortzen da. Baina jende askok ez etxitzea erabaki du. Eta horiek, munduan geroz eta bakartuago gaudenean, eskuzabaltasunaren indize gordina igoarazten dute.
Eta ezegonkortasuna gorabera, etorkizuneko ziurgabetasun tasa apurtzen dute. Eta zenbakiak baino ez direla xola dirudienean, lurrarekiko adeitasun indizearen alde egiten dute. Beraz, ez dizugu esango dena edertu aterako denik, baina bai ekintza bakoitza, txikia iruditu arren, kontuan hartzekoa dela konbentziturik gaudela. BBK, kontuan izan dezagun. Une batez, gelditu egin zitzaigun bihotza. Une batez, geldi, itxu, mutu, gor. Ez egoera honetan egongo ginenik ez honegatik ez behintzat. Ez, egia esan ez, txate inoz buruti pasau. Gehiago ez entzuteko, ez ikusteko, ez irakurtzeko ikara sartu zitzaigun. Eta pandemiak harrapatu dau, regulatu gabeko sektore bat, eta orduen destrozatu dau. Ezin kantatzeko, ezin antzesteko, ezin idazteko kezka gorputz osoan zabaldu. Izakite surrealista errango nuke inoiz ez genune imaginatzen, olako egoera bat biziko genunik. Aurtengo azokatik gehien kostetan dabilena da ziurgabetasun itzela dekogule. Ez dago ezer ziurrik. Gauza batzutan ataskatu xamar gabiltza, ez? Igual aurreratu nahi duzu, baina estenatoki desberdinak baloratu, A plana, B plana, C plana, eta agian ez da batek ez du balioko. Orduan, ez dakigu neurtzen, zenbat bidalketa beharko duguz. Eta jendea ekitaldiera etorriko da? Zerk, zenbat produktu ekarriko deusku ez azokan saltzeko? Webunearen helburua hasieran erabiltzaileari laguntza ematea zen, eta azkenean orain webunea euskarri nagusi bihurtu da, ez? Aurtengo Durangon espero dut egotea lanean landako gunean, Hautseneako aurkezpenetan eta gozatzen.
hitz bakar baten esango neuke desberdina. Hortengo azoka irudikatzen dut dakidanetik landakoko espazio hori bizka bat biltegi bat bihurtuko dela, ez da, aurkezpen batzuk eta gongo direla, baina dana oso publiko murritzarekin, beraz azokaren ezaugarri bat dan jendetza hori, elkargune hori ez da egongo, eta hori azokaren oso puntu garrantzitsua da niretzako, eta ez bakarrik pote batzuk hartzeko. Inork irudika ezin dezakeen modukoa izango dela. Besteak beste oso zaila delako mundua digitalean gertatzen denari irudi zehatz bat ematea, ez? Oso gauza gaseosoa da. Baina beste alde batetik uste dut ezinbestekoa dela azoka nolabait presente mantentzea. Eta presente mantentzea Durangon. Aurten, pandemiaren poderioz, eta pentsatzen dut aurrea begira, hori segituko duela, Durango azoka herri guzietan. Eta pentsatu behar dugu orain dela 50 urte ezen azokarik. Eta hasieran baziren 4 maila, 2 diskoekin eta beste 2 liburuekin. Eta beitu zer den orain. Baina egongo da beste azoka mota bat, virtuala. Zaila izango dela funtzionatzea, fisikoak funtzionatzen daren moduen, azkenien ez dakit oso bizterala da azoka. Jende ohituta dago online erostera, eta kontrako dioenak ez horretan ari da. Jendeak erantzungo dauela, eta indartzu erantzungo dauela gainera. Baina jende animatzen den, esfortzu hori egitera, guk eskertuko dugu. Eta... hauxe. Eta bapatean, taupada bat, taupada. Eta gero bigarrena, hirugarrena, laugarrena, taupada, taupada, taupada. Epe motzean birtualtasuna mantenduko dela. Eta onlineko salmenta eta olako formatuak beharko ditugula. Mundu digitala etorri da eta gelditzeko hori denek esaten dute, kasi mantra bat bihurtu da, baina uste dut egia dela. Garrantzitsua da, alegintxo bat egiten gabiz, oraindik erabaki gabe ere, zelan zabaldu ere, gure ekitarau mota bat ere Euskal Herritxik. Baina nik uste kulturak behar duela plaza. Sentitu egin dugu, zer pentsatua eman digu eta ekitera garamatza. Orain argiago dakigu zer maite dugun, zer ematen digun plazera, indarra eta izatea. Jendeari eskatuko nioke aurten, azoka parte hartu eta erosteko. Taupada, bihotza, sorkuntza. Durangoko azoka bizirik dago. Taupada, gorputza, bizitza. Aurten Durango zure etxera joango da. Baina datorren urtean itzuli, Datorren urtean berriz egongo gara. Taupada, jendea, kultura. Sentitzea esentziala da, eta sentitzeko eta ondo sentitzeko praktikatu egin behar da. Hasik etorri gurekin azoka digitalera, praktika dezagun eta gora bizitza. Aurten Durangoko azoka online da. Sartu webgunean, erosi eta jaso etxean zure eskaria. Abenduaren 4tik 8ra, Durangoko azoka, euskal kulturaren denda virtual erraldoia. Honek beste iragarki bat izan behar zuen piano musika tristearekin. Birtopaketen bilduma polita, edo dena ederto joango dela dioen mezu txepela. Baina benetan, kosta egiten zaigu hori esatea. Ia zuri sinistea bezain beste. Izan ere, BPGA behera zorra gora kurbareagotuz doala baino ez dugu entzuten, eta amore emateko nahia sortzen da. Baina jende asko ez etxitzea erabaki du. Eta horiek, munduan geroz eta bakartuago gaudenean, eskuzabaltasunaren indize gordina igoarazten dute.
Eta ezegonkortasuna gorabera, etorkizuneko ziurgabetasun tasa apurtzen dute. Eta zenbakiak baino ez direla sola dirudienean, lurrarekiko adeitasun indizearen alde egiten dute. Beraz, ez dizugu esango dena edertu aterako denik, baina bai ekintza bakoitza, txikia iruditu arren, kontuan hartzekoa dela konbentziturik gaudela. BBK, kontuan izan dezagun. Une batez, gelditu egin zitzaigun bihotza. Une batez, geldi, itxu, mutu, gor. Ez egoera honetan egongo ginenik ez honegatik ez behintzat. Ez, egia esan ez, txate inoz buruti pasau. Gehiago ez entzuteko, ez ikusteko, ez irakurtzeko ikara sartu zitzaigun. Eta pandemiak harrapatu dau, regulatu gabeko sektore bat, eta orduen destrozatu dau. Ezin kantatzeko, ezin antzesteko, ezin idazteko kezka gorputz osoan zabaldu. Izakite surrealista errango nuke inoiz ez genune imaginatzen, olako egoera bat biziko genunik. Aurtengo azokatik gehien kostetan dabilena da ziurgabetasun itzela dekogule. Ez dago ezer ziurrik. Gauza batzutan ataskatu xamar gabiltza, ez? Igual aurreratu nahi duzu, baina estenatoki desberdinak baloratu, A plana, B plana, C plana, eta agian ez da batek ez du balioko. Orduan, ez dakigu neurtzen, zenbat bidalketa beharko dugu. Eta jendea ekitaldiera etorriko da? Zerk, zenbat produktu ekarriko deusku ez azokan saltzeko? Webunearen helburua hasieran erabiltzaileari laguntza ematea zen, eta azkenean orain webunea euskarri nagusi bihurtu da, ez? Aurtengo Durangon espero dut egotea, lanean landako gunean, hautseneako aurkezpenetan eta gozatzen. Hitz bakar baten esango neuke desberdina
Hortengo azoka irudikatzen dut dakidanetik landakoko espazio hori pixka bat biltegi bat bihurtuko dela, ez da, aurkezpen batzuk eta gongo direla, baina dana oso publiko morritzarekin, beraz, azokaren ezaugarri bat dan jendetza hori, elkargune hori ez da egongo, eta hori azokaren oso puntu garrantzitsua da niretzako, eta ez bakarrik pote batzuk hartzeko. Inork irudika ezin dezakeen modukoa izango dela. Besteak beste oso zaila delako mundua digitalean gertatzen denari irudi zehatz bat ematea, ez? Oso gauza gaseosoa da. Baina beste alde batetik uste dut ezinbestekoa dela azoka nolabait presente mantentzea. Eta presente mantentzea Durangon. Aurten, pandemiaren poderio, pentsatzen dut aurrea begira, hori segituko duela, Durango azoka herri guzietan. Eta pentsatu behar dugu orain dela 50 urte ezen azokarik. Eta hasieran baziren 4 maila, 2 diskoekin eta beste 2 liburuekin. Eta beitu zer den orain. Baina egongo da beste azoka mota bat, virtuala. Zaila izango dela fisikoak funtzionatzen den moduen, azkenien ez dakit oso bizterala da azoka. Jende ohituta dago online erostera, eta kontrakoa dioenak ez horretan ari da. Jendeak erantzungo dauela, eta indartzu erantzungo dauela gainera. Baina jende animatzen den, esfortzu hori egitera, guk eskertuko dugu. Eta... hauxe. Eta batean, taupada bat, taupada. Eta gero bigarrena, hirugarrena, laugarrena, taupada, taupada, taupada. Epe motzean birtualtasuna mantenduko dela. Eta onlineko salmenta, eta olako beharko ditugula. Mundu digitala etorri da eta gelditzeko hori denek esaten dute, kasi mantra bat bihurtu da, baina uste dut egia dela. Garrantzitsua da, alegintxo bat egiten gabiz, oraindik erabaki gabe ere, zelan zabaldu ere, gure ekitarau mota bat ere Euskal Herritxik. Baina nik uste kulturak behar duela plaza. Sentitu egin dugu, zer pentsatua eman digu eta ekitera garamatza. Orain argiago dakigu zer maite dugun, zer ematen digun plazera, indarra eta izatea. Jendeari eskatuko nioke aurten, azoka parte hartu eta erosteko. Taupada, bihotza, sorkuntza. Durangoko azoka bizirik dago. Taupada, gorputza, bizitza. Aurten Durango zure etxera joango da. Baina datorren urtean itzuli, Datorren urtean berriz egongo gara. Taupada, jendea, kultura. Sentitzea esentziala da, eta sentitzeko eta ondo sentitzeko praktikatu egin behar da. Hasi etorri gurekin azoka digitalera praktika dezagun eta gora bizitza. Aurten Durangoko azoka online da. Sartu webgunean, erosi eta jaso etxean zure eskaria. Abenduaren 4tik 8ra, Durangoko azoka, euskal kulturaren denda virtual erraldoia. Honek beste iragarki bat izan behar zuen piano musika tristearekin. Birtopaketen bilduma polita, edo dena ederto joango dela dioen mezu txepela. Baina benetan, kosta egiten zaigu hori esatea, ia zuri sinistea bezain beste. Izan ere, BPGA behera zorra gora kurbareagotuz doala baino ez dugu entzuten, eta more emateko nahia sortzen da. Baina jende askok ez etxitzea erabaki du. Eta horiek, munduan geroz eta bakartuago gaudenean, eskuzabaltasunaren indize gordina igoarazten dute.
Eta ezegonkortasuna gorabera, etorkizuneko ziurgabetasun tasa apurtzen dute. Eta zenbakiak baino ez direla xola dirudienean, lurrarekiko adeitasun indizearen alde egiten dute. Beraz, ez dizugu esango dena edertu aterako denik, baina bai ekintza bakoitza, txikia iruditu arren, kontuan hartzekoa dela konbentziturik gaudela. BBK, kontuan izan dezagun. Ixo, atzaldeon, eta mila esker bertaratzeagatik, mila esker baita ere zuen etxeetan goxo, espero dut, hau jarraitzen ari zareten hori, jende pilo jarraitzen ari da, eta eskertzekoa da. Eta esango dut, ze oain arte gaur ez dut esan, streaminga posibila da besteak beste Durangoko azokari esker, berria, egunkaria, EITB Gaztea, batez ere, Amaika Telebista, Goiena Telebista eta Kamon Magazin. Beraz, eskerrik asko zuei. Eta, bueno, aurrera goaz, Beñat, Unai, Xabat, Ondarrura goaz, Dena taldearekin, ezer sentitzeko diskoa, zuen lehendabiziko diskoa, okerrez banago, dakarzue? Bai, gure lehenengo diskoa da, bai. Zenolako kolorea dakaz, zenolako diskoa da? Musikalki zer dakar? Batez be doinu gogorrak. Eta da bizkate disku getxen dago behar apatixi, ignorantzixi eta horrexei gaixai buruzko ikuspunto diferentik barneltzen dago diskun. Badokiko elkarrizketa irakurri dut, bertan aitortzen dezue, besteak beste, diskoan eraginak eta, Lizabo oso gustoko duzuela, eta horre eraginak? Ni gehien bat guztien joko Beñatei eta Xabatei, ni beste estilo musika batekuna, baina euki hau, influentzia asko euki da lako taldik gogan. Eta maitzeko, dena izena, taldean izena, zer dela eta? Ixesta belako nahi izan. Osondo, eurre, mire esker, eta badakizue, diskoa azokako online dendan eskuratu aldezue, beraz, aurrera, eskerrik asko.
daukat zuretzat Sekzioan erotako daten kronikak Dakarkizu prostituzio untzalean Nola baiteko erakzei hozi baten bila Zini, bizitzan izantu abitatzea Espaldi zuzen nuen Dena esan da dago denbora gehien du hor nama Eta orain estakeako zainu ditut Irazken kanta Baldut lekuri mundu honetan Garrasi egiko Baldago inor mundu honetan Nire joa entzuteko Solaris natura, zolo txatzen eta lehiotu zira iratzea Azulta aitetatua, eraman nazala, zoritasunera Bederen zerroka uarnoa den zerreta Slogan, eromantiko bat, menezakore, imaz folklore Baldut lekuri mundu honetan Garrasi egiten Baldago inor mundu honetan Nire joa entzuteko Postmodernismoa intelektualizateko saiakera Beraien ez dula Realek zarrari eusten
dogma berriak Garoiunetara oitzen da kontua Barritxuak dogma berriak Garoiunetara oitzen da kontua Emankortasuna, bidan aronetan
beharko gara erantzi Korre tartean Gatxak eskutatzeari utzi Ba biharko dilemen zaztu beharko gara aztu Gure bizitzaren gidoia Zoriontasunari Tarta guztako baitza Arduren ta izan beharren Ixua somatu dut Nahi duten izatea lortzeko Zamadun leku Zakeoa izateko, oinarroa lotxari botatzea daki nuen Irabaitamen zia zapuz, nire metxeroak lokartuz Uai, irazten zina izinen zen atzatu Borrokan eta batai dazu Horregatik gauk, guztu eta zurekin Balezutatasuna utzi nahi dut Zerbait duzu Zerbait duzu Zerbait
Bezerratu sentitzeko Bezerratu sentitzeko itxasoan Odala isurtean malko aleon Geragindako malkoen Belikatuko dituztari mautxa Katuko diren itxasoak Zuen dena esango, dira zen hilako aurra Geragindako malkoen Belikatuko dituztari mautxa Katuko diren itxasoak Malkoak dutoko dira Ezer ezean geratuko da iesa Jotzen testigu igarria Ta lotxarik gabe Ezer ezean geratuko da iesa Jotzen testigu ilargia Ta lotxarik gabe mundua Gure bizienetan haienak garestienak Itxasoan ondoratzen dira zuen lege askubide
Onartzen dira zuen lege eta eskubideak. Gu dena Ondarrutik, da eskerrik asko Durango Azokia eta hotzenei parte hartzen laguntzarren da hausi izan da dena, eskerrik asko. Zira agertu nahi dituztenak irakurtzeko saiakera gogortopatunak Gainerari dabil nire harima Biotzak artetan zodear atxeden eske Kontrasenez josita begira jartu Zalantza zaila pentsatzeko behar Gau ez du merezi egia lehen etxe Besterik ez nuen nahi baina orain ezin Soilik hainka berri sartean Sentitzen du dudana bizia Bainela ere zalantza urratea Interesoi esker mugitzen naizen Orain errari dabil nire harima Nire abetxizke Orain errari dabil nire harima Atxeden esker Czeneska! Czeneska! Baina zertako asmatu Denok baitakigu Zeinen errezaren Foko aurrean izan arte
batez, gelditu egin zitzaigun bihotza. Une batez, geldi, itxu, mutu, gor. Ez egoera honetan egongo ginenik ez honegatik ez behintzat. Ez, egia esan ez, txate inoz buruti pasau. Gehiago ez entzuteko, ez ikusteko, ez irakurtzeko ikara sartu zitzaigun. Eta pandemiak harrapatu dau, regulatu gabeko sektore bat, eta orduen destrozatu dau. Ezin kantatzeko, ezin antzesteko, ezin idazteko kezka. Izakite surrealista errango nuke inoiz ez genuen imaginatzen, olako egoera bat biziko genunik. Aurtengo azokatik gehien kostetan dabilena da ziurgabetasun itzela dekogule. Ez dago ezer ziurrik. Gauza batzutan ataskatu xamar gabiltza, ez? Igual aurreratu nahi duzu, baina estenatoki desberdinak baloratu, A plana, B plana, C plana, eta agian ez da batek ez du balioko. Orduan, ez dakigu neurtzen, zenbat bidalketa beharko dugu. Eta jendea ekitaldiera etorriko da? Zerk, zenbat produktu ekarriko deusku ez azokan saltzeko? Webgunearen helburua hasieran erabiltzaileari laguntza ematea zen, eta azkenean orain webgunea euskarri nagusi bihurtu da, ez? Aurtengo Durangon espero dut egotea lanean landako gunean, hautseneako aurkezpenetan eta gozatzen. Dakidanetik, landakoko espazio hori, bizka bat biltegi bat. Gabe ere, zelan zabaldu ere, gure ekitarau mota bat ere Euskal Herritxik. Baina nik uste kulturak behar duela plaza. Sentitu egin dugu, zer pentsatua eman digu eta ekitera garamatza. Orain argiago dakigu zer maite dugun, zer ematen digun plazera, indarra eta izatea. Jendeari eskatuko nioke aurten, azoka parte hartu eta erosteko. Taupada, bihotza, sorkuntza. Durangoko azoka bizirik dago. Taupada, gorputza, bizitza. Aurten Durango zure etxera joango da. Baina datorren urtean itzuli, Datorren urtean berriz egongo gara. Taupada. Jendea, kultura. Sentitzea esentziala da, eta sentitzeko eta ondo sentitzeko praktikatu egin behar da. Hasi etorri gurekin azoka digitalera praktika dezagun eta gora bizitza. Aurten Durangoko azoka online da. Sartu webgunean, erosi eta jaso etxean zure eskaria. Abenduaren 4tik 8 Durangoko azoka, euskal kulturaren denda virtual erraldoia. Honek beste iragarki bat izan behar zuen piano musika tristearekin. Birtopaketen bilduma polita, edo dena ederto joango dela dioen mezu txepela. Baina benetan, kosta egiten zaigu hori esatea.
ia zuri sinistea bezain beste. Izan ere, BPGA behera zorra gora kurbarea gotuz doala baino ez dugu entzuten, eta more emateko nahia sortzen da. Baina jende askok ez etxitzea erabaki du. Eta horiek, munduan geroz eta bakartuago gaudenean, eskuzabaltasunaren indize gordina igoarazten dute. Eta ezegonkortasuna gorabera, etorkizuneko ziurgabetasun tasa apurtzen dute. Eta zenbakiak baino ez direla xola dirudienean, lurrarekiko adeitasun indizearen alde egiten dute. Beraz, ez dizugu esango dena edertu aterako denik, baina bai ekintza bakoitza, txikia iruditu arren, kontuan hartzekoa dela konbentziturik gaudela. BBK, kontuan izan dezagun. Une batez, gelditu egin zitzaigun bihotza. Une batez, geldi, itxu, mutu, gor. Ez egoera honetan egongo ginenik ez honegatik ez behintzat. Ez, egia esan ez, txate inoz buruti pasau. Gehiago ez entzuteko, ez ikusteko, ez irakurtzeko ikara sartu zitzaigun. Eta pandemiak harrapatu dau, regulatu gabeko sektore bat, eta orduen destrozatu dau. Ezin kantatzeko, ezin jantzesteko, ezin idazteko kezka gorputz osoan zabaldu. Izakite surrealista errango nuke inoiz ez genuen imaginatzen, olako egoera bat biziko genunik. Aurtengo azokatik gehien kostetan dabilena da ziurgabetasun itzela dekogule. Ez dago ezer ziurrik. Gauza batzutan ataskatu xamar gabiltza, ez? Igual aurreratu nahi duzu, baina estenatoki desberdinak baloratu, A plana, B plana, C plana, eta agian ez da batek ez du balioko. Orduan, ez dakigu neurtzen, zenbat bidalketa beharko dugu. Eta jendea ekitaldiera etorriko da? Zerk, zenbat produktu ekarriko deusku ez azokan saltzeko? Webunearen helburua hasieran erabiltzaileari laguntza ematea zen, eta azkenean orain webunea euskarri nagusi bihurtu da, ez? Aurtengo Durangon espero dut egotea lanean landako gunean, hautseneako aurkezpenetan eta gozatzen. Hitz bakar baten esango neuke desberdina. Aurtengo azoka irudikatzen dut dakidanetik landakoko espazio hori pixka bat biltegi bat bihurtuko dela, ez da, aurkezpen batzuk eta gongo direla, baina dana oso publiko morritzarekin beraz, azokaren ezaugarri bat dan jendetza hori, elkargune hori ez da egongo, eta hori
Azokaren oso puntu garrantzitsua da niretzako, eta ez bakarrik pote batzuk hartzeko. Inork irudika ezin dezakeen modukoa izango dela. Besteak beste oso zaila delako mundua digitalean gertatzen denari irudi zehatz bat ematea, ez? Oso gauza gaseosoa da. Baina beste alde batetik uste dut ezinbestekoa dela azoka nolabait presente mantentzea. Eta presente mantentzea Durangon. Aurten, pandemiaren poderio, pentsatzen dut aurrea begira, hori segituko duela, Durango azoka herri guzietan. Eta pentsatu behar dugu orain dela 50 urte ezen azokarik. Eta hasieran baziren 4 maila, 2 diskoekin eta beste 2 liburuekin. Eta beitu zer den orain. Baina egongo da beste azoka mota bat, virtuala. Zaila izango dela funtzionatzea, fisikoak funtzionatzen den moduen, azkenien ez dakit oso bizterala da azoka. Jende ohituta dago online erostera, eta kontrakoa dioenak ez horretan ari da. Jendeak erantzungo dauela, eta indartzu erantzungo dauela gainera. Baina jende animatzen den, esfortzu hori egitera, guk eskertuko dugu. Eta... hauxe. Etapa batean, taupada bat, taupada. Eta gero bigarrena, 3., 4., taupada. Epe motzean birtualtasuna mantenduko dela. Eta onlineko salmenta eta olako formatuak beharko ditugula. Mundu digitala etorri da eta gelditzeko hori denek esaten dute, kasi mantra bat bihurtu da, baina uste dut egia dela. Garrantzitsua da, alegintxo bat egiten gabiz, oraindik erabaki gabe ere, zelan zabaldu ere, gure ekitarau mota bat ere Euskal Herritxik. Baina nik uste kulturak behar duela plaza. Sentitu egin dugu, zer pentsatua eman digu eta ekitera garamatza. Orain argiago dakigu zer maite dugun, zer ematen digun plazera, indarra eta izatea. Jendeari eskatuko nioke aurten, azoka parte hartu eta erosteko. Taupada, bihotza, sorkuntza. Durangoko azoka bizirik dago. Taupada, gorputza, bizitza. Aurten Durango zure etxera joango da. Baina datorren urtean itzuli, Datorren urtean berriz egongo gara. Taupada, jendea, kultura. Sentitzea esentziala da, eta sentitzeko eta ondo sentitzeko praktikatu egin behar da. Hasik etorri gurekin azoka digitalera, praktika dezagun eta gora bizitza. Aurten Durangoko azoka online da. Sartu webgunean, erosi eta jaso etxean zure eskaria. Abenduaren 4tik 8 Durangoko azoka, euskal kulturaren denda virtual erraldoia. Honek beste iragarki bat izan behar zuen piano musika tristearekin. Birtopaketen bilduma polita, edo dena ederto joango dela dioen mezu txepela. Baina benetan, kosta egiten zaigu hori esatea. Ia zuri sinistea bezain beste. Izan ere, BPG-a behera, zorra gora, kurbareagotuz doala baino ez dugu entzuten. Eta more emateko nahia sortzen da. Baina jende askok ez etxitzea erabaki du. Eta horiek, munduan geroz eta bakartuago gaudenean, eskuzabaltasunaren indize gordina igoarazten dute. Eta ezegonkortasuna gorabera, etorkizuneko ziurgabetasun tasa apurtzen dute. Eta zenbakiak baino ez direla xola dirudienean, lurrarekiko adeitasun indizearen alde egiten dute. Beraz, ez dizugu esango dena edertu aterako denik, baina bai ekintza bakoitza, txikia iruditu arren, kontuan hartzekoa dela konbentziturik gaudela. BBK, kontuan izan dezagun.
batez, gelditu egin zitzaigun bihotza. Une batez, geldi, itxu, mutu, gor. Ez egoera honetan egongo ginenik ez honegatik ez behintzat. Ez, egia esan ez, txate inoz buruti pasau. Gehiago ez entzuteko, ez ikusteko, ez irakurtzeko ikara sartu zitzaigun. Eta pandemiak harrapatu dau, regulatu gabeko sektore bat, eta orduen destrozatu dau. Ezin kantatzeko, ezin antzesteko, ezin idazteko kezka gorputz osoan zabaldu. Izakite surrealista errango nuke inoiz ez genune imaginatzen, olako egoera bat biziko genunik. Aurtengo azokatik gehien kostetan dabilena da ziurgabetasun itzela dekogule. Ez dago ezer ziurrik. Gauza batzutan ataskatu xamar gabiltza, ez? Igual aurreratu nahi duzu, baina estenatoki desberdinak baloratu, A plana, B plana, C plana, eta agian ez da batek ez du balioko. Orduan, ez dakigu neurtzen, zenbat bidalketa beharko dugu. Eta jendea ekitaldiera etorriko da? Zerk, zenbat produktu ekarriko deusku ez azokan saltzeko? Webunearen helburua hasieran erabiltzaileari laguntza ematea zen, eta azkenean orain webunea euskarri nagusi bihurtu da, ez? Aurtengo Durangon espero dut egotea lanean landako gunean, hautseneako aurkezpenetan eta gozatzen. Hitz bakar baten esango neuke desberdina. Hortengo azoka irudikatzen dut dakidanetik landakoko espazio hori bizka bat biltegi bat bihurtuko dela, ez da, aurkezpen batzuk eta gongo direla, baina dana oso publiko murritzarekin beraz, azokaren ezaugarri bat dan jende hori ez da egongo eta hori azokaren oso puntu garrantzitsua da niretzako, eta ez bakarrik pote batzuk hartzeko. Inork irudika ezin dezakeen modukoa izango dela. Besteak beste oso zaila delako mundua digitalean gertatzen denari irudi zehatz bat ematea, ez? Oso gauza gaseosoa da. Baina beste alde batetik uste dut ezinbestekoa dela azoka nolabait presente mantentzea. Eta presente mantentzea Durangon. Aurten, pandemiaren poderioz, eta pentsatzen dut aurrea begira, hori segituko duela, Durango azoka herri guzietan. Eta pentsatu behar dugu orain dela 50 urte ezen azokarik. Eta hasieran baziren 4 maila, 2 diskoekin eta beste 2 liburuekin. Eta beintu zer den orain. Baina egongo da beste azoka mota bat, virtuala. Zaila izango dela funtzionatzea, fisikoak funtzionatzen den moduen, azkenien ez dakit oso bizterala da azoka. Jende ohituta dago online erostera, eta kontrako dioenak ez horretan ari da. Jendeak erantzungo dauela, eta indartzu erantzungo dauela gainera. Baina jende animatzen den, esfortzu hori egitera, guk eskertuko dugu. Eta... hauxe. Eta batean, taupada bat, taupada. Eta gero bigarrena, hirugarrena, laugarrena, taupada.
epe motzean birtualtasuna mantenduko dela. Eta onlineko salmenta eta olako formatuak beharko ditugula. Mundu digitala etorri da eta gelditzeko hori denek esaten dute, kasi mantra bat bihurtu da, baina uste dut egia dela. Garrantzitsua da, alegintxo bat egiten gabiz, oraindik erabaki gabe ere, zelan zabaldu ere, gure ekitarau mota bat ere Euskal Herritxik. Baina nik uste kulturak behar duela plaza. Sentitu egin dugu, zer pentsatua eman digu eta ekitera garamatza. Orain argiago dakigu zer maite dugun, zer ematen digun plazera, indarra eta izatea. Jendeari eskatuko nioke aurten, azoka parte hartu eta erosteko. Taupada, bihotza, sorkuntza. Durangoko azoka bizirik dago. Taupada, gorputza, bizitza. Aurten Durango zure etxera joango da. Baina datorren urtean itzuli, Datorren urtean berriz egongo gara. Taupada, jendea, kultura. Sentitzea esentziala da, eta sentitzeko eta ondo sentitzeko praktikatu egin behar da. Hasi etorri gurekin azoka digitalera praktika dezagun eta gora bizitza. Aurten Durangoko azoka online da. Sartu webgunean, erosi eta jaso etxean zure eskaria. Abenduaren 4tik 8ra, Durangoko azoka, euskal kulturaren denda virtual erraldoia. Honek beste iragarki bat izan behar zuen piano musika tristearekin. Birtopaketen bilduma polita, edo dena ederto joango dela dioen mezu txepela. Baina benetan, kosta egiten zaigu hori esatea, ia zuri sinistea bezain beste. Izan ere, BPGA behera, zorra gora, kurbareagotuz doala baino ez dugu entzuten, eta more emateko nahia sortzen da. Baina jende askok ez etxitzea erabaki du. Eta horiek, munduan geroz eta bakartuago gaudenean, eskuzabaltasunaren indize gordina igoarazten dute. Eta ezegonkortasuna gorabera, etorkizuneko ziurgabetasun tasa apurtzen dute. Eta zenbakiak baino ez direla xola dirudienean, lurrarekiko adeitasun indizearen alde egiten dute. Beraz, ez dizugu esango dena ederto aterako denik, baina bai ekintza bakoitza, txikia iruditu arren, kontuan hartzekoa dela konbentziturik gaudela. BBK, kontuan izan dezagun. Une batez, gelditu egin zitzaigun bihotza. Une batez, geldi, itxu, mutu, gor. Ez egoera honetan egongo ginenik ez honegatik ez behintzat. Ez, egia esan ez, txate inoz buruti pasau. Gehiago ez entzuteko, ez ikusteko, ez irakurtzeko ikara sartu zitzaigun. Eta pandemiak harrapatu dau, regulatu gabeko sektore bat, eta orduen destrozatu dau. Ezin kantatzeko, ezin antzesteko, ezin idazteko kezka gorputz osoan zabaldu. Izakite surrealista errango nuke inoiz ez genuen imaginatzen, olako egoera bat biziko genunik.
Aurtengo azokatik gehien kostetan dabilena da ziurgabetasun itzela dekogule. Ez dago ezer ziurrik. Gauza batzutan ataskatu xamar gabiltza, ez? Igual aurreratu nahi duzu, baina estenatoki desberdinak baloratu, A plana, B plana, C plana, eta agian ez da batek ez du balioko. Orduan, ez dakigu neurtzen, zenbat bidalketa beharko duguz. Eta jendea ekitaldiera etorriko da? Zerk, zenbat produktu ekarriko deusku ez azokan saltzeko? Webunearen helburua hasieran erabiltzaileari laguntza ematea zen, eta azkenean orain webunea euskarri nagusi bihurtu da, ez? Aurtengo Durangon espero dut egotea, lanean landako gunean, hautseneako aurkezpenetan eta gozatzen. Hitz bakar baten, esango neuke desberdina. Hortengo azoka irudikatzen dut dakidanetik landakoko espazio hori bizka bat biltegi bat bihurtuko dela, ez da, aurkezpen batzuk eta gongo direla, baina dana oso publiko murritzarekin, beraz azokaren ezaugarri bat dan jendetza hori, elkargune hori ez da egongo, eta hori azokaren oso puntu garrantzitsua da niretzako, eta ez bakarrik pote batzuk hartzeko. Inork irudika ezin dezakeen modukoa izango dela. Besteak beste oso zaila delako mundua digitalean gertatzen denari irudi zehatz bat ematea, ez? Oso gauza gaseosoa da. Baina beste alde batetik uste dut ezinbestekoa dela azoka nolabait presente mantentzea. Eta presente mantentzea Durangon. Aurten, pandemiaren poderioz, eta pentsatzeu aurrea begira, hori segituko duela, Durango azoka herri guzietan. Eta pentsatu behar dugu orain dela 50 urte ezen azokarik. Eta hasieran baziren 4 maila, 2 diskoekin eta beste 2 liburuekin. Eta beitu zer den orain. Baina egongo da beste azoka mota bat, virtuala. Zaila izango dela funtzionatzea, fisikoak funtzionatzen den moduen, azkenien ez dakit oso bizterala da azoka. Jende ohituta dago online erostera, eta kontrakoa dioenak ez horretan ari da. Jendeak erantzungo dauela, eta indartzu erantzungo dauela gainera. Baina jendea animatzen den, esfortzu hori egitera, guk eskertuko dugu. Eta... hauxe. Etapa batean, taupada bat, taupada. Eta gero bigarrena, hirugarrena, laugarrena, taupada. Epe motzean birtualtasuna mantenduko dela. Eta onlineko salmenta eta olako formatuak beharko ditugula. Mundu digitala etorri da eta gelditzeko hori denek esaten dute, kasi mantra bat bihurtu da, baina uste dut egia dela. Garrantzitsua da, alegintxo bat egiten gabiz, oraindik erabaki gabe ere, zelan zabaldu ere, gure ekitarau mota bat ere Euskal Herritxik. Baina nik uste kulturak behar duela plaza. Sentitu egin dugu, zer pentsatua eman digu eta ekitera garamatza. Orain argiago dakigu zer maite dugun, zer ematen digun plazera, indarra eta izatea. Jendeari eskatuko nioke aurten, azoka parte hartu eta erosteko. Taupada, bihotza, sorkuntza. Durangoko azoka bizirik dago. Taupada, gorputza, bizitza. Aurten Durango zure etxera joango da. Baina datorren urtean itzuli, Datorren urtean berriz egongo gara. Taupada, jendea, kultura. Sentitzea esentziala da, eta sentitzeko eta ondo sentitzeko praktikatu egin behar da.
Así que etorri gurekin azoka digitalera praktika dezagun eta gora bizitza. Aurten Durangoko azoka online da. Sartu webgunean, erosi eta jaso etxean zure eskaria. Abenduaren 4tik 8ra, Durangoko azoka, euskal kulturaren denda virtual erraldoia. Honek beste iragarki bat izan behar zuen piano musika tristearekin. Birtopaketen bilduma polita, edo dena ederto joango dela dioen mezu txepela. Baina benetan, kosta egiten zaigu hori esatea. Ia zuri sinistea bezain beste. Izan ere, BPGA behera zorra gora kurbareagotuz doala baino ez dugu entzuten, eta more emateko nahia sortzen da. Baina jende askok ez etxitzea erabaki du. Eta horiek, munduan geroz eta bakartuago gaudenean, eskuzabaltasunaren indize gordina igoarazten dute. Eta ezegonkortasuna gorabera, etorkizuneko ziurgabetasun tasa apurtzen dute. Eta zenbakiak baino ez direla xola dirudienean, lurrarekiko adeitasun indizearen alde egiten dute. Beraz, ez dizugu esango dena ederto aterako denik, baina bai ekintza bakoitza, txikia iruditu arren, kontuan hartzekoa dela konbentziturik gaudela. BBK, kontuan izan dezagun. Aurten Durangoko azoka online da. Sartu webgunean, erosi eta jaso etxean zure eskaria. Abenduaren 4tik 8ra, Durangoko azoka, euskal kulturaren denda virtual erraldoia. Honek beste iragarki bat izan behar zuen piano musika tristearekin. Birtopaketen bilduma polita, edo dena ederto joango dela dioen mezu txepela. Baina benetan, kosta egiten zaigu hori esatea. Ia zuri sinistea bezain beste. Izan ere, BPGA behera zorra gora kurbareagotuz doala baino ez dugu entzuten, eta more emateko nahia sortzen da. Baina jende askok ez etxitzea erabaki du.
Eta horiek, munduan geroz eta bakartuago gaudenean, eskuzabaltasunaren indize gordina igoarazten dute. Eta ezegonkortasuna gorabera, etorkizuneko ziurgabetasun tasa apurtzen dute. Eta zenbakiak baino ez direla sola dirudienean, lurrarekiko adeitasun indizearen alde egiten dute. Beraz, ez dizugu esango dena ederto aterako denik, baina bai ekintza bakoitza, txikia iruditu arren, kontuan hartzekoa dela konbentziturik gaudela. BBK, kontuan izan dezagun. Mila esker Akon Mediari, egiten ari den lan bikainagatik, errealizazio lan bikainagaitxik. Bueno, aurrera goaz, aurreko kontzertuak eroan gaitu Ondarrure eta Ondarrutik Gernikera, ez goaz oso urrun. Vale, etorkizun beltza, Gerniketxik, hirugarren lana, edo bintzate lan luze bat dakarzue, baina, zuek ja aritua zarete, okerrez banago 2008-tik. Bai, urte batzu, ja, badara nago zu. Eta lan hau ekartzen dezue, ekaitzen osteko zue, bai? Zen olako lana da musikalki? Komplikazio handirik ez da horretan, heavy metala klasikoa, ez dakit, zelan, zutagar guztoko badako zu, edo Iron Maiden edo guztoko badako zu, hortik edabile asuntua, musikalki antzekoa. Lehen berbetan, zuei bai grabatzeko orduan egokitu zaizue pandemia, holan bete-betean jo zaizue, da zelan izan da grabatzetik onainoko bide hori? Bai, justo grabatu gendu justo abenduan justo aurretik, da ja atarra dugu ja apirilean, pandemian erdian, ez? Ez dakigu zelan izan, beste modu baten izango basan, igual txarra, igual opea, ez dakigu holan gertatu da, ondo posik gauz, zelan urten dan, eta posik gauz. Ederto, egoera honek erakusten digu, egunero altzatu behar daula, eta egunero hasi berriro. Mila esker, esan bezala, ekaitzen osteko zua, han duzue, guztoko bat duzue, han daukazue, aukera dakazute erosteko, da bestela Durangoko azokako online dendan ere bat duzue. Beaz besterik gabe, aurrera, eurre, mila esker. Merezi alduzue beste aukerarik? Jaka urte, zuen borroka etengabean. Inoiz aldatzeko asmo barik.
merezi alduzue beste aukerarik. Milaka urte zuen borrokaten gabean, inoiz aldatzeko asmo barik. Izarri artetik etorri naiz zuen mundura, honekan errezartzea. Aspaldetik dakizue, ez zela bide egokia zuen jarraitu dago. Guztiak lehiatuz, hoditut nire betekizun. Baina gizakia bezalako izugarririk ez dut inoiz ezagutu. Mundu irexlea zure nordua heldu da. Aldua daia, gezaken denbora, hemen da zuen amaiera. Zuztotu zaituzte, eta konponbide bakarra. Labor! Bizitera, zuetarako zuten pena. Dena zidortuta. Arratsaldeon Durango!
piztu hori sentitu bizitza benetakoa ditugu gure arteko harremanak triste bat ukitzean galtzen gara zarean iraganeko kontuak hitzen berotasuna begietara sentitu bizitza benetakoa Itali bandaia piztu asko. Guarda coro
Egin gordina Nora desean Non egongo da Nire familia Genozioa Oiukako lainoan galdu da Gure bizitza betiko aldatu ziren Guztiz lapurtutako ilusioa Entzurrak baino ez dituzte zaren Nolez juntatzen dira errodura Nora ezean Non egongo bebida nire laura Genozioa Mundua altxatuta segi aurrera Ez doaztuko Gernika Atrilago eta 6an gertatutakoa Garrazi egin zuen gurekin Eskerrik asko hori etortzearren, holako egun euritsu hotz eta pandemiko batean guri berotasun apur bat emotera, eskertzen da. Eskerrik asko hau txeneari holako tinglauen montateagatik, kristona.
eskuan Utsadakina bezala Gure herriko mugak dauzkagu itxita Nora joango ote gara Gure bizitza zaile bat ere azora Eskerrik asko. Bueno, bagoaz. Eskerrik asko danoi. Urrengoa jala urte pasau dire eta, bueno, Altsasuko herriari eskainita doia.
nahi ditugu. Zuen garunak utxak edo nada. Gure adimen azira indu mesada. Zuen gorrokoaren gainetik gaude. Eta orain nahi ditugu Durango Altsasukoak azkei Altsasukoak azkei Altsasukoak azkei Altsasukoak azkei Oba! Altsasukoak azkei! Mila esker! Une batez, gelditu egin zitzaigun bihotza. Une batez, geldi, itxu, mutu, gor. Ez egoera honetan egongo ginenik ez honegatik ez behintzat. Ez egia esan ez, entxate inoz buruti pasau. Gehiago ez entzuteko, ez ikusteko, ez irakurtzeko ikara sartu zitzaigun. Eta pandemiak harrapatu dau, regulatu gabeko sektore bat, eta orduen destrozatu dau. Ezin kantatzeko, ezin jantzesteko, ezin idazteko kezka gorputz osoan zabaldu. Izakite surrealista errango nuke inoiz ez genuen imaginatzen, olako egoera bat biziko genunik. Aurtengo azokatik gehien kostetan dabilena da ziurgabetasun itzela dekogule. Ez dago ezer ziurrik. Gauza batzutan ataskatu xamar gabiltza, ez? Igual aurreratu nahi duzu, baina estenatoki desberdinak baloratu, A plana, B plana, C plana, eta agian ez da batek ez du balioko. Orduan, ez dakigu neurtzen, zenbat bidalketa beharko doguz. Eta jendea ekitaldiera etorriko da? Zerk, zenbat produktu ekarriko deusku ez azokan saltzeko? Webunearen helburua hasieran
erabiltzaileari laguntza ematea zen, eta azkenean orain webunea euskarri nagusi bihurtu da, ez? Aurtengo Durangon espero dut egotea lanean landako gunean, hautseneako aurkezpenetan eta gozatzen. Hitz bakar baten esango neuke desberdina. Hortengo azoka irudikatzen dut dakidanetik landakoko espazio hori pixka bat biltegi bat bihurtuko dela, ez da, aurkezpen batzuk eta gongo direla, baina dana oso publiko murritzarekin beraz, azokaren ezaugarri bat dan jendetza hori, elkargune hori ez da egongo eta hori azokaren oso puntu garrantzitsua da niretzako, eta ez bakarrik pote batzuk hartzeko. Inork irudika ezin dezakeen modukoa izango dela. Besteak beste oso zaila delako mundua digitalean gertatzen denari irudi zehatz bat ematea, ez? Oso gauza gaseosoa da. Bako dala azoka nolabait presente mantentzea, eta presente mantentzea Durangon. Aurten, pandemiaren poderio, eta pentsatzeut aurrea begira, hori segituko duela, Durango azoka herri guzietan. Eta pentsatu behar dugu orain dela 50 urte ezen azokarik. Eta hasieran baziren 4 maila, 2 diskoekin eta beste 2 liburuekin. Eta baitu zer den orain. Baina egongo da beste azoka mota bat, virtuala. Zaila izango dela funtzionatzea, fisikoak funtzionatzen den moduen, azkenien ez dakit oso bizterala da azoka. Jende ohituta dago online erostera, eta kontrako dioenak ez horretan ari da. Jendeak erantzungo dauela, eta indartzu erantzungo dauela gainera. Baina jende animatzen den, esfortzu hori egitera, guk eskertuko dugu. Eta... hauxe. Eta bapatean, taupada bat, taupada. Eta gero bigarrena, hirugarrena, laugarrena, taupada, taupada, taupada. Epe motzean birtualtasuna mantenduko dela. Eta onlineko salmenta eta olako formatuak beharko ditugula. Mundu digitala etorri da eta gelditzeko hori denek esaten dute, kasi mantra bat bihurtu da, baina uste dut egia dela. Garrantzitsua da, alegintxo bat egiten gabiz, oraindik erabaki gabe ere, zelan zabaldu ere, gure ekitarau mota bat ere Euskal Herritxik. Baina nik uste kulturak behar duela plaza. Sentitu egin dugu, zer pentsatua eman digu eta ekitera garamatza. Orain argiago dakigu zer maite dugun, zer ematen digun plazera, indarra eta izatea. Jendeari eskatuko nioke aurten, azoka parte hartu eta erosteko. Taupada, bihotza, sorkuntza. Durangoko azoka bizirik dago. Taupada, gorputza, bizitza. Aurten Durango zure etxera joango da. Baina datorren urtean itzuli, Datorren urtean berriz egongo gara. Taupada, jendea, kultura. Sentitzea esentziala da, eta sentitzeko eta ondo sentitzeko praktikatu egin behar da. Hasik etorri gurekin azoka digitalera praktika dezagun eta gora bizitza. Aurten Durangoko azoka online da. Sartu webgunean, erosi eta jaso etxean zure eskaria. Abenduaren 4tik 8ra, Durangoko azoka, euskal kulturaren denda virtual erraldoia.
Honek beste iragarki bat izan behar zuen piano musika tristearekin, birtopaketen bilduma polita, edo dena ederto joango dela dioen mezu txepela. Baina benetan, kosta egiten zaigu hori esatea, ia zuri sinistea bezain beste. Izan ere, BPGA behera zorra gora kurbareagotuz doala baino ez dugu entzuten, eta more emateko nahia sortzen da. Baina jende asko ez etxitzea erabaki du. Eta horiek, munduan geroz eta bakartuago gaudenean, eskuzabaltasunaren indize gordina igoarazten dute. Eta ezegonkortasuna gorabera, etorkizuneko ziurgabetasun tasa apurtzen dute. Eta zenbakiak baino ez direla xola dirudienean, lurrarekiko adeitasun indizearen alde egiten dute. Beraz, ez dizugu esango dena ederto aterako denik, baina bai ekintza bakoitza, txikia iruditu arren, kontuan hartzekoa dela konbentziturik gaudela. BBK, kontuan izan dezagun. Une batez, gelditu egin zitzaigun bihotza. Une batez, geldi, itxu, mutu, gor. Ez egoera honetan egongo ginenik ez honegatik ez behintzat. Ez, egia esan ez, etxate inoiz buruti pasau. Gehiago ez entzuteko, ez ikusteko, ez irakurtzeko ikara sartu zitzaigun. Eta pandemiak harrapatu dau, regulatu gabeko sektore bat, eta orduen destrozatu dau. Ezin kantatzeko, ezin antzesteko, ezin idazteko kezka gorputz osoan zabaldu. Izakite surrealista errango nuke inoiz ez genune imaginatzen, olako egoera bat biziko genunik. Aurtengo azokatik gehien kostetan dabilena da ziurgabetasun itzela dekogule. Ez dago ezer ziurrik. Gauza batzutan ataskatu xamar gabiltza, ez? Igual aurreratu nahi duzu, baina estenatoki desberdinak baloratu, A plana, B plana, C plana, eta agian ez da batek ez du balioko. Orduan, ez dakigu neurtzen, zenbat bidalketa beharko doguz?
Eta jendea ekitaldiera etorriko da? Zerk, zenbat produktu ekarriko deusku ez azokan saltzeko? Webunearen helburua hasieran erabiltzaileari laguntza ematea zen, eta azkenean orain webunea euskarri nagusi bihurtu da, ez? Aurtengo Durangon espero dut egotea lanean landako gunean, hautseneako aurkezpenetan eta gozatzen. Hitz bakar baten esango neuke desberdina. Hortengo azoka irudikatzen dut dakidanetik landakoko espazio hori bizka bat biltegi bat bihurtuko dela, ez da, aurkezpen batzuk eta gongo direla, baina dana oso publiko murritzarekin beraz, azokaren ezaugarri bat dan jendetza hori, elkargune hori ez da egongo, eta hori azokaren oso puntu garrantzitsua da niretzako, eta ez bakarrik pote batzuk hartzeko. Inork irudika ezin dezakeen modukoa izango dela. Besteak beste oso zaila delako mundua digitalean gertatzen denari irudi zehatz bat ematea, ez? Oso gauza gaseosoa da. Baina beste alde batetik uste dut ezinbestekoa dela azoka nolabait presente mantentzea. Eta presente mantentzea Durangon. Aurten, pandemiaren poderio, pentsatzen dut aurrea begira, hori segituko duela, Durango azoka herri guzietan. Eta pentsatu behar dugu orain dela 50 urte ezen azokarik. Eta hasieran baziren 4 maila, 2 diskoekin eta beste 2 liburuekin. Eta beitu zer den orain. Baina egongo da beste azoka mota bat, virtuala. Zaila izango dela funtzionatzea, fisikoak funtzionatzen daren moduen, azkenien ez dakit oso bizterala da azoka. Jende ohituta dago online erostera, eta kontrako dioenak ez horretan ari da. Jendeak erantzungo dauela, eta indartzu erantzungo dauela gainera. Baina jende animatzen den, esfortzu hori egitera, guk eskertuko dugu. Eta... hauxe. Eta batean, taupada bat, taupada. Eta gero bigarrena, hirugarrena, laugarrena, taupada, taupada, taupada. Epe motzean birtualtasuna mantenduko dela. Eta onlineko salmenta eta olako formatuak beharko ditugula. Mundu digitala etorri da eta gelditzeko hori denek esaten dute, kasi mantra bat bihurtu da, baina uste dut egia dela. Garrantzitsua da, alegintxo bat egiten gabiz, oraindik erabaki gabe ere, zelan zabaldu ere, gure ekitarau mota bat ere Euskal Herritxik. Baina nik uste kulturak behar duela plaza. Sentitu egin dugu, zer pentsatua eman digu eta ekitera garamatza. Orain argiago dakigu zer maite dugun, zer ematen digun plazera, indarra eta izatea. Jendeari eskatuko nioke aurten, azoka parte hartu eta erosteko. Taupada, bihotza, sorkuntza. Durangoko azoka bizirik dago. Taupada, gorputza, bizitza. Aurten Durango zure etxera joango da. Baina datorren urtean itzuli, Datorren urtean berriz egongo gara. Taupada, jendea, kultura. Sentitzea esentziala da, eta sentitzeko eta ondo sentitzeko praktikatu egin behar da. Hasik etorri gurekin azoka digitalera, praktika dezagun eta gora bizitza. Aurten Durangoko azoka online da. Sartu webgunean, erosi eta jaso etxean zure eskaria.
Abenduaren 4tik 8ra, Durangoko azoka, euskal kulturaren denda virtual erraldoia. Honek beste iragarki bat izan behar zuen piano musika tristearekin. Birtopaketen bilduma polita, edo dena ederto joango dela dioen mezu txepela. Baina benetan, kosta egiten zaigu hori esatea, ia zuri sinistea bezain beste. Izan ere, BPGA behera zorra gora kurbarea gotuz doala baino ez dugu entzuten, eta more emateko nahia sortzen da. Baina jende askok ez etxitzea erabaki du. Eta horiek, munduan geroz eta bakartuago gaudenean, eskuzabaltasunaren indize gordina igoarazten dute. Eta ezegonkortasuna gorabera, etorkizuneko ziurgabetasun tasa apurtzen dute. Eta zenbakiak baino ez direla xola dirudienean, lurrarekiko adeitasun indizearen alde egiten dute. Beraz, ez dizugu esango dena edertu aterako denik, baina bai ekintza bakoitza, txikia iruditu arren, kontuan hartzekoa dela konbentziturik gaudela. BBK, kontuan izan dezagun. Gelditu egin zitzaigun bihotza. Une batez, geldi, itxu, mutu, gor. Ez egoera honetan egongo ginenik ez honegatik ez behintzat. Ez, egia esan ez, etxate inoz buruti pasau. Gehiago ez entzuteko, ez ikusteko, ez irakurtzeko ikara sartu zitzaigun. Eta pandemiak harrapatu dau, regulatu gabeko sektore bat, eta orduen destrozatu dau. Ezin kantatzeko, ezin jantzesteko, ezin idazteko kezka gorputz osoan zabaldu. Izakite surrealista errango nuke inoiz ez genune imaginatzen, olako egoera bat biziko genunik. Aurtengo azokatik gehien kostetan dabilena da ziurgabetasun itzela dekogule. Ez dago ezer ziurrik. Gauza batzutan ataskatu xamar gabiltza, ez? Igual aurreratu nahi duzu, baina estenatoki desberdinak baloratu, A plana, B plana, C plana, eta agian ez da batek ez du balioko. Orduan, ez dakigu neurtzen, zenbat bidalketa beharko doguz. Eta jendea ekitaldiera etorriko da?
Zenbat produktu ekarriko deusku ez azokan saltzeko? Webunearen helburua hasieran erabiltzaileari laguntza ematea zen, eta azkenean orain webunea euskarri nagusi bihurtu da, ez? Aurtengo Durangon espero dut egotea lanean landako gunean, hautseneako aurkezpenetan eta gozatzen. Hitz bakar baten esango neuke desberdina. Hortengo azoka irudikatzen dut dakidanetik landakoko espazio hori bizka bat biltegi bat bihurtuko dela, aurkezpen batzuk eta gongo direla, baina dana oso publiko murritzarekin, beraz azokaren ezaugarri bat dan jendetza hori, elkargune hori ez da egongo, eta hori azokaren oso puntu garrantzitsua da niretzako, eta ez bakarrik pote batzuk hartzeko. Inork irudika ezin dezakeen modukoa izango dela. Besteak beste oso zaila delako mundua digitalean gertatzen denari irudi zehatz bat ematea, ez? Oso gauza gaseosoa da. Baina beste alde batetik uste dut ezinbestekoa dela azoka nolabait presente mantentzea. Eta presente mantentzea Durangon. Aurten, pandemiaren poderioz eta pentsatzeu aurrea begira, hori segituko duela, Durango azoka herri guzietan. Eta pentsatu behar dugu orain dela 50 urte ezen azokarik. Hasieran baziren 4 maila, 2 diskoekin eta beste 2 liburuekin. Eta beintu zer den orain. Baina egongo da beste azoka mota bat, virtuala. Zaila izango dela funtzionatzea, fisikoak funtzionatzen den moduen, azkenien ez dakit oso bizterala da azoka. Jende ohituta dago online erostera, eta kontrako dioenak ez horretan ari da. Jendeak erantzungo dauela, eta indartzu erantzungo dauela gainera. Baina jendea animatzen den, esfortzu hori egitera, guk eskertuko dugu. Eta... hauxe. Eta batean, taupada bat, taupada. Eta gero bigarrena, 3, 4, taupada. Epe motzean birtualtasuna mantenduko dela. Eta onlineko salmenta eta olako formatuak beharko ditugula. Mundu digitala etorri da eta gelditzeko hori denek esaten dute, kasi mantra bat bihurtu da, baina uste dut egia dela. Garrantzitsua da, alegintxo bat egiten gabiz, oraindik erabaki gabe ere, zelan zabaldu ere, gure ekitarau mota bat ere Euskal Herritxik. Baina nik uste kulturak behar duela plaza. Sentitu egin dugu, zer pentsatua eman digu eta ekitera garamatza. Orain argiago dakigu zer maite dugun, zer ematen digun plazera, indarra eta izatea. Jendeari eskatuko nioke aurten, azoka parte hartu eta erosteko. Taupada, bihotza, sorkuntza. Durangoko azoka bizirik dago. Taupada, gorputza, bizitza. Aurten Durango zure etxera joango da. Baina datorren urtean itzuli, Datorren urtean berriz egongo gara. Taupada, jendea, kultura. Sentitzea esentziala da, eta sentitzeko eta ondo sentitzeko praktikatu egin behar da. Hasik etorri gurekin azoka digitalera, praktika dezagun eta gora bizitza. Aurten Durangoko azoka online da. Sartu webgunean, erosi eta jaso etxean zure eskaria.
Abenduaren 4tik 8ra, Durangoko azoka, euskal kulturaren denda virtual erraldoia. Honek beste iragarki bat izan behar zuen piano musika tristearekin. Birtopaketen bilduma polita, edo dena ederto joango dela dioen mezu txepela. Baina benetan, kosta egiten zaigu hori esatea, ia zuri sinistea bezain beste. Izan ere, BPGa behera zorra gora kurbareagotuz doala baino ez dugu entzuten, eta amore emateko nahia sortzen da. Baina jende askok ez etxitzea erabaki du. Eta horiek, munduan geroz eta bakartuago gaudenean, eskuzabaltasunaren indize gordina igoarazten dute. Eta ezegonkortasuna gorabera, etorkizuneko ziurgabetasun tasa apurtzen dute. Eta zenbakiak baino ez direla xola dirudienean, lurrarekiko adeitasun indizearen alde egiten dute. Beraz, ez dizugu esango dena edertu aterako denik, baina bai ekintza bakoitza, txikia iruditu arren, kontuan hartzekoa dela konbentziturik gaudela. BBK, kontuan izan dezagun. Une batez, gelditu egin zitzaigun bihotza. Une batez, geldi, itxu, mutu, gor. Ez egoera honetan egongo ginenik ez honegatik ez behintzat. Ez egia esan ez, entxate inoz buruti pasau. Gehiago ez entzuteko, ez ikusteko, ez irakurtzeko ikara sartu zitzaigun. Eta pandemiak harrapatu dau, regulatu gabeko sektore bat, eta orduen destrozatu dau. Ezin kantatzeko, ezin jantzesteko, ezin idazteko kezka gorputz osoan zabaldu. Izakite surrealista errango nuke inoiz ez genuen imaginatzen, olako egoera bat biziko genunik. Aurtengo azokatik gehien kostetan dabilena da ziurgabetasun itzela dekogule. Ez dago ezer ziurrik. Gauza batzutan ataskatu
xamar gabiltza, ez? Igual aurreratu nahi duzu, baina estenatoki desberdinak baloratu, A plana, B plana, C plana, eta agian ez da batek ez du balioko. Orduan, ez dakigu neurtzen, zenbat bidalketa beharko dugu? Eta jendea ekitaldiera etorriko da? Zerk, zenbat produktu ekarriko deusku ez azokan saltzeko? Webgunearen helburua hasieran erabiltzaileari laguntza ematea zen, eta azkenean orain webgunea euskarri nagusi bihurtu da, ez? Aurtengo Durangon espero dut egotea lanean landako gunean, hautseneako aurkezpenetan eta gozatzen. Hitz bakar baten esango neuke desberdina. Hortengo azoka irudikatzen dut dakidanetik landakoko espazio hori pixka bat biltegi bat bihurtuko dela, ez da, aurkezpen batzuk eta gongo direla, baina dana oso publiko murritzarekin beraz, azokaren ezaugarri bat dan jendetza hori, elkargune hori ez da egongo, eta hori azokaren oso puntu garrantzitsua da niretzako, eta ez bakarrik pote batzuk hartzeko. Inork irudika ezin dezakeen modukoa izango dela. Besteak beste oso zaila delako mundua digitalean gertatzen denari irudi zehatz bat ematea, ez? Oso gauza gaseosoa da. Baina beste alde batetik uste dut ezinbestekoa dela azoka nolabait presente mantentzea. Eta presente mantentzea Durangon. Aurten, pandemiaren poderio, eta pentsatzeut aurrea begira, hori segituko duela, Durango azoka herri guzietan. Eta pentsatu behar dugu orain dela 50 urte ezen azokarik. Eta hasieran baziren 4 maila, 2 diskoekin eta beste 2 liburuekin. Eta beitu zer den orain. Baina egongo da beste azoka mota bat, virtuala. Zaila izango dela funtzionatzea, fisikoak funtzionatzen den moduen, azkenien ez dakit oso bizterala da azoka. Jende ohituta dago online erostera, eta kontrako dioenak ez horretan ari da. Jendeak erantzungo dauela, eta indartzu erantzungo dauela gainera. Baina jendea animatzen den, esfortzu hori egitera, guk eskertuko dugu. Eta... hauxe. Eta bapatean, taupada bat, taupada. Eta gero bigarrena, hirugarrena, laugarrena, taupada, taupada, taupada. Epe motzean birtualtasuna mantenduko dela. Eta onlineko salmenta eta olako formatuak beharko ditugula. Mundu digitala etorri da eta gelditzeko hori denek esaten dute, kasi mantra bat bihurtu da, baina uste dut egia dela. Garrantzitsua da, alegintxo bat egiten gabiz, oraindik erabaki gabe ere, zelan zabaldu ere, gure ekitarau mota bat ere Euskal Herritxik. Baina nik uste kulturak behar duela plaza. Sentitu egin dugu, zer pentsatua eman digu eta ekitera garamatza. Orain argiago dakigu zer maite dugun, zer ematen digun plazera, indarra eta izatea. Jendeari eskatuko nioke aurten, azoka parte hartu eta erosteko. Taupada, bihotza, sorkuntza. Durangoko azoka bizirik dago. Taupada, gorputza, bizitza. Aurten Durango zure etxera joango da. Baina datorren urtean itzuli, Datorren urtean berriz egongo gara. Taupada, jendea, kultura. Sentitzea esentziala da, eta sentitzeko eta ondo sentitzeko praktikatu egin behar da. Hasi etorri gurekin azoka digitalera praktika dezagun eta gora bizitza.
Aurten Durangoko azoka online da. Sartu webgunean, erosi eta jaso etxean zure eskaria. Abenduaren 4tik 8ra, Durangoko azoka, euskal kulturaren denda virtual erraldoia. Honek beste iragarpen piano musika tristearekin, birtopaketen bilduma polita, edo dena ederto joango dela dioen mezu txepela. Baina benetan, kosta egiten zaigu hori esatea, ia zuri sinistea bezain beste. Izan ere, BPGA behera zorra gora kurbareagotuz doala baino ez dugu entzuten, eta more emateko nahia sortzen da. Baina jende asko ez etxitzea erabaki du. Eta horiek, munduan geroz eta bakartuago gaudenean, eskuzabaltasunaren indize gordina igoarazten dute. Eta ezegonkortasuna gorabera, etorkizuneko ziurgabetasun tasa apurtzen dute. Eta zenbakiak baino ez direla xola dirudienean, lurrarekiko adeitasun indizearen alde egiten dute. Beraz, ez dizugu esango dena ederto aterako denik, baina bai ekintza bakoitza, txikia iruditu arren, kontuan hartzekoa dela konbentziturik gaudela. BBK, kontuan izan dezagun. Arratzaldeon, entzute jata? Kaixo? Bai, orain bai, parkatu. Arratzaldeon dan hori, eskerrik asko plateruenara gerturatzea gaitxik, Durangoko azokakin bat egiteagatik ere bai, eta bueno, hemen gaudea Otxeneako kontzertuei segida emateko, urrengoa ibai dugu, Garnikarra bera, Goxokiak diskoa orkestera datorkigu, ez dakigu Goxokiak horre hitz joko bat induzue. Bueno, konta eguzu pixka bat zer dela eta ze testu ingurutan sortzen den disko hau? Bueno, testu inguruen nik uste tanok esagututen dugule, ez da? Nahiko testu inguru mingotxa bizi dugu momentuen munduen. Eta nireko famie nahiko solemni eta dramatikoa nazela nire musikan, eta konfinio dozkoenien, ene baneokiko gorik dramatismo gehiago gehitzeko egoeriri, eta saiatu nintzen besti barri batzuk sortzen, ez da, udenko denbora honagaz, eguzkitxogaz, eta, bueno, abesti horiek, goxoki horrek aurkestera gatoz gaur plateruenara. Osondo, barrua pixka goxatzeko orduan. Bueno, aurkeztu diguzuz pixkat zurekin datozenak, formazio berezixakin zatozeta? Bai, gaur nator aurkezten diskue ez duten nahi zenolako banda handi batekarri, ze disko honetan ahotsak deko presentzia asko, eta gainera hiru neskatia zoragarri hauek, Itxaso Iruzta, Nagore Bermosolo eta Irene Gurenek, azkenien konfinita eta gongarelez, ez da, nire herri zen eukitez, nire herrikoa direz, ikaslie behizen ziren momentu baten. Eta, bueno, hasi nintzen hori komentetan, etorrik esare kantetan boz batzuk, etorrik esare, eta, bueno, hasi bekanien abesti bategaz, 2, 3, 4, 5, 2 erdi. Eta, bueno, gero heldu zanien azokara etortzeko aukeri, komenten atzen eureri gure baden etorri ona, elkargaz platerunari agurre moteko, ez da, eta, bueno, hemen gauz, zuri kanta sorta hau aurkezteko. Eta kolorea pixkat, ez da, kantueri. Eta, bueno, nik nahi nioko Irene Iguren, ez da? Zuen esperientzia badakazue baita ere, beste talderen bat, ez da? Lehen kontatu didazue, ia promozio pixkat ingotza du taldeari, zelan deitzen da? Dekogu talde bat naz deitzen dana, eta, bueno, gu iruro gara, gitar, bueno, bagabiz gauzak eitzen gu bai. Bueno, datorren urtean igual Otxenean kantatzeko moduan. Igual gozen doa, sortean eta disfruta izue. Eskerrik asko.
etxean zauzen guztiorek. Hasiko gara titulu emoten zan abestiregaz diskoari, horitzen da Goxokia. Marrubizko espaingorriak titipunten zaporeztia, txokolatezko azalgoria, miazkatu nahi dut guztia, zure pausoen egaldia, airean luze hile horia, supernova baten dizdira, zeruko izar baten begiak, zure doinuaren melodiak txoratzen auka. Tentazioari ezinik eutxi, ezinik eutxi, ezin diot. Tentazio hontan eroriko naiz, eroriko. Eman zure goxokia. Osoa nahi dut ezerdia, ez bakea ez amnistia, berdin txikia zein handia, karamelotan ez dalia, martirita pekataria, zango naiz gai. Tentazioari ezinik eutxi, ezinik eutxi, ezin diot. Tentazio hontan eroriko naiz, eroriko. Tentazioari ezinik eutxi, ezinik eutxi, ezin diot. Tentazio hontan eroriko naiz, eroriko. Eman zure goxokia. Badira, itzali, ezin diren zuak. Maitia, zure utxunea, ezin betea. Zer da sexua, maitasun gabe egiten bada. Tentazioari ezinik eutxi, ezinik eutxi, ezin diot. Tentazio hontan eroriko naiz, eroriko. Tentazioari ezinik eutxi, ezinik eutxi, ezin diot. Tentazio hontan eroriko naiz, eroriko. Eman zure goxokia. Mi esker. Hore joko abesti bat, nire lorategikoa ez dan hasi bategaz eineko kanta bat da kantua. Sartu aurretik atea jo,
bihotza zabalik badago. Sartu aurretik atea jo, barnean zure zai bainago. Ezberdinak garen arren, berdinak garelako. Errespetu zorbidunta, sartu aurretik atea jo. Sartu aurretik atea jo, bihotza zabalik badago. Sartu aurretik atea jo, barnean zure zai bainago. Zure zai atea jo. Garai berri hauetan, Dena da aldatuko, aske bara maitatzeko. sartu aurretik atea jo. Sartu aurretik atea jo, barnean zure zai bainago. Sartu aurretik atea jo, barnean zure zai bainago. Sartu aurretik atea jo, sartu aurretik atea jo, sartu aurretik atea jo, sartu aurretik atea jo. Barnean zure zai bainago. Mila esker. Hau abestize, diskuen bertan Eibarko koro gazteagaz. Gabetako plazera eukine ban, eta gaur hemen oso ondo defendiu zuen eskak, zoizonak. Oin joko du abesti bat, bueno, kusko zuen zagoan.
baina ze gauza bitxia gertatu dena. Igo dudan argazkia atsegin duzula, like duzula. Klikatu dut ikusteko zure profila, Zure profila, artista zarela diozu eta mezua zer dio jarraitu nazazu, arren jarraituko zaitxut zu ere. Astea pasadut ikusten jaten duzuna, Jaten duzuna, aurkeztu diguzuzkatua eta amona. Aize mona, Zorion txua zarela, arduratxua, bai jauna. munduko arazo guztien erantzuna. Zaretan daude, saltzen, aldearen truke, saltzen, arima galduak, eizatzen. Zer duzunik ez dudana, duzuna da nahi dudana, diruak du emana, ospea eta fama. Zarean celebritiak, erakusle joan ikusgai, plastikozko bizitzak denak dituzu salgai, zu Zaretan daude, saltzen, azlearen truke, saltzen, arima galduak, erdutik gabe eizatzen. Zer duzunik ez dudana, duzuna da nahi dudana, diruak du emana, ospea eta fama. Zarean celebritiak, erakusle joan ikusgai, plastikozko bizitzak denak dituzu salgai. Turuti honarte ekarri eta gero astu emintxia. Zuzenekoan geuzen, ezka? Vale. Boko guen kanta bat, nietzako berrogei aldiz oso gogorra izen da. Izen zan, ze nire kasuen bakardadien, igaro dut gehien bat berrogei aldi hori. Eta irakasle bezala, nengoen ikaslik egin taulan ez da klasik ematen interroidez, eta zo den supergaieta, zo den, ez da, nerabiek eta lan, 15 urte gazoak egun guztiek gurasoak asetzen egon biharra, unertzen dut, ez da, gogorra elik edala, behan, eraberien, komentan nintzen hori animetako, zelako sortiedekin ez da, gurasoak hor dekizela, gurasoak besarkatzeko, maite da bezala esateko, ez da, eta eurek dekila hori aukerie aprobetxetako, ez da, eta horren inguruen doia besti hau. Ezin eskutatu, bilotzak baietz badio, baina nola bizi zaitezke hola,
ez damu ezadio. Bezarkada virtualek ez dute berdin balio. Amaitan nahi arreba, hor baduzu zaiozu. Zaindu aizuzu maite duzuna, zoazta ezaiozu. Zuretzat ditut maitia milaka musu, eman nahi bai dizkizu. Zaindu aizuzu maite duzuna, zoazta ezaiozu. Zuretzat dira maitia gorde ditzazu. Agian azkenengo aldia dagurrezateko, irribarre baten lastanak zendatu dezakela dio. Aldetuko dira hainbat, ohitura eta usadio, baina jakin zazu hemen hauzula, behar duzunerako hobeto. zaindu aizuzu maite duzuna, zoazta ezaiozu. Zuretzat ditut maitia milaka musu, eman nahi bai dizkizu. Zaindu aizuzu maite duzuna, zoazta ezaiozu. Zuretzat dira maitia gorde ditzazu. Zaindu aizuzu Maite duzuna, zoazta ezaiozu. Zaindu aizuzu maite duzuna, zoazta ezaiozu. ez da horren zaila, Aizuzu maite duzuna, zaiatzen bazara, zu joan da ez zaiozu. Zaiozu, zaiozu, ez zaiozu. Zaiozu, aize duzula. Ez zaiozu, ez zaiozu. Ez zaiozu. Mila esker. Bueno. Beste abestitxu bat jokot oin eurekaz. Hau izango da azkenengo kantu joko duguna. Abesti hau idatzen ebanien goratzen azkenti, nien guruko jente bat ez be oso agitxute egon zala, ez da, Nikolako abesti bat idazti. Ez da gozo goze normala, baina eske egoeri ez da normala. Eta nik uste momentu ala bizeri asukre pixkat imintzeko, ez da? Gure irribarrea zapi baten azpian, baina itxaropena arnasten du atzean. Auzoz auzo, herririk herri, pausoz pauso, aurrerantz beti, gazigeza, baita bizitza, kolorean hitza. Dastatu bizitza, Mila zapore zure zai daude. bihotza. Ta mingotxa badago bota jozu asuke pixka. Botata bota, botata bota, botata bota, azukrea, errezia da saltza. Bertzetan eta
etxetako txosnetan. Gozo, gozo, lastan nazazu, musuz, musu, hanengo zaitxut, mazta, mazta, gure altxorrak, nire ahoa. Dastatu bizitza, Mila zapore zure zaidaude. zabaldu bihotza. Ta mingotxa badago bota jozu axuke pixka. Bota, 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 Bota ta bota axukea atera kalera. Mundua jatera. Prest, bat betastatu. bizitza, Mila zapore zure zaidaude. zabaldu bihotza. Etorri nerekin zeren zaizaude. Mila zapore zure zaidaude. Ta mingotxa bat dago bota jozu. Azuker pixkat. Bota ta bota, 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 bota ta bota. Bueno, horrezkerrean, segidu. Bota ta bota, bota ta bota, bota ta bota, bota ta bota. Hor txalokazute, itxaso irusta, hau txean, txalo bura mesedez. Bota ta bota, bota ta bota, nagore berma solomen, bota ta bota. Irene guren, eure diez naz, mieska geneskak, Zuri. placer bat. Hasta arte! Zerrik asko. Zerrik asko. Zesola egizia benetan. Gente gaztiega zinguratute egotie. Ni nao generazio baten nun, ja, ez dute zulertzen honeko gehi urteko jenti ez da. Euren gustoak eta euren komunik eta komodue eta honek eusek ez da. Baina zola egizia da, lagun moduen bizitzi eurekaz horrek ustek. Bueno, besta besti bat gure jo bakarrik, ze... Ni plateruenan askotan etorren azona baskaltzera batez be, eta kontzertuak ikustera be bai. Eta kriston peni dekot, ez da... Euskaldunek guztien jako asko bi gauze. Gara nahiko utopikoak. Eta ganera guztien jako asko epiki, ez da? Eta epika horretan eta utopia horretan, utopia horrek eta epika horrek sortu deuz Plateruna moduko lekuek, edo Kafe Antzokia moduko lekuek, edo Durango Kasoka, edo Ahotsenea, ez da? Epika horrek bizi indeu euskerie bizirauti eta gure kulturie bizirauti, ez da? Eta 21. menderak eta lege gara, eta honino biziri gauz. Eta konfinezkoenien Jon Maiagaz berbasko itxen eban. Eta Jonek eta bizok bezetan genuen konfinamendu honetatik beste mundu bat eraikitzeko aukera bat zegoela, ez da. Errautxetatik mundu herri bat eraikitzea. Altxa gora burua, begiratu zerura,
galdu gaitezen, aintzinako ametxen liluran, mila unibertso daude, denetan omen gaude, nun baitagian, akats berdinak heinez dituzte, ez nagaitezen, agortzen ari zaigu denbora, sustraietatik, azten da enborra. Hartzazu behar duzuna, baina zaindu ama natura. Ametsak baitira berdinak, ideia eta kultura ezberdinak, baina planeta bakarra. Mendi eta ibaiak, itxasota hondartzak, eta hauetan bizi diren animaliak, errespetatu denak, ez soilik izakiak, paradisu hau, baitagu guztiona berria, beste mundu bat, errautsetatik eraikitzea, gure eskuetan dago aldatzea. Hartzazu behar duzuna, baina zaindu ama natura. Ametsak baitira berdinak, ideia eta kultura ezberdinak, baina planeta bakarra. Zaindu behar duguna. Hartzazu behar duzuna, eta zaindu ama natura. Ametsak baitira berdinak, ideia eta kultura ezberdinak, baina planeta bakarra. Hartzazu behar duzuna, eta zaindu ama natura. Ametsak baitira berdinak, ideia eta kultura ezberdinak, baina planeta bakarra. Baina planeta bakarra. Gora Durangoko azoka, gora Otxenea, gora Plateruena, aurreta gole! Mi esker guztioi hemen izatearen. Gelditu egin zitzaigun bihotza. Une batez, geldi, itxu, mutu, gor. Ez egoera honetan egongo ginenik ez honegatik ez behintzat. Ez, egia esan ez, txate inoz buruti pasau.
gehiago ez entzuteko, ez ikusteko, ez irakurtzeko ikara sartu zitzaigun. Eta pandemiak harrapatu dau, regulatu gabeko sektore bat, eta orduen destrozatu dau. Ezin kantatzeko, ezin antzesteko, ezin idazteko kezka gorputz osoan zabaldu. Izakite surrealista errango nuke inoiz ez genuen imaginatzen, olako egoera bat biziko genunik. Aurtengo azokatik gehien kostetan dabilena da ziurgabetasun itzela dekogule. Ez dago ezer ziurrik. Gauza batzutan ataskatu xamar gabiltza, ez? Igual aurreratu nahi duzu, baina estenatoki desberdinak baloratu, A plana, B plana, C plana, eta agian ez da batek ez du balioko. Orduan, ez dakigu neurtzen, zenbat bidalketa beharko duguz? Eta jendea ekitaldiera etorriko da? Zerk, zenbat produktu ekarriko deusku ez azokan saltzeko? Webgunearen helburua hasieran erabiltzaileari laguntza ematea zen, eta azkenean orain webgunea euskarri nagusi bihurtu da, ez? Aurtengo Durangon espero dut egotea, lanean landako gunean, Hautseneako aurkezpenetan eta gozatzen. Hitz bakar baten esango neuke desberdina. Hortengo azoka irudikatzen dut dakidanetik landakoko espazio hori bizka bat biltegi bat bihurtuko dela, ez da, aurkezpen batzuk eta gongo direla, baina dana oso publiko murritzarekin, beraz azokaren ezaugarri bat dan jendetza hori, elkargune hori ez da egongo, eta hori azokaren oso puntu garrantzitsua da niretzako, eta ez bakarrik pote batzuk hartzeko. Inork irudika ezin dezakeen modukoa izango dela. Besteak beste oso zaila delako mundua digitalean gertatzen denari irudi zehatz bat ematea, ez? Oso gauza gaseosoa da. Baina beste alde batetik uste dut ezinbestekoa dela azoka nolabait presente mantentzea. Eta presente mantentzea Durangon. Aurten, pandemiaren poderioz, eta pentsatzeut aurrea begira, hori segituko duela, Durango azoka herri guzietan. Eta pentsatu behar dugu orain dela 50 urte ezen azokarik. Eta hasieran baziren 4 maila, 2 diskoekin eta beste 2 liburuekin. Eta beitu zer den orain. Baina egongo da beste azoka mota bat, virtuala. Zaila izango dela funtzionatzea, fisikoak funtzionatzen den moduen, azkenien ez dakit oso bizterala da azoka. Jende ohituta dago online erostera eta kontrako dioena. Dauela, eta indartzu erantzungo dauela gainera. Baina jende animatzen den, esfortzu hori egitera, guk eskertuko dugu. Eta... hauxe. Eta batean, taupada bat, taupada. Eta gero bigarrena, hirugarrena, laugarrena, taupada. Epe motzean birtualtasuna mantenduko dela. Eta onlineko salmenta eta olako
formatuak beharko ditugula. Mundu digitala etorri da eta gelditzeko hori denek esaten dute, kasi mantra bat bihurtu da, baina uste dut egia dela. Garrantzitsua da, alegintxo bat egiten gabiz, oraindik erabaki gabe ere, zelan zabaldu ere, gure ekitarau mota bat ere Euskal Herritxik. Baina nik uste kulturak behar duela plaza. Sentitu egin dugu, zer pentsatua eman digu eta ekitera garamatza. Orain argiago dakigu zer maite dugun, zer ematen digun plazera, indarra eta izatea. Jendeari eskatuko nioke aurten, azoka parte hartu eta erosteko. Taupada, bihotza, sorkuntza. Durangoko azoka bizirik dago. Taupada, gorputza, bizitza. Aurten Durango zure etxera joango da. Baina datorren urtean itzuli, Datorren urtean berriz egongo gara. Taupada, jendea, kultura. Sentitzea esentziala da, eta sentitzeko eta ondo sentitzeko praktikatu egin behar da. Hasi etorri gurekin azoka digitalera, praktika dezagun eta gora bizitza. Aurten Durangoko azoka online da. Sartu webgunean, erosi eta jaso etxean zure eskaria. Abenduaren 4tik 8 Durangoko azoka, euskal kulturaren denda virtual erraldoia. Honek beste iragarki bat izan behar zuen piano musika tristearekin. Birtopaketen bilduma polita, edo dena ederto joango dela dioen mezu txepela. Baina benetan, kosta egiten zaigu hori esatea, ia zuri sinistea bezain beste. Izan ere, BPGA behera zorra gora kurbareagotuz doala baino ez dugu entzuten, eta more emateko nahia sortzen da. Baina jende askok ez etxitzea erabaki du. Eta horiek, munduan geroz eta bakartuago gaudenean, eskuzabaltasunaren indize gordina igoarazten dute. Eta ezegonkortasuna gorabera, etorkizuneko ziurgabetasun tasa apurtzen dute. Eta zenbakiak baino ez direla xola dirudienean, lurrarekiko adeitasun indizearen alde egiten dute. Beraz, ez dizugu esango dena ederto aterako denik, baina bai ekintza bakoitza, txikia iruditu arren, kontuan hartzekoa dela konbentziturik gaudela. BBK, kontuan izan dezagun. Gelditu egin zitzaigun bihotza. Une batez, geldi, itxu, mutu, gor. Ez egoera honetan egongo ginenik ez honegatik ez behintzat. Ez egia esan ez, entxate inoz buruti pasau. Gehiago ez entzuteko, ez ikusteko, ez irakurtzeko ikara sartu zitzaigun. Eta pandemiak harrapatu dau, regulatu gabeko sektore bat, eta orduen destrozatu dau. Ezin kantatzeko, ezin antzesteko, ezin idazteko kezka gorputz osoan zabaldu. Izakite surrealista errango nuke inoiz ez genuen imaginatzen, olako egoera bat biziko genunik.
Aurtengo azokatik gehien kostetan dabilena da ziurgabetasun itzela dekogule. Ez dago ezer ziurrik. Gauza batzutan ataskatu xamar gabiltza, ez? Igual aurreratu nahi duzu, baina estenatoki desberdinak baloratu, A plana, B plana, C plana, eta agian ez da batek ez du balioko. Orduan, ez dakigu neurtzen, zenbat bidalketa beharko duguz. Eta jendea ekitaldiera etorriko da? Zerk, zenbat produktu ekarriko deusku ez azokan saltzeko? Webunearen helburua hasieran erabiltzaileari laguntza ematea zen, eta azkenean orain webunea euskarri nagusi bihurtu da, ez? Aurtengo Durangon espero dut egotea lanean landako gunean, Hautseneako aurkezpenetan eta gozatzen. Hitz bakar baten esango neuke desberdina. Hortengo azoka irudikatzen dut dakidanetik landakoko espazio hori pixka bat biltegi bat bihurtuko dela, ez da, aurkezpen batzuk eta gongo direla, baina dana oso publiko murritzarekin, beraz azokaren ezaugarri bat dan jendetza hori, elkargune hori ez da egongo, eta hori azokaren oso puntu garrantzitsua da niretzako, eta ez bakarrik pote batzuk hartzeko. Inork irudika ezin dezakeen modukoa izango dela. Besteak beste oso zaila delako mundua digitalean gertatzen denari irudi zehatz bat ematea, ez? Oso gauza gaseosoa da. Baina beste alde batetik uste dut ezinbestekoa dela azoka nolabait presente mantentzea. Eta presente mantentzea Durangon. Aurten, pandemiaren poderioz, eta pentsatzut aurrea begira, hori segituko duela, Durango azoka herri guzietan. Eta pentsatu behar dugu orain dela 50 urte ezen azokarik. Eta hasieran baziren 4 maila, 2 diskoekin eta beste 2 liburuekin. Eta beitu zer den orain. Baina egongo da beste azoka mota bat, virtuala. Zaila izango dela funtzionatzea, fisikoak funtzionatzen den moduen, azkenien ez dakit oso bizterala da azoka. Jende ohituta dago online erostera, eta kontrako dioenak ez horretan ari da. Jendeak erantzungo dauela, eta indartzu erantzungo dauela gainera. Baina jende animatzen den, esfortzu hori egitera, guk eskertuko dugu. Eta... hauxe. Eta batean, taupada bat, taupada. Eta gero bigarrena, hirugarrena, laugarrena, taupada, taupada, taupada. Epe motzean birtualtasuna mantenduko dela. Eta onlineko salmenta eta olako formatuak beharko ditugula. Mundu digitala etorri da eta gelditzeko hori denek esaten dute, kasi mantra bat bihurtu da, baina uste dut egia dela. Garrantzitsua da, alegintxo bat egiten gabiz, oraindik erabaki gabe ere, zelan zabaldu ere, gure ekitarau mota bat ere Euskal Herritxik. Baina nik uste kulturak behar duela plaza. Sentitu egin dugu, zer pentsatua eman digu eta ekitera garamatza. Orain argiago dakigu zer maite dugun, zer ematen digun plazera, indarra eta izatea. Jendeari eskatuko nioke aurten, azoka parte hartu eta erosteko. Taupada, bihotza, sorkuntza. Durangoko azoka bizirik dago. Taupada, gorputza, bizitza. Aurten Durango zure etxera joango da. Baina datorren urtean itzuli, Datorren urtean berriz egongo gara. Taupada, jendea, kultura. Sentitzea esentziala da, eta sentitzeko eta ondo sentitzeko praktikatu egin behar da.
Así que etorri gurekin azoka digitalera praktika dezagun eta gora bizitza. Aurten Durangoko azoka online da. Sartu webgunean, erosi eta jaso etxean zure eskaria. Abenduaren 4tik 8ra, Durangoko azoka, euskal kulturaren denda virtual erraldoia. Honek beste iragarki bat izan behar zuen piano musika tristearekin. Birtopaketen bilduma polita, edo dena ederto joango dela dioen mezu txepela. Baina benetan, kosta egiten zaigu hori esatea. Ia zuri sinistea bezain beste. Izan ere, BPGa behera zorra gora kurbareagotuz doala baino ez dugu entzuten, eta more emateko nahia sortzen da. Baina jende askok ez etxitzea erabaki du. Eta horiek, munduan geroz eta bakartuago gaudenean, eskuzabaltasunaren indize gordina igoarazten dute. Eta ezegonkortasuna gorabera, etorkizuneko ziurgabetasun tasa apurtzen dute. Eta zenbakiak baino ez direla xola dirudienean, lurrarekiko adeitasun indizearen alde egiten dute. Beraz, ez dizugu esango dena ederto aterako denik, baina bai ekintza bakoitza, txikia iruditu arren, kontuan hartzekoa dela konbentziturik gaudela. BBK, kontuan izan dezagun. Une batez, gelditu egin zitzaigun bihotza. Une batez, geldi, itxu, mutu, gor. Ez egoera honetan egongo ginenik ez honegatik ez behintzat. Ez, egia esan ez, txate inoz buruti pasau. Gehiago ez entzuteko, ez ikusteko, ez irakurtzeko ikara sartu zitzaigun. Eta pandemiak harrapatu dau, regulatu gabeko sektore bat, eta orduen destrozatu dau. Ezin kantatzeko, ezin jantzesteko, ezin idazteko kezka gorputz osoan zabaldu. Izakite surrealista errango nuke inoiz ez genune imaginatzen, olako egoera bat biziko genunik. Aurtengo azokatik gehien kostetan dabilena da ziurgabetasun itzela dekogule. Ez dago ezer ziurrik. Gauza batzutan ataskatu xamar gabiltza, ez? Igual aurreratu nahi duzu, baina estenatoki desberdinak baloratu, A plana, B plana, C plana, eta agian ez da batek ez du balioko. Orduan, ez dakigu neurtzen, zenbat bidalketa beharko dugu. Eta jendea ekitaldiera etorriko da? Zerk, zenbat produktu ekarriko deusku ez azokan saltzeko? Webgunearen helburua hasieran erabiltzaileari laguntza ematea zen, eta azkenean orain webgunea euskarri nagusi bihurtu da, ez? Aurtengo Durangon espero dut egotea
lanean landako gunean, Ahotseneako aurkezpenetan eta gozatzen. Hitz bakar baten esango neuke desberdina. Aurtengo azoka irudikatzen dut dakidanetik landakoko espazio hori pixka bat biltegi bat bihurtuko dela, ez da, aurkezpen batzuk eta gongo direla, baina dana oso publiko morritzarekin, beraz, azokaren ezaugarri bat dan jendetza hori, elkargune hori ez da egongo, eta hori azokaren oso puntu garrantzitsua da niretzako, eta ez bakarrik pote batzuk hartzeko. Inork irudika ezin dezakeen modukoa izango dela. Besteak beste oso zaila delako mundua digitalean gertatzen denari irudi zehatz bat ematea, ez? Oso gauza gaseosoa da. Baina beste alde batetik uste dut ezinbestekoa dela azoka nolabait presente mantentzea. Eta presente mantentzea Durangon. Aurten, pandemiaren poderio, eta pentsatzen dut aurrea begira, hori segituko duela, Durango azoka herri guzietan. Eta pentsatu behar dugu orain dela 50 urte ezen azokarik. Eta hasieran baziren 4 maila, 2 diskoekin eta beste 2 liburuekin. Eta beitu zer den orain. Baina egongo da beste azoka mota bat, virtuala. Zaila izango dela fisikoak funtzionatzen den moduen, azkenien ez dakit oso bizterala da azoka. Jende ohituta dago online erostera, eta kontrakoa dioenak ez horretan ari da. Jendeak erantzungo dauela, eta indartzu erantzungo dauela gainera. Baina jende animatzen den, esfortzu hori egitera, guk eskertuko dugu. Eta... Etapa batean, taupada bat, taupada. Eta gero bigarrena, hirugarrena, laugarrena, taupada. Epe motzean birtualtasuna mantenduko dela. Eta onlineko salmenta, eta formatuak beharko ditugula. Mundu digitala etorri da eta gelditzeko hori denek esaten dute, kasi mantra bat bihurtu da, baina uste dut egia dela. Garrantzitsua da, alegintxo bat egiten gabiz, oraindik erabaki gabe ere, zelan zabaldu ere, gure ekitarau mota bat ere Euskal Herritxik. Baina nik uste kulturak behar duela plaza. Sentitu egin dugu, zer pentsatua eman digu eta ekitera garamatza. Orain argiago dakigu zer maite dugun, zer ematen digun plazera, indarra eta izatea. Jendeari eskatuko nioke aurten, azoka parte hartu eta erosteko. Taupada, bihotza, sorkuntza. Durangoko azoka bizirik dago. Taupada, gorputza, bizitza. Aurten Durango zure etxera joango da. Baina datorren urtean itzuli, Datorren urtean berriz egongo gara. Taupada, jendea, kultura. Sentitzea esentziala da, eta sentitzeko eta ondo sentitzeko praktikatu egin behar da. Hasi etorri gurekin azoka digitalera praktika dezagun eta gora bizitza. Aurten Durangoko azoka online da. Sartu webgunean, erosi eta jaso etxean zure eskaria. Abenduaren 4tik 8ra, Durangoko azoka, euskal kulturaren denda virtual erraldoia. Honek beste iragarki bat izan behar zuen piano musika tristearekin. Birtopaketen bilduma polita, edo dena ederto joango dela dioen mezu txepela. Baina benetan, kosta egiten zaigu hori esatea.
ia zuri sinistea bezain beste. Izan ere, BPGA behera zorra gora kurbareagotuz doala baino ez dugu entzuten, eta more emateko nahia sortzen da. Baina jende askok ez etxitzea erabaki du. Eta horiek, munduan geroz eta bakartuago gaudenean, eskuzabaltasunaren indize gordina igoarazten dute. Eta ezegonkortasuna gorabera, etorkizuneko ziurgabetasun tasa apurtzen dute. Eta zenbakiak baino ez direla xola dirudienean, lurrarekiko adeitasun indizearen alde egiten dute. Beraz, ez dizugu esango dena edertu aterako denik, baina bai ekintza bakoitza, txikia iruditu arren, kontuan hartzekoa dela konbentziturik gaudela. BBK, kontuan izan dezagun. Une batez, gelditu egin zitzaigun bihotza. Une batez, geldi, itxu, mutu, gor. Ez egoera honetan egongo ginenik ez honegatik ez behintzat. Ez, egia esan ez, txate inoz buruti pasau. Gehiago ez entzuteko, ez ikusteko, ez irakurtzeko ikara sartu zitzaigun. Eta pandemiak harrapatu dau, regulatu gabeko sektore bat, eta orduen destrozatu dau. Ezin kantatzeko, ezin jantzesteko, ezin idazteko kezka gorputz osoan zabaldu. Izakite surrealista errango nuke inoiz ez genuen imaginatzen, olako egoera bat biziko genunik. Aurtengo azokatik gehien kostetan dabilena da ziurgabetasun itzela dekogule. Ez dago ezer ziurrik. Gauza batzutan ataskatu xamar gabiltza, ez? Igual aurreratu nahi duzu, baina estenatoki desberdinak baloratu, A plana, B plana, C plana, eta agian ez da batek ez du balioko. Orduan, ez dakigu neurtzen, zenbat bidalketa beharko dugu. Eta jendea ekitaldiera etorriko da? Zerk, zenbat produktu ekarriko deusku ez azokan saltzeko? Webgunearen helburua hasieran erabiltzaileari laguntza ematea zen, eta azkenean orain webgunea euskarri nagusi bihurtu da, ez? Aurtengo Durangon espero dut egotea lanean landako gunean, Hautseneako aurkezpenetan eta gozatzen. Hitz bakar baten esango neuke desberdina
Hortengo azoka irudikatzen dut dakidanetik landakoko espazio hori bizka bat biltegi bat bihurtuko dela, ez da, aurkezpen batzuk eta gongo direla, baina dana oso publiko morritzarekin, beraz, azokaren ezaugarri bat dan jendetza hori, elkargune hori ez da egongo, eta hori azokaren oso puntu garrantzitsua da niretzako, eta ez bakarrik pote batzuk hartzeko. Inork irudika ezin dezakeen modukoa izango dela. Besteak beste oso zaila delako mundua digitalean gertatzen denari irudi zehatz bat ematea, ez? Oso gauza gaseosoa da. Baina beste alde batetik uste dut ezinbestekoa dela azoka nolabait presente mantentzea. Eta presente mantentzea Durangon. Aurten, pandemiaren poderio, pentsatzen dut aurrea begira, hori segituko duela, Durango azoka herri guzietan. Eta pentsatu behar dugu orain dela 50 urte ezen azokarik. Eta hasieran baziren 4 maila, 2 diskoekin eta beste 2 liburuekin. Eta beitu zer den orain. Baina egongo da beste azoka mota bat, virtuala. Zaila izango dela fisikoak funtzionatzen den moduen, azkenien ez dakit oso bizterala da azoka. Jende ohituta dago online erostera, eta kontrakoa dioenak ez horretan ari da. Jendeak erantzungo dauela, eta indartzu erantzungo dauela gainera. Baina jende animatzen den, esfortzu hori egitera, guk eskertuko dugu. Eta... Etapa batean, taupada bat, taupada. Eta gero bigarrena, 3., 4., taupada. Epe motzean birtualtasuna mantenduko dela. Eta onlineko salmenta eta olako formatuak beharko ditugula. Mundu digitala etorri da eta gelditzeko hori denek esaten dute, kasi mantra bat bihurtu da, baina uste dut egia dela. Garrantzitsua da, alegintxo bat egiten gabiz, oraindik erabaki gabe ere, zelan zabaldu ere, gure ekitarau mota bat ere Euskal Herritxik. Baina nik uste kulturak behar duela plaza. Sentitu egin dugu, zer pentsatua eman digu eta ekitera garamatza. Orain argiago dakigu zer maite dugun, zer ematen digun plazera, indarra eta izatea. Jendeari eskatuko nioke aurten, azoka parte hartu eta erosteko. Taupada, bihotza, sorkuntza. Durangoko azoka bizirik dago. Taupada, gorputza, bizitza. Aurten Durango zure etxera joango da. Baina datorren urtean itzuli, Datorren urtean berriz egongo gara. Taupada, jendea, kultura. Sentitzea esentziala da, eta sentitzeko eta ondo sentitzeko praktikatu egin behar da. Hasi etorri gurekin azoka digitalera praktika dezagun eta gora bizitza. Aurten Durangoko azoka online da. Sartu webgunean, erosi eta jaso etxean zure eskaria. Abenduaren 4tik 8 Durangoko azoka, euskal kulturaren denda virtual erraldoia. Honek beste iragarki bat izan behar zuen piano musika tristearekin. Birtopaketen bilduma polita, edo dena ederto joango dela dioen mezu txepela. Baina benetan, kosta egiten zaigu hori esatea, ia zuri sinistea bezain beste. Izan ere, BPGa behera zorra gora kurbareagotuz doala baino ez dugu entzuten, eta more emateko nahia sortzen da. Baina jende askok ez etxitzea erabaki du. Eta horiek, munduan geroz eta bakartuago gaudenean, eskuzabaltasunaren indize gordina igoarazten dute.
Eta ezegonkortasuna gorabera, etorkizuneko ziurgabetasun tasa apurtzen dute. Eta zenbakiak baino ez direla xola dirudienean, lurrarekiko adeitasun indizearen alde egiten dute. Beraz, ez dizugu esango dena edertu aterako denik, baina bai ekintza bakoitza, txikia iruditu arren, kontuan hartzekoa dela konbentziturik gaudela. BBK, kontuan izan dezagun. Aurrera. Arratzalde ondan hori, eskerrik asko plateruenera hurbiltzeagatik eta eskerrik asko etxetik jarraitzen nahi zareten hori ere. Hemen gaude Durangoko azokaren 55. edizio hontan eta plateruena bilakatu da Ahotsenearen plaza aurten eta hurrengo kontzertua Ali eta Manes Pagola dira. Bertso musikatuak izeneko diskoarekin zatozte, okerrez banago, 7 piezaz osatua dagoena, eta Eli uste duzu arduratu zarela bertsoak idazteaz, baten bat uste dute bat-batekoa, baina beste guztiak idatziak, eta zu berriz musikaz, ezta? Konta igustu pixka bat nola izan den elkarlana, nebarre bazarete, sormen prozesuan nola moldatu zareten elkarrekin? Egia esan, konfinamentu bete-betean harrapatu gintun, etxe Berlinean konfinatu ginen, eta, egia esan, jolas bezala bizi izan genula hasiera behintzat, ez genulako hain argi CD bat nahi genula, diska bat nahi genula atea, baizik eta hasiera batean, denbora pasa zen, eta horrela baliatu genuen gero, kantak gehitzen juntzian, eta bai ikusi genuen, disko bat ateatzeko baina lan geneukala. Oso ondo, jolastea oinarrizkoa baita, ezta? Sortzeko orduan, oso ondo. Besterik gabe, gozatu ezazuela, eta nahi duenak eskuragarri du Durangoko azokako dendan musikatuak. Eskerrik asko. Auskalo nunta noizko laguna gurgarri, zuretzako propio amar bertxo jarri, azalduz diru goxe kontsumo egarri, gure bizimo
Ikusiz baliotsu jotzen diren gauzak, askok emango luke aspaldi galdutzak. Orain artean bizi duguna mundutzat, non diren harremanak bezala gorputzak, normatibizatuak azaleko hutsak, kontsumo azkarreko produkzio hutsak. Herri txikiak ezin berriz populatu, atmosferako zono geruza zulatu, hamaika poluzio ezin kontrolatu, bidasoa aldeko migrante olatu, sistemaren baitako andre inmolatu, bakar bat ere ez da kasu isolatu. Ez gugandik harago doan oi hartzunik, ez kontu ezaguna egin ez zaizunik, ez dut espero bertso hauei erantzunik, ez da zeure burua zuri dezazunik, jakin gabe baduzun erantzunkizunik, dagoenaren berri eman nahi nizunik, ez dut espero bertso hauei erantzunik, ez da zeure burua zuri dezazunik, jakin gabe baduzun erantzunkizunik, dagoenaren berri eman nahi nizunik. Bueno, arratsaldeon Durango, esan bezala Manex eta Eli Pagolagea. Ereñozutik gatoz eta, aurten atera dugun disko hau, lehenengo diskoa elkarrekin, ez dakigu jarraipenik izango duen edo ez, baina ilusioa handiz gatoz, hau aurkeztea. Eta, aipatzekoak, esan bezala, letrak nereak dira, musika guztia Manexena da, bai basea edo entzuten den kanpokori elektronikoki sortu du, eta gainetik dauden instrumentu guztiak ere beak grabatuak dira, kanta bakoitzean, Manexzuk erabakiko duzu, zein joko duzun, eta horrela. Hori bai, egia da, lagin batzuk dira, diskoa luzeago zenez, eta nahi genunez kanta desberdinen, ataltxo batzuk edo ekarri, ia gehienak laburtu inditugu. Ez dut uste inor kontatzen egongo zenik, baina aurrekoan 10 bertso zian eta 8 kantatu ditugu adibidez. Eta horrela da ia denekin, baina lagin bat. Bale, urrengo kantan izena bertso kumbia. Gatoz kumbia honekin, dena desberdinez izan arren, berez ezer ez da berdin, fida zaitezte gurekin, ta bestela proba egin, munduan kaskora ipinin, leike ezer gutxirekin, fida zaitezte gurekin, ta bestela proba egin, kontrara maina asko behar da, ezer alatu ez dedin. Gora begiratuta araian onden aia, desberdin nola izango da, berdina badu lehen gaia, erabat lotzen esaia, zentzua eta esan naia, palindromoak bihurtu arte, abstrakturako bidaia, erabat lotzen esaia, zentzua eta esan naia, perspektibetan bidimensional jokatzen bagabiltzaia. Jaiak batean ana eta mama, anana bat jaten da bitz,
Gitarratik deusetzen irtengo edade ona ezpalitz, irakurri alderantziz, kontraren alderantziz. Alu hauxe sexua ulada, atzeko zaurrera jarriz, irakurri alderantziz, kontraren alderantziz. Ez dizueke hau kontatuko, zurrumurruz nastu baniz. Ez dakit mongi mukertu alden honek zer zuen latzea, hiltzen piztiak mai bezelaxe, gerezi eta patxean. Itzatien jolasean, izatien kolasean, ezer berririk ikasian la, desanen begiratzean. Izatien jolasean, itzatien kolasean, ezer berririk ikusian la, kokaleku zaldatzean. Eskutan egin diteztan da, espero ziteken egia esan da, beraz nagon bezala muturrera joan da, tximetatik tiraka nora ezak janda, lehenago beste batzuk egongo ziran ba. Zer esan nahi luketen jakiteke ongi, hitzetara eraman gabeen hilobi, listua barren erantzitzultzen zait lodi, bisor balda makurtu bibegi erori, niote ispilura datorkidan hori. Gogoa erabat jandidanean larrak, zalantzak dira bistan ditudan bakarrak, zerkekarri nau honan ere barnegarrak, utzikeria kontra egiteko harrak, edo espektatibei erantzun beharrak. Klisken, baitan mundu bat dago irekita isten, utopiara ere ez dena iristen, ondorio zer nabil su txikiak pizten, bizi behar honetan ez badut sinisten. Zenbat hasitako lan, zenbat paper zimur, nireak diren ere nengoke ziur, bertan dauden ideia abstraktu aixur, behar baino lehen
zunen beldu. Naiz inoiz guztia beltzik usteak tenta, argilun ugari badan hemenka, hobe gertatzen ari denaz eskarmenta, erlatibizatuta aztu noiz behinka, lehenago beste batzuk biziraun zuten ta. Urrengoa Urumea izeneko kantua da. Hain zuzen ere, gure lotura errekakin nabarmen xamarra iten zaigu, eta baiara nahi garrantzitsua den errekaik kantatuta dia pixkat. Ez dakat afinatua, orduan, minututxo bat behar dut. Bueno, guk baserri ingo du. Urumea. Mereziu eta berriz ondo afinatuko dut eta jarri. Eta barkamen handiz ez daukatelako afinadorea, beti belarriz nago dituta eta... Nik azalpen bat emango izuet bitartean. Erabilitugun doinu guztiak bertso doinuak dira. Bertsolaritzako datu basetikan atea ditugu eta gure ikutua edo gurera ekarri ditugu. Hala dia danak, nahiz eta batzuk kutsu oso moderno edo izan dezaketen, izate ez doinu zarrak dira, bat izan ezik, bere aurkezpenean esango dizuet. Baina, gainontzeko guztiak behintzat, bertso doinu klasikoak dira. Sortu eta badakin bidea, Donostira jeistea lehenengo idea, patu kapritxosoa ez alde nirea, ze piztia igoko betia diea, patu kapritxosoa ez alde nirea, ia kontra etorri zain.
uxatuko dizki. Euskalduna ez dela garbiena beti, zaborrak esan baietz bizketan baleki. Ez orkatzen marrua urrundik entzun da, ez basurte hotxa ez erlen burrumba, zarata zartalatzak non naitzun batzumba, norrez den harrituko iregana junda. Zarata zartalatzak non naitzun batzumba, hau ez da dezibelian, hau ere inotzun da. Halakon batean afinadore bat erosiko dut, eta holakoak ez dira pasako. Hauntza. Ororen jabea, zu prestigio saltua, hotxez grabea, zu puzuta duena pektoral parea, zu norbanako mertxu martxari gabea. Mundua zuk dakizun erdirik baleki, ignoratu dezazun axola gabeki, beste nitzei zertan biderik ireki, arrazoia zurea baldin bada beti. Platonen aitzuloko itzalei begira, gaudenak esnatzera zatozen apipa, protagonismoa nahi zenuen toripa, ondorengo hitz hauek zuretzako dira. Hauntzak buztana zutik, azpiko zuloa gutxik, sarrezak ongire sudurra, irten ez da gion putzik, irten ez da gion putzik. Lantzea zurekiko feminitatea, da bilguneko totbak bat eramatea, zaintza berlintasuna sororitatea, libre interpretatzeko kapazitatea. Anari Lumigose mursegoko banen, zuzenekoen zale borrokatu omen, gizon feministena non zauzkagun hemen, behin publikoan negar egin baitzenuen.
Formatiboki guapaten baten gizkote, izatera mugatzen zaren gixonkote, baliatu duena aliatu ote, zuretzat diren hitzeko nela diote. Hauntza guztan azutik, azpiko zuloa utxik, sarrezak ongire sudurra, irten ez da gion putzi, irten ez da gion putzi. Genero teorien erdi kontrakoa, kolektiboa aztuta norbanakoa, aztertzea omen da zuretzat gakoa, bakoitza libre baita den bezalakoa. Besoan kazabalik elkarteko mailan, iruzpalau elkartzen zareten garaian, errituala nola elkarren jarraian, gizona gizonekin gizon izan nahian. Zurea da zuzena zuretzako behintzat, ingurukoekiko perspektiba ezak, bidetuta ibili oizaren horrentzat, jarraian datorrena bihotze zuretzat. Hauntza guztan azutik, azpiko zuloa utxik, sarrezak ongire sudurra, irten ez da gion putzik, irten ez da gion putzik. Hauntza guztan azutik, azpiko zuloa utxik, sarrezak ongire sudurra, irten ez da gion putzik, irten ez da gion putzik. Hurrengoa harriak da, azkeneko kanta honekin agurtuko gea. Hau da lehen aipatzen dizuena, ez da euskal doinu bat, doinu latino bat da, baina bertxotara ekarria. Duarrien jakituriak, barne biltzeko denbora euslearen irudiak, marmolaren arrastorik baldukare zuriak, ezin litezke izan ahul bezain urduriak, atzera ezin badira tantarik tanta euriak, puntu konkretu batean eragindako zauriak, lehen eraitxitako ez eraikitako zubiak, ze denbora lerrotara elkartzen gaitugu biak.
Jan zintezken harriak bizkar gainean ze pixu, duen guztiz jakin gabe zoazela dirudizu. Hankazpian harri txintxar molesto bat darabilzu, inor daramazun zama arindu nahiko balizu. Orain alditik iesi etorkizunaren izu, behin gurutzatuta izan ote zintezke berrizu. Baina zubiak erori daitezkela badakizu, ta horrek nahi etzen nuken patxada ematen dizu. Kontrara norbere ahulgunean, posizio egokia aurkitzen zaion unean, oreka manten lezake ito den lur bigunean, edo erabat amildu bere osotasunean. Segurtasunak bihurtu dira seguntasunean, parean nahi baino harri gehiago ditu. Arrakalak agerian geratzen zaizkizunean, berriz kozeko altzara beste baten utxunean. Bueno, honekin mila esker hurbiltzeagatik, esan gure diskoa azokako webgunean bezala hemen irteeran salgai egongo dela, eta hori, mila esker hurbiltzeagatik eta haupa Plateruenean. Gelditu egin zitzaigun bihotza. Une batez, geldi, itxu, mutu, gor. Ez egoera honetan egongo ginenik ez honegatik ez behintzat. Ez egia esan ez, txate inoz buruti pasau. Gehiago ez entzuteko, ez ikusteko, ez
ez irakurtzeko ikara sartu zitzaigun. Eta pandemiak harrapatu dau, regulatu gabeko sektore bat, eta orduen destrozatu dau. Ezin kantatzeko, ezin antzesteko, ezin idazteko kezka gorputz osoan zabaldu. Izakite surrealista errango nuke inoiz ez genune imaginatzen, olako egoera bat biziko genunik. Aurtengo azokatik gehien kostetan dabilena da ziurgabetasun itzela dekogule. Ez dago ezer ziurrik. Gauza batzutan ataskatu xamar gabiltza, ez? Igual aurreratu nahi duzu, baina estenatoki desberdinak baloratu, A plana, B plana, C plana, eta agian ez da batek ez du balioko. Orduan, ez dakigu neurtzen, zenbat bidalketa beharko doguz. Eta jendea ekitaldiera etorriko da? Zerk, zenbat produktu ekarriko deusku ez azokan saltzeko? Webunearen helburua hasieran erabiltzaileari laguntza ematea zen, eta azkenean orain webunea euskarri nagusi bihurtu da, ez? Aurtengo Durangon espero dut egotea lanean landako gunean, Hautseneako aurkezpenetan eta gozatzen. Hitz bakar baten esango neuke desberdina. Hortengo azoka irudikatzen dut dakidanetik landakoko espazio hori bizka bat biltegi bat bihurtuko dela, ez da, aurkezpen batzuk eta gongo direla, baina dana oso publiko murritzarekin, beraz azokaren ezaugarri bat dan jendetza hori, elkargune hori ez da egongo, eta hori azokaren oso puntu garrantzitsua da niretzako, eta ez bakarrik pote batzuk hartzeko. Inork irudika ezin dezakeen modukoa izango dela. Besteak beste oso zaila delako mundua digitalean gertatzen denari irudi zehatz bat ematea, ez? Oso gauza gaseosoa da. Baina beste alde batetik uste dut ezinbestekoa dela azoka nolabait presente mantentzea. Eta presente mantentzea Durangon. Aurten, pandemiaren poderioz, eta pentsatzen dut aurrea begira, hori segituko duela, Durango azoka herri guzietan. Eta pentsatu behar dugu orain dela 50 urte ezen azokarik. Eta hasieran baziren 4 maila, 2 diskoekin eta beste 2 liburuekin. Eta beitu zer den orain. Baina egongo da beste azoka mota bat, virtuala. Zaila izango dela funtzionatzea, fisikoak funtzionatzen daren moduen, azkenien ez dakit oso bizterala da azoka. Jende ohituta dago online erostera, eta kontrako dioenak ez horretan ari da. Jendeak erantzungo dauela, eta indartzu erantzungo dauela gainera. Baina jendea animatzen den, esfortzu hori egitera, guk eskertuko dugu. Eta... hauxe. Eta batean, taupada bat, taupada. Eta gero bigarrena, hirugarrena, laugarrena, taupada, taupada, taupada. Epe motzean birtualtasuna mantenduko dela. Eta onlineko salmenta eta olako formatuak beharko ditugula. Mundu digitala
etorri da eta gelditzeko hori denek esaten dute, kasi mantra bat bihurtu da, baina uste dut egia dela. Garrantzitsua da, alegintxo bat egiten gabiz, oraindik erabaki gabe ere, zelan zabaldu ere, gure ekitarau mota bat ere Euskal Herritxik. Baina nik uste kulturak behar duela plaza. Sentitu egin dugu, zer pentsatua eman digu eta ekitera garamatza. Orain argiago dakigu zer maite dugun, zer ematen digun plazera, indarra eta izatea. Jendeari eskatuko nioke aurten, azoka parte hartu eta erosteko. Taupada, bihotza, sorkuntza. Durangoko azoka bizirik dago. Taupada, gorputza, bizitza. Aurten Durango zure etxera joango da. Baina datorren urtean itzuli, Datorren urtean berriz egongo gara. Taupada, jendea, kultura. Sentitzea esentziala da, eta sentitzeko eta ondo sentitzeko praktikatu egin behar da. Hasi etorri gurekin azoka digitalera, praktika dezagun eta gora bizitza. Aurten Durangoko azoka online da. Sartu webgunean, erosi eta jaso etxean zure eskaria. Abenduaren 4tik 8ra, Durangoko azoka, euskal kulturaren denda virtual erraldoia. Honek beste iragarki bat izan behar zuen piano musika tristearekin. Birtopaketen bilduma polita, edo dena ederto joango dela dioen mezu txepela. Baina benetan, kosta egiten zaigu hori esatea, ia zuri sinistea bezain beste. Izan ere, BPGA behera zorra gora kurbareagotuz doala baino ez dugu entzuten, eta amore emateko nahia sortzen da. Baina jende asko ez etxitzea erabaki du. Eta horiek, munduan geroz eta bakartuago gaudenean, eskuzabaltasunaren indize gordina igoarazten dute. Eta ezegonkortasuna gorabera, etorkizuneko ziurgabetasun tasa apurtzen dute. Eta zenbakiak baino ez direla xola dirudienean, lurrarekiko adeitasun indizearen alde egiten dute. Beraz, ez dizugu esango dena ederto aterako denik, baina bai ekintza bakoitza, txikia iruditu arren, kontuan hartzekoa dela konbentziturik gaudela. BBK, kontuan izan dezagun. Gelditu egin zitzaigun bihotza. Une batez, geldi, itxu, mutu, gor. Ez egoera honetan egongo ginenik ez honegatik ez behintzat. Ez egia esan ez, txate inoz buruti pasau. Gehiago ez entzuteko, ez ikusteko, ez irakurtzeko ikara sartu zitzaigun. Eta pandemiak harrapatu dau, regulatu gabeko sektore bat, eta orduen destrozatu dau. Ezin kantatzeko, ezin jantzesteko, ezin idazteko kezka gorputz osoan zabaldu. Izakite surrealista errango nuke inoiz ez genuen imaginatzen, olako egoera bat biziko genunik.
Aurtengo azokatik gehien kostetan dabilena da ziurgabetasun itzela dekogule. Ez dago ezer ziurrik. Gauza batzutan ataskatu xamar gabiltza, ez? Igual aurreratu nahi duzu, baina estenatoki desberdinak baloratu, A plana, B plana, C plana, eta agian ez da batek ez du balioko. Orduan, ez dakigu neurtzen, zenbat bidalketa beharko dugu. Eta jendea ekitaldiera etorriko da? Zerk, zenbat produktu ekarriko deusku ez azokan saltzeko? Webunearen helburua hasieran erabiltzaileari laguntza ematea zen, eta azkenean orain webunea euskarri nagusi bihurtu da, ez? Aurtengo Durangon espero dut egotea lanean landako gunean, hautseneako aurkezpenetan eta gozatzen. Hitz bakar baten esango neuke desberdina. Hortengo azoka irudikatzen dut dakidanetik landakoko espazio hori bizka bat biltegi bat bihurtuko dela, ez da, aurkezpen batzuk eta gongo direla, baina dana oso publiko murritzarekin, beraz azokaren ezaugarri bat dan jendetza hori, elkargune hori ez da egongo, eta hori azokaren oso puntu garrantzitsua da niretzako, eta ez bakarrik pote batzuk hartzeko. Inork irudika ezin dezakeen modukoa izango dela. Besteak beste oso zaila digitalean gertatzen denari irudi zehatz bat ematea, ez? Oso gauza gaseosoa da. Baina beste alde batetik uste dut ezinbestekoa dela azoka nolabait presente mantentzea. Eta presente mantentzea Durangon. Aurten, pandemiaren poderioz eta pentsatzut aurrea begira, hori segituko duela, Durango azoka herri guztietan. Eta pentsatu behar dugu orain dela 50 urte ezen azokarik. Eta hasieran baziren 4 maila, 2 diskoekin eta beste 2 liburuekin. Eta baitu zer den orain. Baina egongo da beste azoka mota bat, virtuala. Zaila izango dela fisikoak funtzionatzen den moduen, azkenien ez dakit oso bizterala da azoka. Jende ohituta dago online erostera, eta kontrako dioenak ez horretan ari da. Jendeak erantzungo dauela, eta indartzu erantzungo dauela gainera. Baina jendea animatzen den, esfortzu hori egitera, guk eskertuko dugu. Eta... Etapa batean, taupada bat, taupada. Eta gero bigarrena, 3., 4., taupada. Epe motzean birtualtasuna mantenduko dela. Eta onlineko salmenta eta olako formatuak beharko ditugula. Mundu digitala etorri da eta gelditzeko hori denek esaten dute, kasi mantra bat bihurtu da, baina uste dut egia dela. Garrantzitsua da, alegintxo bat egiten gabiz, oraindik erabaki gabe ere, zelan zabaldu ere, gure ekitarau mota bat ere Euskal Herritxik. Baina nik uste kulturak behar duela plaza. Sentitu egin dugu, zer pentsatua eman digu eta ekitera garamatza. Orain argiago dakigu zer maite dugun, zer ematen digun plazera, indarra eta izatea. Jendeari eskatuko nioke aurten, azoka parte hartu eta erosteko. Taupada, bihotza, sorkuntza. Durangoko azoka bizirik dago. Taupada, gorputza, bizitza. Aurten Durango zure etxera joango da. Baina datorren urtean itzuli, Datorren urtean berriz egongo gara. Taupada, jendea, kultura. Sentitzea esentziala da, eta sentitzeko eta ondo sentitzeko praktikatu egin behar da.
Así que etorri gurekin azoka digitalera praktika dezagun eta gora bizitza. Aurten Durangoko azoka online da. Sartu webgunean, erosi eta jaso etxean zure eskaria. Abenduaren 4tik 8ra, Durangoko azoka, euskal kulturaren denda virtual erraldoia. Honek beste iragarki bat izan behar zuen piano musika tristearekin. Birtopaketen bilduma polita, edo dena ederto joango dela dioen mezu txepela. Baina benetan, kosta egiten zaigu hori esatea, ia zuri sinistea bezain beste. Izan ere, BPGa behera zorra gora kurbareagotuz doala baino ez dugu entzuten, eta more emateko nahia sortzen da. Baina jende asko ez etxitzea erabaki du. Eta horiek, munduan geroz eta bakartuago gaudenean, eskuzabaltasunaren indize gordina igoarazten dute. Eta ez egonkortasuna gorabera, etorkizuneko ziurgabetasun tasa apurtzen dute. Eta zenbakiak baino ez direla xola dirudienean, lurrarekiko adeitasun indizearen alde egiten dute. Beraz, ez dizugu esango dena ederto aterako denik, baina bai ekintza bakoitza, txikia iruditu arren, kontuan hartzekoa dela konbentziturik gaudela. BBK, kontuan izan dezagun. Sirena hotxak rekiem aurreratuak, asfaltoak ea jaurtiz atxabailitzen, ozka estu gurpilek atzak palankan, lauzaldun datoz trostan. Une batez, gelditu egin zitzaigun bihotza. Une batez, geldi, itxu, mutu, gor. Ez egoera honetan egongo ginenik ez honegatik ez behintzat. Ez, egia esan ez, txate inoz buruti pasau. Gehiago ez entzuteko, ez ikusteko, ez irakurtzeko ikara sartu zitzaigun. Eta pandemiak harrapatu dau, regulatu gabeko sektore bat, eta orduen destrozatu dau. Ezin kantatzeko, ezin antzesteko, ezin idazteko kezka gorputz osoan zabaldu. Izakite surrealista errango nuke inoiz ez genune imaginatzen, olako egoera bat biziko genunik.
Aurtengo azokatik gehien kostetan dabilena da ziurgabetasun itzela dekogule. Ez dago ezer ziurrik. Gauza batzutan ataskatu xamar gabiltza, ez? Igual aurreratu nahi duzu, baina estenatoki desberdinak baloratu, A plana, B plana, C plana, eta agian ez da batek ez du balioko. Orduan, ez dakigu neurtzen, zenbat bidalketa beharko duguz. Eta jendea ekitaldiera etorriko da? Zerk, zenbat produktu ekarriko deusku ez azokan saltzeko? Webunearen helburua hasieran erabiltzaileari laguntza ematea zen, eta azkenean orain webunea euskarri nagusi bihurtu da, ez? Aurtengo Durangon espero dut egotea lanean landako gunean, Hautseneako aurkezpenetan eta gozatzen. Hitz bakar baten esango neuke desberdina. Hortengo azoka irudikatzen dut dakidanetik landakoko espazio hori bizka bat biltegi bat bihurtuko dela, ez da, aurkezpen batzuk eta gongo direla, baina dana oso publiko murritzarekin, beraz azokaren ezaugarri bat dan jendetza hori, elkargune hori ez da egongo, eta hori azokaren oso puntu garrantzitsua da niretzako, eta ez bakarrik pote batzuk hartzeko. Inork irudika ezin dezakeen modukoa izango dela. Besteak beste oso zaila delako mundua digitalean gertatzen denari irudi zehatz bat ematea, ez? Oso gauza gaseosoa da. Baina beste alde batetik uste dut ezinbestekoa dela azoka nolabait presente mantentzea. Eta presente mantentzea Durangon. Aurten, pandemiaren poderioz, eta pentsatzen dut aurrea begira, hori segituko duela, Durango azoka herri guzietan. Eta pentsatu behar dugu orain dela 50 urte ezen azokarik. Eta hasieran baziren 4 maila, 2 diskoekin eta beste 2 liburuekin. Eta beintu zer den orain. Baina egongo da beste azoka mota bat, virtuala. Zaila izango dela funtzionatzea, fisikoak funtzionatzen daren moduen, azkenien ez dakit oso bizterala da azoka. Jende ohituta dago online erostera, eta kontrako dioenak ez horretan ari da. Jendeak erantzungo dauela, eta indartzu erantzungo dauela gainera. Baina jendea animatzen den, esfortzu hori egitera, guk eskertuko dugu. Eta... hauxe. Eta batean, taupada bat, taupada. Eta gero bigarrena, hirugarrena, laugarrena, taupada, taupada, taupada. Epe motzean birtualtasuna mantenduko dela. Eta onlineko salmenta eta olako formatuak beharko ditugula. Mundu digitala etorri da eta gelditzeko hori denek esaten dute, kasi mantra bat bihurtu da, baina uste dut egia dela. Garrantzitsua da, alegintxo bat egiten gabiz, oraindik erabaki gabe ere, zelan zabaldu ere, gure ekitarau mota bat ere Euskal Herritxik. Baina nik uste kulturak behar duela plaza. Sentitu egin dugu, zer pentsatua eman digu eta ekitera garamatza. Orain argiago dakigu zer maite dugun, zer ematen digun plazera, indarra eta izatea. Jendeari eskatuko nioke aurten, azoka parte hartu eta erosteko. Taupada, bihotza, sorkuntza. Durangoko azoka bizirik dago. Taupada, gorputza, bizitza. Aurten Durango zure etxera joango da. Baina datorren urtean itzuli, Datorren urtean berriz egongo gara. Taupada, jendea, kultura. Sentitzea esentziala da, eta sentitzeko eta ondo sentitzeko praktikatu egin behar da.
Así que etorri gurekin azoka digitalera, praktika dezagun eta gora bizitza. Une batez, gelditu egin zitzaigun bihotza. Une batez, geldi, itxu, mutu, gor. Ez egoera honetan egongo ginenik ez honegatik ez behintzat. Ez egia esan ez, entxate inoz buruti pasau. Gehiago ez entzuteko, ez ikusteko, ez irakurtzeko ikara sartu zitzaigun. Eta pandemiak harrapatu dau, regulatu gabeko sektore bat, eta orduen destrozatu dau. Ezin kantatzeko, ezin jantzesteko, ezin idazteko kezka gorputz osoan zabaldu. Izakite surrealista errango nuke inoiz ez genuen imaginatzen, olako egoera bat biziko genunik. Aurtengo azokatik gehien kostetan dabilena da ziurgabetasun itzela dekogule. Ez dago ezer ziurrik. Gauza batzutan ataskatu xamar gabiltza, ez? Igual aurreratu nahi duzu, baina estenatoki desberdinak baloratu, A plana, B plana, C plana, eta agian ez da batek ez du balioko. Orduan, ez dakigu neurtzen, zenbat bidalketa beharko dugu? Eta jendea ekitaldiera etorriko da? Zerk, zenbat produktu ekarriko deusku ez azokan saltzeko? Webgunearen helburua hasieran erabiltzaileari laguntza ematea zen, eta azkenean orain webgunea euskarri nagusi bihurtu da, ez? Aurtengo Durangon espero dut egotea lanean landako gunean, Hautseneako aurkezpenetan eta gozatzen. Hitz bakar baten esango neuke desberdina. Hortengo azoka irudikatzen dut dakidanetik landakoko espazio hori bizka bat biltegi bat bihurtuko dela, ez da, aurkezpen batzuk eta gongo direla, baina dana oso publiko morritzarekin, beraz azokaren ezaugarri bat dan jendetza hori, elkargune hori ez da egongo, eta hori azokaren oso puntu garrantzitsua da niretzako, eta ez bakarrik pote batzuk hartzeko. Inork irudika ezin dezakeen modukoa izango dela. Besteak beste oso zaila delako mundua digitalean gertatzen denari irudi zehatz bat ematea, ez? Oso gauza gaseosoa da. Baina beste alde batetik uste dut ezinbestekoa dela azoka nolabait presente mantentzea. Eta presente mantentzea Durangon. Aurten, pandemiaren poderio, pentsatzeu aurrea begira, hori segituko duela, Durango azoka herri guzietan. Eta pentsatu behar dugu orain dela 50 urte ezen azokarik.
Eta hasieran baziren lau maila, bi diskoekin eta beste bi liburuekin. Eta baitu zer den orain. Baina egongo da beste azoka mota bat, virtuala. Zaila izango dela funtzionatzea, fisikoak funtzionatzen den moduen, azkenien ez dakit oso bizterala da azoka. Jende ohituta dago online erostera, eta kontrako dioenak ez horretan ari da. Jendeak erantzungo dauela, eta indartzu erantzungo dauela gainera. Baina ber jendea animatzen den, esfortzu hori egitera, guk eskertuko dugu. Eta... hauxe. Eta batean, taupada bat, taupada. Eta gero bigarrena, hirugarrena, laugarrena, taupada, taupada, taupada. Epe motzean birtualtasuna mantenduko dela. Eta onlineko salmenta eta olako formatuak beharko ditugula. Mundu digitala etorri da eta gelditzeko hori denek esaten dute, kasi mantra bat bihurtu da, baina uste dut egia dela. Garrantzitsua da, alegintxo bat egiten gabiz, oraindik erabaki gabe ere, zelan zabaldu ere, gure ekitarau mota bat ere Euskal Herritxik. Baina nik uste kulturak behar duela plaza. Sentitu egin dugu, zer pentsatua eman digu eta ekitera garamatza. Orain argiago dakigu zer maite dugun, zer ematen digun plazera, indarra eta izatea. Jendeari eskatuko nioke aurten, azoka parte hartu eta erosteko. Taupada, bihotza, sorkuntza. Durangoko azoka bizirik dago. Taupada, gorputza, bizitza. Aurten Durango zure etxera joango da. Baina datorren urtean itzuli, Datorren urtean berriz egongo gara. Taupada, jendea, kultura. Sentitzea esentziala da, eta sentitzeko eta ondo sentitzeko praktikatu egin behar da. Hasi etorri gurekin azoka digitalera praktika dezagun eta gora bizitza. Apa, arratsaldeon. Bueno, eskerrik asko ona batzagaitxik. Ongi etorriak baita ere
zuen etzetatik jarraitzen ari zareten guztioi, jende pilo jarraitzen ari da, streaming bidez, behaz, ongi etorriak izan. Bueno, hori, egun amaitzen ari da, gu piztu iten gara, eta oain gurekin Lier, hemen eren zugiak daude, diskazua, esanen nuen, baina bueno, ez da diskazua, da transmedia lan bat, denetari dago. Aurkeztuko zuzuk? Bai, bueno, otsaia amaieran ateatako diska da, hemenaren zugak daude. Historio bat kontatzen duen disko bat da, historio nahiko latz bat, eta bidaia fisiko eta emozional bat. Eta, gure dana eman dugu diskori egiten, eta, eukidegun urtea ez da oso fruktifero izan, zentzu handi baten, eta, kontzertu guztiak dira eskertzekoak, beraz, hemen ere, saiatuko gehatera ematen. Egia da, otsaian amaieran aurkeztu zenuten, Biran, Bilboko gure lokalian, eta gero pandemia etorri zen, zuek atzerrira, jontzineten aurkezten, eta ordudanik, zer? Ordudanik hori, 6 kontzertu eman ditugu aldana, aldan bezain beste, baina gutxi ala ere. Eta, kontzertu bakoitza oso berezia izan da, gutxi urriak izan direlako, ez? Ongi. Lagun batek esaten du, bizi kontzertu bakoitza, azkena balitz bezala, behaz, zeuek ere gaur gozatu, Lide, Inigo, Joska eta Ander, mil esker, egurre. Eskerrik asko zuei. Gorri iluna izterretik bera, inozentziarekin batera ustu bidetik. Ametxen errautxen kea erretzea, zer den ikasi behar duzu oraindik. Gorri iluna Espainiak basate, amak ezka du soinekoak jantzik nahi dituzula sarri. Aske izatearen kateak estutu, eta hoe arrotzetan arropak gordelekuak arakatzeko beldur. Etzarela erakutsi nahi diozu munduari. Baina zu letagia zabiltza. Eta letaginek ez dute mundu hau pikutara bidali. Still
jakin nahi nuke, jakin nora joan, baina ez zen ipili. Sentitu nahi dut lotxa, beldurra, nekea, erdi klaseko eme baino izan nahi dut pelea. Eriotzaz asebete, uriotzaz astebete, eta gero berriz etxera. Eko nahi, ez di nahi txizko.
nondik zuretzat ez da ona. Bidean taberna, ikara nahi dut zerbait eramana ora. Tratu batekin hitzik ez esan, azkar jungo da denbora. Sororitateak gelditu zaitu neskaeri bat hartzera. Soroek aldiz ikusi nauten neskaero baten antzera. Horratzeko ardi, urdina danik, uste dudan hori bera. Irudipen da, izan da soilik, ez egin kale. Ez egin kale, eta eman, ez egin kale. Oh yeah, ez egin kale, eta pedalari eman. Galdetu didazunean berriz nola itxi naizen ona. Amore eman basango dizut, ez da historio sakona. Duela biegun, tipo bat hilnun, ez dut gogoratzen nola. Kuleroa jaitxitan nituen talabanean odola. Uste dut zer egin zidan esateko beharrik ez dagola. Naiz adakidan esan da ere ez duela bat ere asola. Azkenean ni izango naiz lehen azagutzen kaiola. Zigarroari zupara eman, da esker.
Mila esker. Bueno, amaitzen goaz, pixkanaka. Pixkanaka ez bi abesti gatzez ezkigu. Bueno, jakin ezazuen, klaro, hemen ordu erdiko saioa danez, abestiak diskoaren ordenean jo ditugu, bueno, oraingoa ez, orain datorrena justo ordenetik atea dugu, baina diskoak 14 abesti ditu, osea, egin behar izan dugu aukerak eta oso zail bat egia esateko. Azidozko ametsak garratzi izan daitezke, kolpetik esnatzeai zu oraindik bazaude me, gezurrak irazteai irazten zaitu egiai, lezioa ikasi da akabo gure historia. Printzesarik ez bada, zertako balio du horrek, taktika ezagutzen dut, beti izango naiz errudun, jokoa irabazteak, bakarrik utziko zaitu. Eskerrik asko Durango. Bueno, placer bat, motza baino placer bat.
Bagoaz azken kantuarekin, hau da Hemen eren sugeak daude diskoaren izena bezala. Bueno, eta eskerrik asko Plateruenari, Durangoko azokari, Txeneako langilei, eta baita ere Lierren beste kidei, Jon, Marko, Sander, eskerrik asko, eta eskerrik asko zuei ere etortzegatik.
Aurten Durangoko azoka online da. Sartu webgunean, erosi eta jaso etxean zure eskaria. Abenduaren 4tik 8ra, Durangoko azoka, euskal kulturaren denda virtual erraldoia. Honek beste iragarki bat izan behar zuen piano musika tristearekin. Birtopaketen bilduma polita, edo dena ederto joango dela dioen mezu txepela. Baina benetan, kosta egiten zaigu hori esatea. Ia zuri sinistea bezain beste. Izan ere, BPGa behera zorra gora kurbareagotuz doala baino ez dugu entzuten, eta more emateko nahia sortzen da. Baina jende asko ez etxitzea erabaki du. Eta horiek, munduan geroz eta bakartuago gaudenean, eskuzabaltasunaren indize gordina igoarazten dute. Eta ezegonkortasuna gorabera, etorkizuneko ziurgabetasun tasa apurtzen dute. Eta zenbakiak baino ez direla xola dirudienean, lurrarekiko adeitasun indizearen alde egiten dute. Beraz, ez dizugu esango dena ederto aterako denik, baina bai ekintza bakoitza, txikia iruditu arren, kontuan hartzekoa dela konbentziturik gaudela. BBK, kontuan izan dezagun. Gelditu egin zitzaigun bihotza. Une batez, geldi, itxu, mutu, gor. Ez egoera honetan egongo ginenik ez honegatik ez behintzat. Ez, egia esan ez, etxate inoz buruti pasau. Gehiago ez entzuteko, ez ikusteko, ez irakurtzeko ikara sartu zitzaigun. Eta pandemiak harrapatu dau, regulatu gabeko sektore bat, eta orduen destrozatu dau. Ezin kantatzeko, ezin antzesteko, ezin idazteko kezka gorputz osoan zabaldu. Izakite surrealista errango nuke inoiz ez genune imaginatzen, olako egoera bat biziko genunik. Aurtengo azokatik gehien kostetan dabilena da ziurgabetasun itzela dekogule. Ez dago ezer ziurrik. Gauza batzutan ataskatu xamar gabiltza, ez? Igual aurreratu nahi duzu, baina estenatoki desberdinak baloratu, A plana, B plana, C plana, eta agian ez da batek ez du balioko. Orduan, ez dakigu neurtzen, zenbat bidalketa beharko duguz. Eta jendea ekitaldiera etorriko da? Zerk, zenbat produktu ekarriko deusku ez azokan saltzeko? Webunearen helburua hasieran erabiltzaileari laguntza ematea zen, eta azkenean orain webunea euskarri nagusi bihurtu da, ez? Aurtengo Durangon espero dut egotea lanean landako gunean, Hautseneako aurkezpenetan eta gozatzen.
hitz bakar baten esango neuke desberdina. Hortengo azoka irudikatzen dut dakidanetik landakoko espazio hori bizka bat biltegi bat bihurtuko dela, ez da, aurkezpen batzuk eta gongo direla, baina dana oso publiko murritzarekin, beraz azokaren ezaugarri bat dan jendetza hori, elkargune hori ez da egongo, eta hori azokaren oso puntu garrantzitsua da niretzako, eta ez bakarrik pote batzuk hartzeko. Inork irudika ezin dezakeen modukoa izango dela. Besteak beste oso zaila delako mundua digitalean gertatzen denari irudi zehatz bat ematea, ez? Oso gauza gaseosoa da. Baina beste alde batetik uste dut ezinbestekoa dela azoka nolabait presente mantentzea. Eta presente mantentzea Durangon. Aurten, pandemiaren poderioz, eta pentsatzen dut aurrea begira, hori segituko duela, Durango azoka herri guzietan. Eta pentsatu behar dugu orain dela 50 urte ezen azokarik. Eta hasieran baziren 4 maila, 2 diskoekin eta beste 2 liburuekin. Eta beitu zer den orain. Baina egongo da beste azoka mota bat, virtuala. Zaila izango dela funtzionatzea, fisikoak funtzionatzen daren moduen, azkenien ez dakit oso bizterala da azoka. Jende ohituta dago online erostera, eta kontrakoa dioenak ez horretan ari da. Jendeak erantzungo dauela, eta indartzu erantzungo dauela gainera. Baina jende animatzen den, esfortzu hori egitera, guk eskertuko dugu. Eta... hauxe. Eta bapatean, taupada bat, taupada. Eta gero bigarrena, hirugarrena, laugarrena, taupada, taupada, taupada. Epe motzean birtualtasuna mantenduko dela. Eta onlineko salmenta eta olako formatuak beharko ditugula. Mundu digitala etorri da eta gelditzeko hori denek esaten dute, kasi mantra bat bihurtu da, baina uste dut egia dela. Garrantzitsua da, alegintxo bat egiten gabiz, oraindik erabaki gabe ere, zelan zabaldu ere, gure ekitarau mota bat ere Euskal Herritxik. Baina nik uste kulturak behar duela plaza. Sentitu egin dugu, zer pentsatua eman digu eta ekitera garamatza. Orain argiago dakigu zer maite dugun, zer ematen digun plazera, indarra eta izatea. Jendeari eskatuko nioke aurten, azoka parte hartu eta erosteko. Taupada, bihotza, sorkuntza. Durangoko azoka bizirik dago. Taupada, gorputza, bizitza. Aurten Durango zure etxera joango da. Baina datorren urtean itzuli, Datorren urtean berriz egongo gara. Taupada, jendea, kultura. Sentitzea esentziala da, eta sentitzeko eta ondo sentitzeko praktikatu egin behar da. Hasik etorri gurekin azoka digitalera, praktika dezagun eta gora bizitza. Aurten Durangoko azoka online da. Sartu webgunean, erosi eta jaso etxean zure eskaria. Abenduaren 4tik 8ra, Durangoko azoka, euskal kulturaren denda virtual erraldoia. Honek beste iragarki bat izan behar zuen piano musika tristearekin. Birtopaketen bilduma polita, edo dena ederto joango dela dioen mezu txepela. Baina benetan, kosta egiten zaigu hori esatea. Ia zuri sinistea bezain beste. Izan ere, BPGA behera zorra gora kurbareagotuz doala baino ez dugu entzuten, eta amore emateko nahia sortzen da. Baina jende asko ez etxitzea erabaki du. Eta horiek, munduan geroz eta bakartuago gaudenean, eskuzabaltasunaren indize gordina igoarazten dute.
Eta ezegonkortasuna gorabera, etorkizuneko ziurgabetasun tasa apurtzen dute. Eta zenbakiak baino ez direla sola dirudienean, lurrarekiko adeitasun indizearen alde egiten dute. Beraz, ez dizugu esango dena edertu aterako denik, baina bai ekintza bakoitza, txikia iruditu arren, kontuan hartzekoa dela konbentziturik gaudela. BBK, kontuan izan dezagun. Une batez, gelditu egin zitzaigun bihotza. Mutu, gor. Ez egoera honetan egongo ginenik ez honegatik ez behintzat. Ez, egia esan ez, txate inoz buruti pasau. Gehiago ez entzuteko, ez ikusteko, ez irakurtzeko ikara sartu zitzaigun. Eta pandemiak harrapatu dau, regulatu gabeko sektore bat, eta orduen destrozatu dau. Ezin kantatzeko, ezin jantzesteko, ezin idazteko kezka gorputz osoan zabaldu. Izakite surrealista errango nuke inoiz ez genuen imaginatzen, olako egoera bat biziko genunik. Aurtengo azokatik gehien kostetan dabilena da ziurgabetasun itzela dekogule. Ez dago ezer ziurrik. Gauza batzutan ataskatu xamar gabiltza, ez? Igual aurreratu nahi duzu, baina estenatoki desberdinak baloratu, A plana, B plana, C plana, eta agian ez da batek ez du balioko. Orduan, ez dakigu neurtzen, zenbat bidalketa beharko dugu. Eta jendea ekitaldiera etorriko da? Zerk, zenbat produktu ekarriko deusku ez azokan saltzeko? Webgunearen helburua hasieran erabiltzaileari laguntza ematea zen, eta azkenean orain webgunea euskarri nagusi bihurtu da, ez? Aurtengo Durangon espero dut egotea lanean landako gunean, hautseneako aurkezpenetan eta gozatzen. Hitz bakar baten esango neuke desberdina. Aurtengo azoka irudikatzen dut dakidanetik landakoko espazio hori pixka bat biltegi bat bihurtuko dela, ez da, aurkezpen batzuk eta gongo direla, baina dana oso publiko morritzarekin, beraz azokaren ezaugarri bat dan jendetza hori, elkargune hori ez da egongo, eta hori azokaren oso puntu garrantzitsua da niretzako, eta ez bakarrik pote batzuk hartzeko. Inork irudika ezin dezakeen modukoa izango dela. Besteak beste oso zaila delako mundua digitalean gertatzen denari irudi zehatz bat ematea, ez? Oso gauza gaseosoa da. Baina beste alde batetik uste dut ezinbestekoa dela azoka nolabait presente mantentzea. Eta presente mantentzea Durangon.
aurten pandemiaren poderioz eta pentsatzeu aurrea begira hori segituko duela Durango azoka herri guzietan. Eta pentsatu behar dugu orain dela 50 urte ezen azokarik. Eta hasieran baziren 4 maila, 2 diskoekin eta beste 2 liburuekin. Eta beitu zer den orain. Baina egongo da beste azoka mota bat, virtuala. Zaila izango dela funtzionatzea, fisikoak funtzionatzen den moduen, azkenien ez dakit oso bizterala da azoka. Jende ohituta dago online erostera, eta kontrakoa dioenak ez horretan ari da. Jendeak erantzungo dauela, eta indartzu erantzungo dauela gainera. Baina jende animatzen den, esfortzu hori egitera, guk eskertuko dugu. Eta... hauxe. Etapa batean, taupada bat, taupada. Eta gero bigarrena, hirugarrena, laugarrena, taupada, taupada, taupada. Epe motzean birtualtasuna mantenduko dela. Eta onlineko salmenta eta olako formatuak beharko ditugula. Mundu digitala etorri da eta gelditzeko hori denek esaten dute, kasi mantra bat bihurtu da, baina uste dut egia dela. Garrantzitsua da, alegintxo bat egiten gabiz, oraindik erabaki gabe ere, zelan zabaldu ere, gure ekitarau mota bat ere Euskal Herritxik. Baina nik uste kulturak behar duela plaza. Sentitu egin dugu, zer pentsatua eman digu eta ekitera garamatza. Orain argiago dakigu zer maite dugun, zer ematen digun plazera, indarra eta izatea. Jendeari eskatuko nioke aurten, azoka parte hartu eta erosteko. Taupada, bihotza, sorkuntza. Durangoko azoka bizirik dago. Taupada, gorputza, bizitza. Aurten Durango zure etxera joango da. Baina datorren urtean itzuli, Datorren urtean berriz egongo gara. Taupada, jendea, kultura. Sentitzea esentziala da, eta sentitzeko eta ondo sentitzeko praktikatu egin behar da. Hasi etorri gurekin azoka digitalera, praktika dezagun eta gora bizitza. Aurten Durangoko azoka online da. Sartu webgunean, erosi eta jaso etxean zure eskaria. Abenduaren 4tik 8ra, Durangoko azoka, euskal kulturaren denda virtual erraldoia. Honek beste iragarki bat izan behar zuen piano musika tristearekin. Birtopaketen bilduma polita, edo dena ederto joango dela dioen mezu txepela. Baina benetan, kosta egiten zaigu hori esatea, ia zuri sinistea bezain beste. Izan ere, BPGa behera, zorra gora, kurbareagotuz doala baino ez dugu entzuten, eta more emateko nahia sortzen da. Baina jende askok ez etxitzea erabaki du. Eta horiek, munduan geroz eta bakartuago gaudenean, eskuzabaltasunaren indize gordina igoarazten dute. Eta ezegonkortasuna gorabera, etorkizuneko ziurgabetasun tasa apurtzen dute. Eta zenbakiak baino ez direla xola dirudienean, lurrarekiko adeitasun indizearen alde egiten dute. Beraz, ez dizugu esango dena ederto aterako denik, baina bai ekintza bakoitza, txikia iruditu arren, kontuan hartzekoa dela konbentziturik gaudela. BBK, kontuan izan dezagun.
Aurten Durangoko azoka online da. Sartu webgunean, erosi eta jaso etxean zure eskaria. Abenduaren 4tik 8ra, Durangoko azoka, euskal kulturaren denda virtual erraldoia. Honek beste iragarki bat izan behar zuen piano musika tristearekin. Birtopaketen bilduma polita, edo dena ederto joango dela dioen mezu txepela. Baina benetan, kosta egiten zaigu hori esatea. Ia zuri sinistea bezain beste. Izan ere, BPGa behera zorra gora kurbareagotuz doala baino ez dugu entzuten, eta more emateko nahia sortzen da. Baina jende asko ez etxitzea erabaki du. Eta horiek, munduan geroz eta bakartuago gaudenean, eskuzabaltasunaren indize gordina igoarazten dute. Eta ezegonkortasuna gorabera, etorkizuneko ziurgabetasun tasa apurtzen dute. Eta zenbakiak baino ez direla xola dirudienean, lurrarekiko adeitasun indizearen alde egiten dute. Beraz, ez dizugu esango dena ederto aterako denik, baina bai ekintza bakoitza, txikia iruditu arren, kontuan hartzekoa dela konbentziturik gaudela. BBK, kontuan izan dezagun. Une batez, gelditu egin zitzaigun bihotza. Une batez, geldi, itxu, mutu, gor. Ez egoera honetan egongo ginenik ez honegatik ez behintzat. Ez egia esan ez, txate inoz buruti pasau. Gehiago ez entzuteko, ez ikusteko, ez irakurtzeko ikara sartu zitzaigun. Eta pandemiak harrapatu dau, regulatu gabeko sektore bat, eta orduen destrozatu dau. Ezin kantatzeko, ezin jantzesteko, ezin idazteko kezka gorputz osoan zabaldu. Izakite surrealista errango nuke inoiz ez genuen imaginatzen, olako egoera bat biziko genunik.
Aurtengo azokatik gehien kostetan dabilena da ziurgabetasun itzela dekogule. Ez dago ezer ziurrik. Gauza batzutan ataskatu xamar gabiltza, ez? Igual aurreratu nahi duzu, baina estenatoki desberdinak baloratu, A plana, B plana, C plana, eta agian ez da batek ez du balioko. Orduan, ez dakigu neurtzen, zenbat bidalketa beharko dugu? Eta jendea ekitaldiera etorriko da? Zerk, zenbat produktu ekarriko deusku ez azokan saltzeko? Webgunearen helburua hasieran erabiltzaileari laguntza ematea zen, eta azkenean orain webgunea euskarri nagusi bihurtu da, ez? Aurtengo Durangon espero dut egotea, lanean landako gunean, hautseneako aurkezpenetan eta gozatzen. Hitz bakar baten esango neuke desberdina. Hortengo azoka irudikatzen dut dakidanetik landakoko espazio hori bizka bat biltegi bat bihurtuko dela, ez da, aurkezpen batzuk eta gongo direla, baina dana oso publiko murritzarekin, beraz azokaren ezaugarri bat dan jendetza hori, elkargune hori ez da egongo, eta hori azokaren oso puntu garrantzitsua da niretzako, eta ez bakarrik pote batzuk hartzeko. Inork irudika ezin dezakeen modukoa izango dela. Besteak beste oso zaila delako mundua digitalean gertatzen denari irudi zehatz bat ematea, ez? Oso gauza gaseosoa da. Baina beste alde batetik uste dut ezinbestekoa dela azoka nolabait presente mantentzea. Eta presente mantentzea Durangon. Aurten, pandemiaren poderioz, eta pentsatzen dut aurrea begira, hori segituko duela, Durango azoka herri guzietan. Eta pentsatu behar dugu orain dela 50 urte ezen azokarik. Eta hasieran baziren 4 maila, 2 diskoekin eta beste 2 liburuekin. Eta beintu zer den orain. Baina egongo da beste azoka mota bat, virtuala. Zaila izango dela funtzionatzea, fisikoak funtzionatzen daren moduen, azkenien ez dakit oso bizterala da azoka. Jende ohituta dago online erostera, eta kontrakoa dioenak ez horretan ari da. Jendeak erantzungo dauela, eta indartzu erantzungo dauela gainera. Baina jende animatzen den, esfortzu hori egitera, guk eskertuko dugu. Eta... hauxe. Eta batean, taupada bat, taupada. Eta gero bigarrena, hirugarrena, laugarrena, taupada, taupada, taupada. Epe motzean birtualtasuna mantenduko dela. Eta onlineko salmenta eta olako formatuak beharko ditugula. Mundu digitala etorri da eta gelditzeko hori denek esaten dute, kasi mantra bat bihurtu da, baina uste dut egia dela. Garrantzitsua da, alegintxo bat egiten gabiz, oraindik erabaki gabe ere, zelan zabaldu ere, gure ekitarau mota bat ere Euskal Herritxik. Baina nik uste kulturak behar duela plaza. Sentitu egin dugu, zer pentsatua eman digu eta ekitera garamatza. Orain argiago dakigu zer maite dugun, zer ematen digun plazera, indarra eta izatea. Jendeari eskatuko nioke aurten, azoka parte hartu eta erosteko. Taupada, bihotza, sorkuntza. Durangoko azoka bizirik dago. Taupada, gorputza, bizitza. Aurten Durango zure etxera joango da. Baina datorren urtean itzuli, Datorren urtean berriz egongo gara. Taupada, jendea, kultura. Sentitzea esentziala da, eta sentitzeko eta ondo sentitzeko praktikatu egin behar da.
Así que etorri gurekin azoka digitalera praktika dezagun eta gora bizitza. Aurten Durangoko azoka online da. Sartu webgunean, erosi eta jaso etxean zure eskaria. Abenduaren 4tik 8ra, Durangoko azoka, euskal kulturaren denda virtual erraldoia. Honek beste iragarki bat izan behar zuen piano musika tristearekin. Birtopaketen bilduma polita, edo dena ederto joango dela dioen mezu txepela. Baina benetan, kosta egiten zaigu hori esatea, ia zuri sinistea bezain beste. Izan ere, BPGA behera zorra gora kurbarea gotuz doala baino ez dugu entzuten, eta more emateko nahia sortzen da. Baina jende asko ez etxitzea erabaki du. Eta horiek, munduan geroz eta bakartuago gaudenean, eskuzabaltasunaren indize gordina igoarazten dute. Eta ezegonkortasuna gorabera, etorkizuneko ziurgabetasun tasa apurtzen dute. Eta zenbakiak baino ez direla sola dirudienean, lurrarekiko adeitasun indizearen alde egiten dute. Beraz, ez dizugu esango dena ederto aterako denik, baina bai ekintza bakoitza, txikia iruditu arren, kontuan hartzekoa dela konbentziturik gaudela. BBK, kontuan izan dezagun. Arratsaldeon guztioi, ongietorriak Durangoko azokara, ongietorriak Ahotzeneara, mila esker Platerunara batu zareten guztioi, eta mila esker zuen etxetatik streaming bidez jarraitzen ari zareten guztioi. Egun hauetan, 100 lagun jarraitzen ari zarete etxetatik, eta hori biziki pozgarria da. Hirugarren eguna badoa, eta nik hasi baino lehen zurekin, Peio,
ezkertu nahi dut lana. Ezkertu nahi dut lehendabizi, streaminga, kristone realizazioa egiten ari dira, Akon Mediako jendeari eskerrak eman nahi dizkiot, streaminga bideratzen ari diren Durangoko azoka bera, Berria, EITB Gaztea, Amaika Telebista, Goiena Telebista eta Kamon Magazin. Beste alde batetik, egun hauetan, soinu lanian dabiltzan abar eta soinu ederreko teknikariei, galder, beste guztioi, mila esker. Nola ez, Plateruenako jendeari, gonbidatzeagatik honea etorteko, mila esker, Intza, Eskerra, Maitane, Igor, Irati, Anez, txalo handi bat eurentzat. Eta bereziki, zorionak eta mila esker Durangoko azoka bera, lanean dabilen jende guztia, lan gogorra da, batez ere hau prestatzeko lan gogorra egin behar izan da, nik zoriondu nahi dut azoka horrera ateratzagaitxik, eta bereziki azokaren baitan Ahotxeneako kideak, eta bereziki gure koordinatzaileari, Miren Narbaizari, txalo bat eta hasiko gara. Peio, zelan, luzatu naiz, Peio, Gorka, Zetak. Ondo, nahikoa, esamerratzen nuen, hori guzti hori, orduan bikain, ondo egin dazu. Talderen erdia, zeinen ederra den lana dakarzue, urtean zehar nolabait esateko egozia, baina, orain ja disko formatuan dakarzue, zen nolako lana da? Urte oso berezia da hau, argi dago, ez? Kuriosoa dena, gaur etorri gara ona, nire kasuan lehen aldiz, aurten, azokara, eta kalean igual oso jende gutxi, han izan gara, ez? Asunto guztia ikusten, eta hori ere, berezi ezberdin behintzat, ez ikusi dute euskal kultura bat, aldaketari aurre egiten modu batera da bestera, ez? Bizirik, azken finean, eta hori postekoa da. Marko horretan, gugatoz aurkeztera zuk esan duzuna, zeinen ederra izango den lana. Aurten urte osoan zehar, era oso berezian ere sortu den lana, etxetik askotan, eta gero abesti joan den zerbait, eta azkenean hemen batu gaituen lan hori, ez? Orduan nik uste gauza berezia, urte berezionen markoan bai. Ostegun gabean entxute jaia listening party egin zenuten, zemuz juntzen? Oso ondo, gustora, Jon Maiarekin, noski, nola ez, oso pozik, oso gustora, rollo honean, eta hausnarketatxo batzuk eginez, ez? Zetaken inguruan, Zetaken zalego miresgarri horren inguruan, eta noski Zetaken lantalde erraldoi eta miresgarri ere horren inguruan, oso pozik, eta maite dugun jendearekin, geureekin hemen Durangon, era berezia bada ere oso pozik. Oso ondo, ea derradan, ospatu bizitza, goza dezagun musika, Gorka, Peio, aurrera, egurre. Mila esker, makina.
Parraren argazkia egiten oztua, oztua. Ta zure irrifarra denak iruditan gordetzeko erregaliaren gabe gara. Zer geratuko dazkenean, zenbat otzkabitzen zaigun egu berrian, mezu puta bat itzarro xartean dantzan. Zer geratuko dazkenean, denak iruditan gordetzeko erregaliaren jabe gara. Baina zure begien kolorearekin oroitzeko beraka begiratu behar. Zer geratuko dazkenean, zenbat otzkabitzen zaigun egu berrian, mezu puta bat itzarro xartean dantzan. Zer geratuko dazkenean, zer geratuko dazkenean, zenbat otzkabitzen zaigun egu berrian, mezu puta bat itzarro xartean dantzan. Zer geratuko dazkenean, zer geratuko dazkenean, zenbat otzkabitzen zaigun egu berrian, mezu puta bat itzarro xartean dantzan. Zer geratuko dazkenean, zer geratuko dazkenean, zenbat otzkabitzen zaigun egu berrian, mezu puta bat itzarro xartean dantzan. Zer geratuko dazkenean. Nehoiezko argia piztu da, katu beltzak alexkan barna, nire bila. Inguruan dena siluetak, eta lurrean mila kristal, zolak zulatuaz, ta zu tabernetan ez zaitut aurkitu maskar, komuneko atean idatzi dut aizu, geroak aldatu egin gaitu. Non zaudezu non dira denak, non garai bateko promesak, on brûlera tous les deux. Pero dago dena edo ni naiz, berriro bakarrikoen, dena nigan, ta zu tabernetan ez zaitut aurkitu maskar, komuneko atean idatzi dut aizu, gero
geroak aldatu egin gaitu betirako. Eta ni nirekin topatu naiz orduan dena dardara zerudik infernura jakin nahiago dudala bestela. Bustiak oroitzapenak hemen baizin judan. Bustiak nigan. Bustiak oroitzapenak hemen baizin judan. Bustiak nigan. Tazu tabernetan etzaitut aurkitu maskor komuneko atean idatzi dut aizu geroak aldatu egin gaitu betirako. Eta ni nirekin topatu naiz orduan dena dardara zerudik infernura jakin nahiago dudala bestela. Gabon, denoi, mila esker, benetan berriz txoko hau egitaren aurrek urtuan hemen egon ginen, plaza eder honetan, eta gaur hemen gaude berriz, jende pila batekin inguratuta, eta sensazio horrekin ez, modu batera da bestera, euskal kultura biziri dago gaur hemen taupada potentea, baina Euskal Herriko bestelako lekuetan ere. Datorren urtean egongo gara hemen beste era batera, ziurrenik, edo hori espero dut. Eta besterik gabe eman eskerrak gaur ona hurbildu zareten guzti hoiei, zuentzat urrengo abesti hau etorriko diren hoiengatik, etorriko diren jai hoiengatik, gu badakizu Zetak musika elektroniko proiektu bat gara, gaur akustikoan, Gorka eta Biok bakarrik, baina disko berriko dena jo nahi ditugu eta hau dantzarako abestia bada ere, mustra txiki bat ere ekarri nahi dugu ona, ez? Orduan, esandakoa mila esker eta txalo bero bat zuontzat. Akelarretan elkartuko gara, galdutako denboraren seme alabak, tentaldirik luzena piztuko dazkenean. Egurra, jendiak mugitu ipurdia pixka bat, aulkia mada ere, bai? Akelarretan elkartuko gara, galdutako denboraren seme alabak, tentaldirik luzena piztuko dazkenean, odol beroen erreinuan, akelarretan. Akelarretan elkartuko gara, galdutako denboraren seme alabak, tentaldirik luzena piztuko dazkenean, odol beroen erreinuan, akelarretan elkartuko gara. Egurra, jendiek, gozada bat hemen egotea, mila esker bihotzez, eta mugitzen ipurdia mugitzen ari zareten hoiei, elkartuko gara eta potenteago etorriko da. Egurra, jendiek. Tentaldirik luzena piztuko dazkenean, tentaldirik luzena piztuko dazkenean. Egurra.
Tipuruska zahar bat besaulkian aitonak eskuzidatzia gorde zituen bizipenak ilezkor kaligrafia bilobak emandako besarkada 2007an amonak esandako maitasun hitzak azken arnasaietan betirako dira sutondoko kantuak elkarrekin minutua bakardadearen onenean zizelkatua azkena bendua momenturik utxalenak markatuz oroimen idatzian txikitako lagunaren mezua urtea betetzean 2008ko egu berria etxekoena begia betirako dira sutondoko kantuak elkarrekin minutua gaur egun sentia iluna barantza zeruan euria eta enararen dantza betirako dira sutondoko kantuak elkarrekin minutuak gaur egun sentia iluna barantza zeruan euria eta enararen dantza. Bueno, abesti hauek, eskerik asko. Abesti hauek urte nahiko berezi honetan idatziriko abestiak denak, bueno, nirekin topatu naiz ez, besteak bai. Urte mugitua denontzat eta guretzat ba nahiko bueno, etxean sartuta egon ginen garai hortan, kontzertu guztiak bertan bera uztea, zer izan zen hori, eta bueno, ba behintzat denbora hori inbertitu genuen abestiak idazten ez dela gauza makala, ez? Azken hau, Aitonaren liburuxkaren inguruan, Aitona hilda, Amona hil zen, eta liburuxka horretan ba, momentu berez utxal, baina uste duguna baino askoz garrantzitsuak dire momentu horiek, ez? Eta hausnarketa bat, diskoan beste hausnarketa batzu bat dira, eta kasu honetan ba, geure ingurukoekin, geure etxekoekin, eta familikoekin pasatzen dugun denboraren inguruko hausnarketa. Hori dago zein ederra izango den disko honetan, 6 abesti eta bueno, buruari bueltak emateko adina idei eta aukera. Honako hau gaztearekin sorturiko abestitxo bat, eta eman, Gorka, ezunean. Izan
desastre bat, iparrik gabeko mapazar bat, zu nigan ta ni zugan. Zirriborro bat, deskarte zikin bat, laboaren horrietan belainoan, galdutako hitzak baina. Egan egin genuen egan, kanta hori itxasotik ikus mugetara. Izan ginen kaos hutsa, 80 bibala, ibilbide gaiztotuaz. Akorde bat, akorde minor bat, inork entzun ez zuen arrano bat, zaurituta airean, baina egan egin genuen egan. Kanta hori itxasotik ikus mugetara. Jarri ginen ego haizearen esanetara, ekaitzastear zela, ekaitzastear zela, begiak itxitazken besarkada bat. Erori bitartean, erori bitartean, egin genuen egan. Kanta hori itxasotik ikus mugetara. Egan egin genuen egan. Kanta hori itxasotik ikus mugetara. Ederra izango den, eguzkizpiak zure itzala belarretan marrazten, musu bat larrunen, garakardo bat zerura eroritakoen omenez. Herri txikietako festeetan esnatuko bagina bihar, dantzatuko genuke plazetan, sekula santan ez bezala, eta kantu bakoitzean utziko genuke eztarria, azkenengoa bailitzan, edota den
zorionekoak, gordetako ametxen kutsa irekia. Zeinen ederra izango den, eguzkizpiak zure itzala belarretan marrazten, musu bat larrunen, garagardo bat zerura eroritako enumenez. Hilo bakamona ezagutzean, aritz bat jaioko da hor basan. Urtekin gohartuko gara, betirako biziko zela. Lagun minekin iluna barra, eternala bihurtuko da. Xuxurlatuko digu ilargiak, oraindik denok ez gaudela. Gu zorionekoak, gordetako ametxen kutsa irekia. Zeinen ederra izango den, eguzkizpiak zure itzala belarretan marrazten, musu bat larrunen, garagardo bat zerura eroritako enomenez. Ederra izango den, eguzkizpiak zure itzala belarretan marrazten, musu bat larrunen, garagardo bat zerura eroritako enomenez. Mila esker. Bueno, oso pozik gaude gainera bereziki aurten ahotsenea hemen plateruen handelako berezia da leku hau, zerbait du, bertako jendeak ere zerbait du, eta aurrengo abestia jende guzti horri eta leku honi, beroni eskaini nahi nioke. Egurra. Garestia da musu bat orain, gorde bagenitu doan zirenean. Orain maite zaitut gehiagotan, elkarri esatea normala izango dela. Del cim del río es en que crece a poco la pluja, si se engancha pujan contra corrent en su farán. Del plor de tantas ànimes que s'han sentit perdudes, creix la llum del fons i esquerda del cel. Hitzeman, momentu hau betiko oroitzea. Nostalgia del record i on demà hi haurà sort. Hitzeman, urrun orain zure besarkadak, elkarrekin geundenean enituen gorde. Som a temps d'escoltar la remor de dins, sempre a corrents es va fent fosc i no es veu al camí. Hitzeman da berri bat berria benetan, euriak idatzi du zeruan. La primavera dels teus ulls a l'infinit, si et tremolen els genolls ets que ets aquí. Hitzeman, momentu hau betiko oroitzea. La nostalgia del record i on demà hi haurà sort. Hitzeman, momentu hau betiko oroitzea.
hitzeman. Eta orain bukatzeko, hemendik distantzian, ikusten duzu gaur akustikoan, baina zorionez, kontzertu pilo bat emateko aukera daukagu hemendik aurrera. Ez bat ez bi, baizik eta ma bost, olako zerbait, hartzai? Bai, olako zerbait, ma bost. Vale. Pues bueno, guzti horiekin elkartuko gara orain, bai, hemendik aurrera. Gorkarekin noski, baina Leire eta Iban hemen falta dira taula gainean. Isa gaur gurekin dago, baina Pascal adibidez ez. Hartzai hemen dago, Xabi hemen dago, baina adibidez Iratxe eta Joseba ez daude hemen, eta enuke inora aztu nahi, baina besarkada handi bat guzti horiei, besarkada handi bat denaren gainetik, gaur ere hemen aretoa bete duzuen guztioi, ona etorri zaretenei, eskerrik asko, egiten dugula eginda, ere proiektu oso berria da, zetak urte bat daramagu bueltaka, eta egiten duguna eginda ere kriston erantzuna jasotzen dugu, eta gu hemen zuei esker gaude, orduan mila esker bihotzez zuei guztioi, eta hemen goaz azken abestiarekin, betira arte jendiak, mila esker. Bederatziak tamar, uda asteratoan, goiz batean, ametxekin borrokan. Oeraino eguzkia, talboan norbait daukat urrumaka, banoa gaurko egun handiara, talagunak tabernan direla dio maizak, agian berandu noa, ipello ze hostia aldiro azkena. Venga bagoaz, errepidean geldikaitzak gara. Leio bat bera eta oiu bat kanpora. Errepidean gaur berriz abesti berri bat idaztekotan. Aztuko ez dugun ura, aztuko ez dugun ura. Txalo bero bat, Gorka Pastor. Ez da neren txiste bat, tau hartzerako altxasu parean, zenbat putre zeruan. Txarrenari honena, esan du batek iko volumena, oraindik ez dugu esan azken hitza, eta atzean utzi dugu jainko paganoa. Beriain zaindu sakana, bazile bat, barre bat eta kolpe bat bueltan. Bagoaz, errepidean geldikaitzak gara. Leio bat bera eta oiu bat kanpora. Errepidean gaur berriz abesti berri bat idaztekotan. Aztuko ez dugun ura, aztuko ez dugun ura. Zu berrituta, indartuta, bategin dugu hemen. Bide lagunak infernuan, zeruan baino lehen. Errepidean geldikaitzak gara. Leio bat bera eta oiu bat kanpora. Errepidean gaur berriz abesti berri bat idaztekotan. Aztuko ez dugun ura, aztuko ez dugun ura. Errepidean geldikaitzak gara. Leio bat bera eta oiu bat kanpora. Errepidean gaur berriz abesti berri bat idaztekotan. Aztuko ez dugun ura, aztuko ez dugun ura. Mila esker.